Zaingoan jarritakoa da. Orion bestalde elkarretaratzea egin dute pasaden larunbatean herriko gizon batek Zarautz gazte feministek deitu dute elkarretaratzea eta dozenaka herritarrekin batera udal ordezkariek hartu dute parte hartan. Zarautzen gertatutakoa ez dela gertaera isolatua izan, salatu dute Joseba Orellak hartu du hitza deitzaileen izenean. Tamalez beste behin ere eraso homofo bat gertatu delako, kasu hontan gure herrikide batek jaso du Alboko herrian, salatzeko elkartu gara, haserretan azkatuta gaudela esateko elkartu gea, erasoa jasan du horri gure elkartasuna eta besarkada bat helarazi, herri bezala. Bilboko eta Gasteizko kaleetan bestalde manifestazio jendetsuak egin dituzte eguerdian, osasun arreta publikoa eta kalitatezkoa aldarrikatzeko. Mireia Saiz manifestazioak deitu dituen osasun publikoa aurrera plataformako bozeramalea da. Hauen artezina da eta elektoralismo hutsa dela salatu nahi dugu, ezta? Desegiteak eta narriadurak ondorio kaltegarriak dakartzate herritarrentzat eta hau ere salatu nahi dugu. Eskatu nahi dugu eta exigituko dugu osasun aurrekontuaren gutxienez 25% bideratzea lehen arretarako zuzenean, inbertsio zuzena. Arratsaldean Donostian egingo dute osasun publikoaren aldeko manifestazioa arratsaldeko 5:00 hasita. Luzon bestalde agerraldi jendetsua egin dute Txetx Etxeberri eta Beatriz Mol errugabetu ditzatela eskatzeko. Apirilaren 2 eta 3 epaituko dituzte 2016ko abenduan etaren armak eduki eta garraiatzea leporatuta. Hain zuzen, etaren armagabetzean lanean ari zirela azpimarratu dute Luzon gaur elkartu direnek. Anaiz Funosas, Bakebideako bozeramalea. Fiskaltza antiterrorista dela tematu auzi hori bururaino joan dadin. Egingo dugu eta behin eta berriz agerian utziko da nun egon zen ausardia, nun egon den borondate politikoa eta nundik segituko duguna lan egiten eta intzinaratzen gatazkaren konponbidea. Apirilaren 3 elkarretaratzeak deitu dituzte Euskal Herriko 7 hiriburuetan. Errepidetan arreta eskatu Herribera Beitian, AP 78an Logroñoko noranzkoan auto batek istripua izan du, traba egiten ari da eta errepidea zikin dagoela ohartarazi du segurtasun sailak. Eguraldiari dagokionez, giro argiarekin jarraituko dugu, naiz eta Euskalmeten arabera goi hodei batzuk agertuko diren, hegoaldeko haizeak 20 gradutik gora eramango ditu termometroak. Besterik ez, arratsaldeko 3 eta 4 minutu, 4etan izango duzue. Hurrengo albiste zerbitzua, informazioa nahi duzuen oro eskura interneten, eitb.eus atarian daukazue. Euskal Herria Irratia, FM 88.3 eta euskalherriairratia.eus. Ozen denok, eman bide Euskal Herria Irratiare! Euskal Herria Irratia. Inkestagileek galdetzen badizute, esan ozenki, Euskal Herria Irratia entzuten dut eta arronago. Egin dezazun bidea. Badator korrika. EH Bildu ere jipitapa korrika. Elkarrekin gure herriaren etorkizuna eraikiz. Aurtengoan ere EH Bildu korrikalari. EH Bildu. Korrika! Matrikula itzazu seme-alabak D eredu publikoan. Eredu hurbil, berritzaile eta eleanitza. Izen emateko epea martxoaren 18tik 22. Nafar Eskola Publikoa Euskaraz, ona eta denona. Nize, D ereduko ikastetxe publikoen elkartea. Zatoz gurekin Euskaraz Blai udalekuetara, Nafarroan naturaz, kulturaz eta euskaraz gozatu. 14-17 urte bitarteko gazteak kontrabandisten bidea udaleku ibiltarian, 8-14 urte bitarteko aurretan erabeak, Arantza eta Beintza Labaiengo aterpeetan. Mugi matrikulazioa zabalik euskarazblaiudalekuak.com webgunean.
korrika, arro herri korrika. Arratsaldeon entzuleok, arratsaldeon ikus entzuleok Euskal Herria Irratitik. Hoxe baietz, ikus entzuleok, ze gaur saio berezia eginen dugu, korrika Iruñean daukagula eta Euskal Herria Irratitik 4 orduko saio zuzeneko eginen dugu, streaming bidez emanen dugu, jarraitu gaitzazue, beraz, Euskal Herria Irratiaren webgunean. Eta aurten lehenbiziko aldiz, gainera streaming bidez, eta irudiekin eskaini nahi dizuegu euskararen aldeko ekimenik handiena. Eta horretarako lankide batzuk eben estudioetan ari gara lanean, baino beste bi kalean hor Aritz Paskual eta Maialen Uarte ditugu, guazen oraintxe bertan kalera, guazen Aritz Paskualekin. Arratsaldeon Aritz, non eta norekin zaude? Nortzuk hartuko dute hemen lekukoa, bada hortxe jartzen duen moduan, miluze saioko kideak ditugu hemen bilduta, eta kasu, lekuko hartuko duenak gainera, irabazle bat da, Beñat, arratsaldeon, Gorliztik etorri zarela kontatu diguzu, nolatan Iruñeko kilometro hau zuk hartu behar duzula. Osteguneko miluzeko programa berezian aplikazioko lehiaketa irabazteko sortea eukin nuen, eta irabazleari zegokion kilometroan lekukoa eramatea, eta nik pozarren hartu nuen albistea, eta Gorliztiko naino etorri gara. Lehendabiziko aldi alda, lekukoa eramanen duzula? Ez, lehenago ere inoiz eraman dut, hain zuzenera aurreko edizioan nire bi anaiekin eraman nuen, eta oso berezia izan zen, baina gaurkoa ere oso berezia izango da. Nola izan zen lehiaketa, zen apuntatzea bakarrik edo galderaren bateran zugarra zen duen? Bai, miluzeko programak badu aplikazio bat, eta azkeneko froga zuzenean jokatzeko aukera dago aplikazioaren bidez. Hortxe. Eta, asmatu egin nuen, eta hortxe. Aizu Beñat, zure kilometroa sadarren bukatuko da. Prestal zaude berdegunera salto egiteko? Jagobak eskatuko balit, hori eta gehiago ere egingo nuke, bai. Bada hortxe lankideok, hemen 487 kilometroan dagoeneko jendea zain, miluze saioko kideak bildu direlako hemen, eta apurka ari da gerturatzen, pasatu da lehendabiziko furgon eta hemendik, beraz, aurki hemendikan pasako da korrika. Horixe, eskerrik asko Aritz, eta orain une honetan mutiloan dabil korrika, ziztu bizian doa, eta horre zuk esan duzun bezalaxe, hortxe zuek ezain. Jakinen dugu oraintxe bertan gure lankidea Maialen Uarte, non dabilen eta norekin dagoen korrikaren zain. Maialen, arratsaldeon? Badirudi arazoak ditugula soinuarekin, Maialen ikusten dugu, baina entzun ez dugu entzuten, oraingoz hortxe ikusten dugu sadarreko atarian dagoela, badakizue, korrika bertatik igaroko dela hemendik tarte batera, oraintxe bertan 482 kilometroan dago, Lezkairuko auzogunea igurutzetzen ari dira oraintxe bertan, korrikalariak. Mutiloa, Lezkairuko batzordeak darama lekukoa baino mutiloan ari dira korrikan, eta jende gazte pila ikusten dugu, batzuk banderak damazkite hor eskuetan, eta hortxe gustura, erritmonean eta eguraldi zoragarria. Aurten ezin gara kejatu. Ezin gara kejatu. Aurreko korrikan gogoratuko duzuen, hola ibili ginen hor elurraren artean, gure lankideak motoetan, eta hola elurrarekin kasi borrokan, eta aurten aldiz begiratzen da giroa. Aurreko ediziotik edizio honetara, gainera asteburu guztian zehar eguraldi ederra izanen dugu, eta ziur nago gaur jendetsua izanen dela, inoiz baino jendetsuagoa seguraski Iruñerrian, nabaria zen jendartean gogoz dagoela jendea esperoan, korrika noiz iritsi zain, eta hortxe ikusten ditugu. Bai, eta Maialen ezin dugu ahaztu gaur gainera hemen Iruñean sadarren futbola izanen dugula. Hoxe baietz. Hortxe Osasuna eta Real Madrid arituko dira, hor ere egonen gara zalantzarik gabe, eta gure lankideak abiatu dira, eta handikan emanen digute informazio guztia. Partido osoa ez dugu emanen noski, baino
oso erne, egonen gara jakiteko ze gertatzen den sadarren momentu oro. Hementxe irrintzi horretik kontrolatuko dugu, gaur Iruñerian gertatzen ari den guztia, horretan saiatuko gara behintzat, ze ez da gutxi izanen, eta horri izanen gara, sadarren, eta Iruñeko kaleetan zehar korrika jarraitzen. Bai. Eta orain irratizari bazarete entzuten, gonbidatzen zaituztegun, oski, pizteko pantalla, ze horre aukera izanen duzuelako irudiak ikusteko, bai, irudi ofizialak, nola baita esateagatik, hau da, furgonetatik eta nola emititzen dituzten irudiak, aekako lagunek, eta ikusiko dituzu ere bai, gure lankideek egindako elkarrizketak eta bar. Eta horixe, hementxe egonen gara, 7 arte. Hementxe egonen gara, eta jakintzazue gure sare sozialak ere zabalik izanen ditugula, Twitterren joanen gara igotzen, gutxinaka, gure lankidek jasoko dituzten irudiak eta bertze, akizue zuek ere mezuren bat edo zerbait igorri nahi bagaituzue, hementxe izanen gaituzuela. Irulegi euskara taldeko kideak ari dira orain lekukoa eramaten mutiloan izugarrizko lan polita egiten dute, Arangurenen, Irulegi taldekoek euskararen alde jotake, eta orain lekuko aldaketa izan da. Zenba jende eta zenba jende gazte eta zoriontsu ikusten da hor korrika irribarretxu gustora denok euskararen alde. Eta horixe, mordoska, badoa? Mordoska. Horre, mutiloan gora eta bera, eta zalantzarik gabe, zizu bizian etorriko da. Uste dut, atzeraldi pixka bat izan duela. Ordu erdiko atzerapenarekin zetorren, ez dakigu, dakizue batzutan, berreskuratu egiten direla galtzen diren minutu horiek, bertze batzutan, ikusiko dugu, ea orain irugunean sartzekin, nola doan, ze badakigu, behin Iruñean sartzen dela, eta kale estuetatik sartzen denean, jende pila biltzen dela, eta erritmoa ere jeisten dela. Bai, horre, sare sozialetan ikusi dugu ere horre, tentsio une bat izan dela Mendillorri aldean, hor, Real Madrileko autobusak oztopatu duelako korrikaren pasaera nolabait, eta horre ere tentsio txiki bat izan da, txiki edo hundia, zakibu osongi, tentsio une bat izan da, eta akaso atzerapen pikin bat ere horren ondorioz. Baina tira, korrikaz da gelditzen, badakigu ez dela gelditzen, ez duela atsedenik hartzen, Iruñerrian zehar Mendillorritik zizur bitartean gaur 63 kilometro eginen ditu, ez direla gutxi. Ez dira gutxi. Eta arratsalde osoz eguerdi partean iritsi berri da, orain dela tarte bat Iruñerrira, eta arratsaldeko 7:30 bueltan irtengo da zizur aldetik. Miren, azterketa. Azterketa. Bota. Zenba kilometro eginen ditu aurten korrikak Euskal Herrian barrena? Erranen nuke 2007 direla. Oso ongi. Beste galdera bat, notarako. Zenbat sartu aldi eginen du Nafarroa garaian? Nafarroa garaian, ze hau, azterketa probatuko dut, ze aski ongi ikasi dugu egunotan, 3 aldiz sartuko da Nafarroan korrika aurtengo edizionetan, Nafarroa garaian, noski. Luzeena, asteburu honetan igaroko duena. Asteburu osoz eukiko dugu hemen, eta gero datorren aste artean, tartetxo batean sartuko da berriz ere Goizueta aldetik Ziordiatik sartuko da, eta Goizueta aldetik aterako da berriz ere 170 kilometro egin ondoren, eta ondoren azkeneko gunean badakigu Baionan bukatzen dela, eta tartean pasako da Oiartzundik Lesakara bidean Bera, Sara, eta helmugara iritsiko da. Eta hor 28 kilometro eginen ditu, denak zenbatuta Nafarroa garaian, denetara 840 kilometro eginen ditu korrikaren 23. edizionek hemen Nafarroa garaian. Eta hortxe, ikusten ari gara hor jendea lekuko aldaketak egiten, eta aurrak orain lasterketa buruan, eta hauek dira Arangurengo Ibarreko udalak hartutako kilometroan parte hartzen ari diren Bailarako auzolagunak, auzolagun gazteenak. Bai, gazteenak, hortxe ikuste ditugu.
Ze polita den ikustea ez, transmisio lan hori ere bai nola egiten den, eta aurrek ere nola gozatzen duten korrikarekin. Hauetako asko izanen dira zalantzarik gabe, Irulegi eskolako ikasleak, bakizue, Irulegi eskola horre mutiloan dago, Aranguren Ibarreko aurrak, eta baita Lezkairuko batzuk ere hartzen ditu, eta hause da, hain zuzen ere, hemen Iruñerrian zabaldu den, de ereduko azken ikastetxea, de eredu osoa eta ikastetxe osoa de ereduarena. Hoixe beraz, hemen gaztetxoak korrika, aurrak korrika eta bizilagunak hortxe oso erritmo honean. Erritmo honean doaz, hortxe ikusten ditugu ere bai, kirol taldekoak parez pare doaztela, korrikare jarraitzen, ze egun polita, eta bira, hortxe ikusten dugu berriz ere gure lankidea, Maialen, arratsaldeon Maialen. Kaixo, arratsaldeon, uste dut orain sartuko naizela, hotxa sartuko dela. Orain bai. Gu hemen, orain bai. Orain zain gaude, noiz iritsiko, Sadarren gaude, 488 kilometroan, aterapen pixkatekin datorren ona ere, baina hemen sekulako giroa dago. Badakizue, orain Osasunak ere partidua duela barruan, eta hortaz, nahasketa hori dugu, ez? Gorritxoak alde batetik, korrikaren zain daudenak bestetik, eta hemen sekulako giroa, bengalak ere ikusi ditugu, kolore gorria da nagusi hemen, baina gero eta jende gehiago dagoia itxoiten, ez? Txiko, eta oraindik ez daukatena argi da, nork hartuko duen lekukoa hemen, ze berez Osasunak du hemengo kilometroa hartua, baina ez dute argi, oraindik nork hartuko duen, besteak beste jokatzen ariko delako txira, eta hori bai, gaztetxoak zain, prak ere bai, elkere bai denetik dugu, baina hori sekulakoa da, ia ezin zaituzet zuei erentzun, ze bai hemen, Arrabotxa handia zalantzari gabe jendetza hortxe, Sadarreko ateetan partidura sartzeko preste batzuk, besteak aldiz korrikaren zain. Eskerrik asko Maialen eta aurreragoaz bronze peñako kideak ari dira orain lekukoa eramaten. Hau ere irudi polita eza? Bai, hoxe baietz, azkenean peñak ere hortxe aukate beren presentzia bermatuta korrika honetan ere, eta orain ez banago oker 686 kilometroan daude dagoeneko Sadarrera ja iristen, beraz, hortxe, Maialenek ikusiko dur Bilurruiletik nola iristen diren, kilometro eskas bertzerik ez da gelditzen. Sadarreko gune horretatik pasatzeko uste dut berezia izanen dela, hain zuzen ere, Maialenek kontatu digun bezala, bertan elkartuko direlakoz gorritxoak alde batetik eta korrikazaleak, ze gorritxoak eta korrikazaleak batzutan berdiak dira. Hori da. Ikusiko dugu Osasunako zeinek hartuko duen lekukoa bertan, adiegonen gara. Emakumea animoso bat ikusten dugu oraintxe bertan lekukoa eramaten, kamiseta urdina daramara eta dena ematen ari da honetan, aupa zu, bikain ari zara, eta hortxe zenolako giro polita eguraldi ezin hobean. Egia esan, korrika egiteko 17 graduko temperatura Iruñerrian, eguzkia nagusi, eta jendea festarako gogoz, eta hau zer da euskeraren aldeko bestarik handiena korrika da. Bi urtez behin, eta orain aurten 23. edizioa. Hoixe, nik uste dut gainera honek korrikak beti izan duela, besta kutsu hori, noski aldarrikapen kutsuare badu, baina besta giroa beti egonda, eta uste dut gainera berezik unkigarria den ekitaldi bat badela ez, beti erraten da, Euskaldunok gehien maitatzen dugun aldarrikapen ekitaldia, eta horixe da bera ez, uste dut unkigarria dela, begira ze jende mordoa pilatzen ari den oraintxe, dagoeneko ja, Sadarrera iristeak daude, hortxe ikusten dugu. Bai, horre sarioaren ereikina ikusten dugu, eta hortxe, txipitxapa, korrika hurbiltzen ari dira, Sadarre futbol zelaira. Beira, horre urrutiko unibertsitatearen egoitza ere ikus dezakegu, eta orain jendetza, Jendetza. Mordua, hor Nafarroko banderak ikurrinak ere ikusten ditugu, eta hortxe, orain ikusiko dugu nola bat egiten duten gorritxoekin. Miluzeko lagunak hortxe ditugu, lehen gure lankidearekin
Aritzekin, Aritz Paskualekin egondakoak. Gorrizkoa, Hoitxe opa! da, jaso dute dagoeneko lekukoa eta hortxe doaz aurrera. Tipi-txapa, tipi-txapa! Tipi-txapa, tipi-txapa! Mi luze zein mi laburra, nola mia miren, ara gaurkoan korrikan. Heldu dira! Ai! Bertsoa kantatzen ari zela galdu dugu, ez dela, baina ze momentua izaten ari zen hau. Hortxe, Antolatzaileek eman diote mikroa, baina momentu batean galdu da seinale hori. Zaila da, zuzeneko. Jarraidezagun gozamenean, miari eragiten. Jarraidezagun gozamenean, miari eragiten. Hortxe, haupa, ia arnasi gabe, arnasestuka, baina bota beharrekoa, bota du bertsoa, hoixe baiet. Ze ona, bertxotan eta korrika aldi berean miluzeko parte hartzaile hori, ze ona? Baina, mutiloatik sartzen ja jendetza ikusten genuen, baina oraintxe bertan hor dagoena. Patxi Puñal ari da lekuko eramaten une honetan, Patxi handia! Hoxe bai, ez ziliteke persona hobeagorik aukeratu momentu honetan. Osasunako futbolari zandakoa, kirolari amorratua, euskaltzale amorratua ere bai. Gaur partida ederra duzue! Eta berdegunetik kanpora balero! Aizpak! Osasunako... Patxi Puñal aipatzen ari gara hor lekukoarekin dualako, baina Oier Sanjurjok ere parte hartu du jada 23. edizionetan korrikan, eta nola gainera, mezkiri zen, alaba beso batean zeukala eta beste eskuan lekukoa, hoixe. Badu gaitasuna horretarako eta askoz ere gehiagorako, baina zu momentu honak ematen dizkigun berak ere bai beti. Hortxe ikusten dugu, sadarren aintzinetik pasatzen ari direla momentu honetan. Bai. Ea entzuterik daukagun jatorrizko soinua, zuzenekoarena. Atzean utzi dute, sadarre futbol zela, eta badoaz, orain Zaragoza etorbide aldera, ez da? Gero goratu, Iruñetik sartuko direla gero Arrosadiatik, hor eginen dute, Katalunia etorbidea, gero Oberenako rotonda, bilbilgune horretatikan pasako dira, eta handikan Azpila gainara igoko dira Gelbentzutik. Eta orain gure lankide bat prest dugun? Prest dugu, gure lankidea tortxe dugu, Aritz Paskual, entzuten zaitugu, nondik zabiltza? Bai, arratsaldeon badagu, aipatu duzuen ibilbide guzti hori egin dugu, eta dagoeneko iritsi gara Iturrama auzora, hemen Serafino Labe kalean gaudelako, hementxe 482. Kilometroan. Ez dakizue ze jendetza dagoen, aipatu duzuen toki guztietan. Oberenako iria izan da, zenbat jende bilduta zegoen korrikaren zai, hemen ere Azpilagaina inguruan zenbat eta zenbat iruindar eta euskaltzale dauden zan. Eta hemen Iturraman apurka-apurka, ari dira biltzen ere San Fermin ikastolako ikasleak, 482. Kilometroko eramaileak, eta hemen txaitugu zuen izenak? Uxue eta Uxue. Bueno, konta iguzue, urduri korrikaren zai? Bai, pixka bat. Bai, egia esan da bai. Nola hautatu zizueten lekukoa eramateko? Eske gara Euskal Batzordeko ordezkariak eta erabaki zuten igual hobena izango zela guk eramatea lekukoa
gure hartin, aigalerako ikastolan euskara sustatzen. Eta hori aukera paragabea zela iruditu zitzaien. Zer egiten du San Fermin ikastolako euskara batzordeak? Gehien bat euskara sustatu. Ikastolan barna, ikastola arnasgune bat izatea euskarandako. Gure artean gehiago entzuten dugu gaztera euskara baino eta hori aldatu nahi dugu. Hori bitxia da edo kezkagarria ikastoletan euskara sustatu behar izatea? Bai. Kezkagarria da bino, aldatu nahian gaude. Eta hemen nor daukagu gurekin? Aimar. Aimar zara? Bai. Aizu, konta iguzu, zer daukazu hemen prestatuta? Zuk egindakoa da? Bai. Zer da, kontatu? Nire petoa. Zure petoa, zer egin duzue, klasean? Bai. Eta gaur korrika egiteko prest? Bai. Egin aldituzue beroketariketak? Ez. Bueno, eta zuek pixkotelduxagoak zaretela, noraino korrika egiteko asmoa daukazue? Ikusiko dugu. Aguantzen dugun arte. Segi eta aber noraino aguantzen dugun. Hori da. Aitzue bikote, mil esker haunit, esan bezala hemen Iturrama auzoaren lehendabiziko kilometroan, bada jendea dagoeneko zai, 4 kilometro emanen ditu korrikak auzo honetan, orain San Fermin ikastolak hartuko du, gero Amaiur ikastolak, Iturrama institutoak eta Euskal Herrian Euskaraz taldeak itxiko du Iturramako paso hau. Beraz, kontatuko dizuegu datozen kilometrotan zer gertatzen den lankideak. Osongi Aritz, eskerrik asko, gazte hoiei ere bai, ikusten ari garenez, gaztez beteta, ez da, korrikaren tartea, hortxe, Arrosadia Iturrama aldean. Eta horixe, aipatu dugu, Arrosadiatik sartzen ari dela, korrika, hor Unibertsitate Publikoko ikasle eta irakasleak ari dira lekukoa eramaten, eta gero hegoalde ikastolako kidek ere hartuko dute, eta Arrosadian amaitzeko Arrosadiako korrika batzordeak hartuko du lekukoa auzolagun guztien izenean. Hoxe baiet. Hizkuntzak ikastera bagoaz kanpora, zergatik ez herrian euskara ora. Lareun da, 88 kilometroan ari gara, hor neska bat ari da orain eramaten lekukoa, pospozik Iribarretxu ikusten dugu ere bai, eta oso lasterraldi polita egiten ari dira. Entziorretan eta esaten den bezala ez. Oso lasterraldi politak izan dira, eta hortxe, orain bereizita pixko baten pankartatik, ez da? Arro, herri dioen pankarta handi horretatik, oso irudi politek usten. Irudi politak usten dizkigun beti korrikak, hau da, zalantzerik gabe horietako bat. Bai, eta berehala, Osasunako kidei, Osasuna Fundazioko kidei, pasako diete orain lekukoa, eta hoixe, lekuko aldaketa, orantxe bertan gertatzen ari da. Eta hortxe, txikietan diak ikusten ari gara, hor lekukoarekin, eta, kuadrilla, aur kuadrilla. Hortxe, aurrak, gurasoak, karrotxoekin, dena elkarrekin. Osongi, ja! Azte giroa. Bai, txikiarek aurrean, olako aur txikiak sartzen direnean, korrikan, lekukoa eramaten, eta orduan moteltzen da pikin bat, erritmoa logikoa den bezala, ze imaginazazue, ehundaka pertsona, korrika bizian ilusioarekin eta izan daiteke hori izugarrizko giza erreka. Eta ez dugu istripurik nahi, beraz, lasaitasunez eta gozatuz. Begira, gurditxoak eta guzti, hori da, gurditxoak eta guzti lezkairun ikusi dugun bezalaxe, hor somatzen da, auzo gazte hauek, aurrez betetako auzo gazte hauetan, hortxe, siletak agertzen dira korrikan lehenbiziko lerroan. Hortxe antolakuntzatik ari dira erritmoa moteltzen zeia, gero eta jende
jendetza gehiago. Handiagoa. Ikusten dugu, begira ze irudi. Ez dugu ikusten non bukatzen den. Buah. Non dagoen lasterketa honen. Bai, hor jendetza. Eta hemen, hori, Osasuna Fundazioak hartutako kilometroa. Bada, hause... Arratsalde osoan zehar, hementxe Iruin herrian izanen dugu, korrika, bakizue, 78 kilometro eginen dituela denetara gurean. Eta gu hemen. Eta gu hemen. Gu hemen kilometroak egiten tita, aziztu bizian, pipa, nekatu gabe, zuekin gustora beti ere, solasean. Eta ikusita ze nolako ilusioa pizten duen lasterketa honek. Beira, orain bi aurrek eramaten dute, neskak eta mutikoak eramaten dute lekukoa. Ze irudi polita ere bai. Laisterka eta irribarretzu ikusten dugu jendea eta zarritzekoa, ze giroa, ze guraldia, ze eguna, eta ze polita. Palestinako banderak hori da, eta askotxo ikusi izan ditugu jada. Korrikaren edizio honetan, eta ezagutxiagorako ezin ahaztu. Gu pozik gaude korrikarekin giro honetan, baino ezin ahaztu hor genozidio bat egiten ari direla, eta hortxe jende asko sufritzen eta hiltzen ari dela kupidari gabe. Aldarrikapen desberdinetarako eguna ere dugu hau. Noski. Eta hori ere ez dugu atzen zen. Begira, oinez moteldu da izugarri. Moteldu da pixka batean. Berriro hasi dira pixka batean korrika. Eta guazen orain ikustera non dugun gure lankide Maialen Uarte nondik zabiltza? Kaixo, hemen Foruen plazaren inguru honetan, eta hemen Euskal Herrian euskarazek hartuko du lekukoa. Hemen gaude Sugoi Etxarrirekin. Sugoi, ariketak egin dituzu, beroketa ariketak, nola da zaudete? Bai, ja entrenatuta etorri gara, beharko duguta. Bueno, eta gaur gainera, lekuko eramateaz gainera, beste mezu bat ere lotuko diozu lekuko horri, gero parlamentuari pasatzen diozuenean. Zer izanen da? Bai, oraindik ez dugu argituko, baina, lekukoarekin batera, bakigu korrika historikoki izan dela baita ere aldarrikapenak egiteko plaza bat, eta, guk baliatuko dugu, alde batetik goxina salatzeko ez, instituzio publiko nagusiek olako ekimenetan, korrika bezalako ekimenetan argazkira oso erreiz batzen dira, baina gero eguneroko politiketan nabaritu behar da eta normalen ez da nabaritzen ez, eta Euskaren kontrako erabaki asko hartzen dira. Eta hori alde batetik hori, eta bestetik eskatuko dugu Euskaren aldeko mugimendura batu nahi baldin badute, lehenengo pausoa ofizialtasuna Nafarroa osoan onartzea izan behar dela, eta hori izango dela Orkoien eta Zizur eta antzeko kasuak ez errepikatzeko oinarri garrantzitsuena. Beraz, korrikan esaten ari gara ez, maitatzetik egitera pasa behar dugula, parlamentuari eskatuko diozue, argazkian jartzetik egitera pasa dadia? Hori da, bai, eguneroko politiketan nabaritu daia Euskaren alde daudela eta Euskaren alde egiten dutela ez, egotetik egitera, bai. Horixe, hemen gaude Euskal Herrian euskarazekin zain, 285 kilometroan, eta horixe, hemen lagun batzuk bildu dira, eta hori hemendik kontatzen aldizu eguna. Eskerrik asko Maialen, eta hemendikan jarraitzen ari gara, detaile guztiekin non dabilen korrika eta nortzu diren orain lekuko eramaten ari direnak. Orain hegoalde ikastolako kideak ari dira lekukoa eskuan hartuta korrika bizian. Hoxe da. Azpilagain aldera bideratuko dira orain, Gelbentzu Zehar kalea gurutzatuko dute, eta bertan Arrosadiako korrika batzordeak jasoko du lekukoa, eta horren ondoren Iturraman sartuko da. 4 kilometro eginen ditu korrikak Iturraman zehar, eta ikusiko dugu bertan, gure lankidea ere, bertan dugu, Aritz Pascual, ez da? Ez, momentu, orain, bai? Iturraman jarraitzen duzu, Aritz Pascual? Lehen aritu da, San Fermin ikastolako ikasle gazte batzuekin solasean, eska batzuekin solasean, haiek zain daude, hori Iturraman, lekuko hartzeko, eta esan dugun bezalaxe, Iturraman jende asko, jende gazte asko hor korrikaren zain San Fermin ikastolakoak, eta uste dut urrengoak ere ikasleak edo izanen direla, ez da? Lekuko hartuko dutenak. Aritz Pascual, arratsaldeon.
Idoitza montatu den hemen, izan ere betoak saltzen dituen furgoneta pasada hemendik aurretik eta gazte guztiak joan dira betoak erostera, aztoratu dira, korrika badatorrela, bada ikusten dutelako. Hementxe ditugu Amaiur ikastolako irakasle ikasleak zuzendariak, arratsalde guztiei. Bueno, konta iguzu, uste dut, zure kasuan lekukoa eramanen duzula, aurten erretiroa tokatzen delako. Bueno, datorren urtean, baina azkeneko korrika uste dut izango dugala, komunidaten eta horre da. Nolako bilakaera ikusi duzu auzo honetan, ikastola honetan euskarari dagokionez? Ni hasi nintzen 98an, iaia ikastola zizenean, eta pizkanaka joan da, lantzen, gure kultura atera izan dugu, kalera izan dugunetan, babonetan, kantagera, inauterietan, korrika, saiatu gara, eta nik uste hobera. Eta bi gazte hauek, nola zaudete lekuko hartu horretik? Izat urduri, baino prestatuta? Aizu, hemen daukagu ere Maider, ikastolako zuzendaria. Arazoak ditugu soinuarekin, ze entzuten ari gara kameraren mikrofonoetatik entzuten ari gara soinua eta etzaigu oso garbi iristen, saiatuko gara konpontzen arazoio tekniko hau, eta bueltatuko gara oraintxe gure lankidearekin, hortxe utziko dugu Iturrama kalean. Iturramako ikastolako lankide... Hori da, ikusten ari gara lasterketa burua, eta begira orain ja Arrosadiatik, Azpilagainatik pasa dira, Iturrama aldera igotzen ari dira, eta horre lekukoa eramaten dutenak orain, Arrosadiako korrika batzordeko kideak dira aldapan gora. Aldapan gora, bitxe bai, batzueran tokatzen da, eta hori tokatu zaia aldapan gora tarpeño batean egitea, ez da aldapaso bera luzea. Bueno, baina horre bera, bada. Jende gazte eta bizkorra sartu da horre korrika buruan, eta hola, nekatu gabe. Nekatu gabe, eta gure edatzen zeberoa, eginen du eta horregotea, segurazki, bat baino gehiagorentzat, ikusten dugu, maldan gora doanean, ja, jende gutixeago. Hortxe dauka berriro, Aritz Pascual lankidea Amaiur ikastolako. Aritz, kaixo berriro. Ea bigarrengoan bai entzuten den, orain bai. Amaiur guztiak, orain bai ez da, miren, eta kompainia. Orain bai. Begira, hemen daukagu, esaten genuen Arantxa, bera da aurten erretiroa hartuko duen, edo datorren urtean erretiroa hartuko duen irakaslea, eta kontatzen zenigun, nolako bilakaera, zen nolako lan egin duzu Euskararen alde hemen Iturrama bezalako auzo berezi batean? Amaiur ikastolak iaia 40 urte daramatza, eta hasieratik saiatu izan gara euskal kultura ateratzen auzora, eta auzoarekin batera egiten genituen gabonetan, inauterietan, kalejirak, familiekin batera, gero agate deunekoan, bertako dendeekin ere lankidetzan, orain korrika, izan dugun guztia egin dugu. Suposatzen dut gaur egongo zarela ikusten, zure ikasle hoi asko, oraingo ikasleekin. Bai, ikasle hoi asko eta oraingo ikasleekin, hori da, seme alabak dituzte eta bai, oso ukigarria. Ukigarria, ezta? Bai, oso polita. Adibidez, gazte hauek, nola, prest daudete korrika egiteko? Bai. Nola hautatu zintzutzeten? Zozketa egiten. Aitzu, eta begira, badaukau gurekin ikastolako zuzendaria, Maider. Maider, aipatzen genuen Arantxarekin, ez dizut bizkarreman nahi, baina hemen erdian jarri naiz, aipatzen genuen Arantxarekin, auzo berezia dela honakoa Iturrama, populazio askokoa, baina baita ere, nola esan, ez oso euskalduna, nola bizi du hemen euskaldun batek bere egunerokotasuna? Bueno, pixka batzuetan zaila izaten da, baina bilatu behar dituzu ere bai auzoan dauden euskaldunak. Orduan gutxi gora bera harremanatzen gara euskaldunen artean, eta gero lanketa bat egin behar da, Arantxak esan dizuen bezala, kanpora ateratzen euskara eta euskararen erabilera. Okerrez banaiz, euskara talde bat sortu berri da, edo kultur talde berri bat sortua auzoan? Bai, eta oso pozik gaude horrekin, ekintza pila bat egin dira, eta nik uste nahiko arrakastatxoak izaten ari direla auzoan. Bada begira, hemen ere, Iturrama auzoa euskalduntzen, Amaiur ikastolako kide guztiak, bere euskara taldekoak, eta kasu... Eta gure paretik,
Ara, hemen itxita geratu naiz, eta gu udaletxeraino joan behar gara, beraz lankideak utziko zaituztegu. Aupa, Aritz! Animo! Eta animo! Hoixe da bera. Eta oraintxe bertan ikusi dugu, nola elkarrizketatu ditugun bineska hoiek San Fermin ikastolako bi ikasle gazte hoiek nola hartu duten lekukoa, eta orain haiek eramaten ari dira Iturramako kaleetan barrena, eta... Abiadura honean doaz gainera. Bizian. Abiadura bizian erranen nuke, Iturramako auzoa gurutzatzen, hoixe da, 4 kilometro eginen dituzte bertan, Aritz Pasko lankida kontatu digun bezala. Eta ziztu bizian, pasako diote lekukoa inzuzen ere, orain Aritzekin solasean ari ziren bakide hoiei, ez da, Amaiur ikastolako, irakasle, ikasle eta guraso eta familiei. Beraz, hortxe gaztez, betetako, korrika ikusten ari gara, sasoian eta ilusioz, ze irudi politak. Eta kontatzen ziguten bezala gainera Iturraman, euskera berreskuratzen ari den auzo bat, hortxe ikusi dugu nola sortzen ari diren sareak eta elkarteak eta nola auspotzen duten eta ateratzen duten kalera euskera eta baita gaurkoan ere noski hortxe Amaiur ikastolako ikasleak eta ondoren Iturramako institutuko ikasleek hartuko dute lekukoa, beraz, jende gazte pila bat, horrentxe ikusten ari garena, hortxe, pankartaren atzean eta aurrean. Hoxe, eta ze polita den korrika eta korrikak pizten duen ilusioa euskararekiko. Eta polita da irudi hauek eta poz hauek hau gogoratzea urte osoan, ez da? Urte osoan euskararekiko atxikimendu bera sentitzeko. Ze batzutan esaten dugu ai ama, bazterrean uzten dugula batzuetan euskera eta keju egiten gara, bada une hoietan gogora dezagun poz hau, euskarak ematen digun poza eta bizia. Eta indarra hau, eta gogora dezagun ze komunitate zabalaren parte garen hor ikusten dugu jendetza errepide bazterretan ere bai. Hori oso garrantzitsua da, ez da, ikustea naiz eta euskaldunak eta euskaltzaleak agian gehiagungoa ez izan, hola hirigune hauetan, ez da, ez gara ale bakanak eta ez gara bitxuarraroak, baizik eta komunitate sendo eta fuerte bat gara. Eta holakoetan elkar ikustea, oso pozgarria da, eta aurtengo lemarekin guztiz bat egiten duen sentimendu bat, harro herri, eta horixe da, Iruñean ere, harro herri ikusten da, ez? Zenbat jende, zenbat garen, eta zenbat gauden horrez? Hoixe, San Fermin ikastolako ikasleak ari dira, orain gazteak aurrak ari dira lekukoa eramaten izugarrizko estiloarekin, gainera hoikak. Atletak dira. Atletak dira, bai. Ia, profesionalak. Aizuze, bai, hortxe. Hau dira, Amaiurrekoak, ez da? Bai. Ara, bai, hoxe da, Amaiur ikastolakoak, Arantxa ikusi dugu. Hain zuzen ere. Hoi da, 88an gogoratzen zuen dagoeneko parte hartu zuela. Mira, eta Amaiur ikastolaren paretik ari da orain pasatzen, birbilgunetik ari da pasatzen orain korrika. Eta ziztu bizian, Iturrama Institutu aldera. Ari dira, eta jendetza ikaragarria, orain Iturramako kaleetan barrena. Ze polita, korrika, ze ilusio, ze egun ederra, eta ze asteburu borobila hemen korrika. Eta gainera kontatzen zuen, ez? Arantxak elkarrizketan, nola 88an berak parte hartu zuen Iruñetik igarozen korrika hartan, eta gaur egun nola bere orduan ikasle gaztetxo izandakoak, hortxe dauden gaur egun guraso bilakatuta eta seme alabekin. Hortxe ikusten dugu korrikaren gaztetasuna, hoi da ere bai korrikaren bertze ezaugarri nabarmenetako bat. Bai, eta hauek hiribarneko kilometro hauek ikusgarriak, baina ikaragarriak ere hor gauez, ordu txikitan, eta herrietan, edo mendietan, edo lauta da, luze amaigabe horietan egiten diren kilometro. Korrikaren paisaiak, ez? Paisaia galeria ederra uzten digun korrikak beti, aurten ja burutan dakoagu Irundik
pasatzerakoan ere bai ze irudiak utzi dizkigun, hor elkartasun sarekoak egon dira ere bai, eta irudi zoragarriak utzi dizkigute, gero nola sartu den Nafarroan ere bai erratzu aldetik, baztan aldetik, Baigorritik erratzura sartu zen atzo, eta hor ere paisaia izugarri ederra, eta orain, bertze paisaia bat daukagura, paisaia urbanoa, hiriko paisaia, gurea ere badena. Eta guztietan euskara eta euskaltzaleak euskararen alde korrika eta mugimendu bizian. Eta ja iristen ari dira, ja Serafin Olaben daude, ezta? Ja Iturrama institutura iristear daude, eta antxe lekuko aldaketa eginen dute, eta hain zuzen ere institutoko ikaslei eta institutoko komunitateari, Iturrama institutoko komunitateari pasako diote lekukoa. Laizter ikusiko dugu lekuko aldaketa hori, era ikusteko aukerari daukagun. Lekuko aldaketa ja une batetik bestera, eta hortxe ja ari dira, gazte batzuk, neska batek hartu du lekukoa, eta pozik Iturramako gazteak hortxe lekukoa eskutan dutela. Zegiroa gaur egun osoan zehar, Iruñean ikusi dugunaz, alde zarrean bertan ja gaur jendez gainezka zegoen goizetik, bazkariak, kuadrillak kaleak girotzen ere bai, pankartak jartzen, kaleak apaintzen. Izugarri. Eta hemendikan nora doa korrika galdetuko duzue. Bada, begira, Gaztelu Gibeletik pasako da, hor Misericordia etxe paretikan, gero Jangoaz eta Miranda, kaletik eta Navas de Tolosa, eta gero ja, begira, hortikan sartuko da ja alde zaharrean. Alde zaharrean hainbat buelta eta eginen ditu, eta udaletxe plazan sartuko da. Zaila egiten zaigu kalkulatzia. Hoxe da, beraz, printzipioz, aurre ikusita zegoen 4:10 inguruan pasako zela Iruñeko udal plazatik, atzerapena kontutan hartuta, pentsa dezakegu 4:00 izanen direla, hurbilago, gune hortatik pasatzen den momentua. 4:00 edo inguru horretan ibiliko da. Ez daukagu presarik. Eraman dezala, eraman behar duen erritmoa, horixe baita ere bai. Korrikaren afera. Eta gainera gaur egun jarraitzen aldugula zuzenean ikusten pausuz pausu jarraitzen dugu korrikaren nondik norakoa, hortxe ikusten dugu Iturramako institutuko ikasleak, lekukoa eskutan. Eta horixe, bada hemen egonen gara zuekin guziokin gainera, bakizue 7 arte zuzenean, eta begira Maialen Uarte gure lankidea ikusten dugu, konpainia noblean gainera. Maialen Uarte, konta iguzu, norekin zaude? Kaixo, hemen gaude Unai Ugalderekin, parlamentuko presidentearekin, eta hemen prest ikusi ditugu, beroketa ariketa batzuk egiten. Parlamentuko kideekin dago, Podemoseko ordezkariak, Bildukoak ere ikusi ditugu, eta hemen prest, Unai? Bai, lekukoaren zai, eta ja prest, pixkat entrenamendu gutxi, aurten egin dugu, baina, tira, zerbait egingo dugu. Korrikan esaten ari gara, maitatzetik egitera pase behar dugula gehiago, zuk zure buruari ere jarri diozu berronka hori? Bai, nik uste dut urratsak eman behar ditugula, batez ere Nafarroan nik esango nuke, euskararen egoera eta normalizazioan urratsak aurrera egiteko, korrika egin behar da, edo pausoka, baina beti aurrera, eta hortan, ni beti tarea jartzen naiz nire buruari. Euskal Herrian euskarazek pasako dizue lekukoa, gehiago egin behar dela diote beraiek, zuen esku dago gehiago egin alizatea, zein heinean ari zarete lanketa horretan? Lanketak egiten ari dira, baina gehiengoak ere dakizkigu zeintzuk diren, eta alderdi politiko batzuk ez daukate borondate handirik, eta moteltasuna, urratsak moteltasun ez eman behar dira, eta gero, judizialki ere oso egoera larrian gaude, azken denboratan urratsak ere bertan bera botatzen, eta beraz, aurrera egin behar da dena ala eta guztiz ere. Beraz zuek azeleragailua zapalduko zenukete euskararen arloan? Noski, horretarako gehiengoak eta nola konplizitateak eta sareak egin behar dira gizartean eta alderdi politikoen artean, ez dago besterik. Horixe hemendik parlamentutik esaten alde dizueguna, zain daude hemen parlamentariak, noiz iritsiko? Bai, eskerrik asko.
Komalen eskerrezko Unai Ugalde, eta horratzean parlamentuko beste kide batzuk ikusten ditugu ja beroketa edo luzamendu ariketak egiten petoa jantzita. 182 kilometro hartuko dute lekukoa, eta ikusten dugu oraintxe bertan Iturraman jarraitzen du lasterketak. Ja ikusi dezakegun, nondik dabiltzaten, hori da. Bai, Gaztelu Gibeletik ari dira pasatzen, foruen plazan. Hoxe, erretondara sartu dira dagoeneko, beraz, alde zarrera segituan iritsiko dira. Bai, ziztu bizian, eta orain momentu batez, hemen, gure kontakizun honetan etenaldi txiki bat eginen dugu, baina orain ez, beranduxago baizik. Eta hemen gustora ikusten ari gara, hemen Euskal Herrian euskarazek hartu du orain kilometroa, lekukoa, eta hor ikusi dugu nola atera dituzen hainbat ikur ofizialtasuna irakur dezakegu. Euskaraz, ere bai, badakigu aurtengo korrikak ekimen hori hartu duela gogotan hain zuzen ere. Azterketak euskaraz da hortxe, Euskal Herrian euskarazek aldarrikatzen duen. Bai, azterketak euskaraz egiteko eskubidea batez ere iparraldean, ez da, hor baxua eta brebet azterketa horiek euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatzen dute. Eta naldi txiki bat, eginen dugu orain bestelako mezuak aditzeko, eta segituan gatoz berriro zuzenean Euskal Herria Irratian bat korrikarekin. Euskal Herria Irratia, FM 88.3 eta euskalherriairratia.eus. Korrika badator, baina orain non ote? Deskargatu korrika aplikazioa. Jakin une oro korrika nondik dioan. Eguneko berriak eta bideoak ikusgai izango dituzu, korrika laguntzailea egiteko aukera ere. Korrika aplikazioa. Aurrera korrika! Ikako Arturo Kanpion euskaltegiak asteburu osoko barnetegia antolatuko du. Martxoaren 22an, 23an eta 24an Lesakako Matxinbeltzenea etxean. B1 mailatik aurrerakoentzat euskara ikasten ari direnendako aukera ederra da, egun horietan mingaina astintzeko. Eman izena 9482226 telefonoan euskaltegian bertan edo kampion.ikaeuskaltegiak.com. Anima zaitez Arturo Kanpion euskaltegia. Mendiko botak, praka, kamiseta termikoa, luma berokia, goreteksa, Basati jantzi zaitez. Basati kirolak, Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Uriarte Industrial, hidraulika, pneumatika eta automatismo arloetan liderrak. Kalitate handiko tresna profesionalen banatzaile ofizialak gara. Gure bezeroi arretarik onena eskaintzeko, aholkularitza teknikoa, mantenu eta konponketa zerbitzuak ditugu. Industriarako neurirako proiektuak eta instalazioak egiten ditugu. Industriarentzako kalitatezko zerbitzuak eta produktuak. uriarteindustrial.com. Berrogei urteren ondoren, jitu dendak bere ateak itxiko ditu. Datozen hilabeteotan beherapenak egongo dira, zatoz eta aprobetxatu aukera. Urte luzez lan egin ondoren merezitako atsedena hartuko du Belenek. Eskerrik asko urte guzti hauetan Merkadereseko dendara etorri zareten guztiei. Jitu, mundu zabala zure esku. Madera Biba, etxeko sarrera, logelak, jangela eta egongela janzteko altzari hornitzailea. 20 urte baino gehiagoko esperientziarekin, gure bezeroen estiloa eta nortasuna islatzen dituzten kalitatezko espazio pertsonalizatuak sortzen ditugu. Taiuntxe industrialdean, Madera Biba. Ezagutu Caja Ruralen disfruta seguro plana. Babes handiagoa izango duzu aseguruak taldekatzean hilero ordainduz. Gainera, abantaila esklusiboak izango dituzu. Kudeatzaile pertsonala, orientazio medikoa eta telefono bidezko aholkularitza juridikoa, aisialdiko esperientziak. Gozatu bizitzaz eta gainontzekoa Caja Ruralen esku utzi. Kontsultatu baldintzak seguros.rga.esen. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, bagara. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika.
Arratsaldeon berriro ikusentzuleok hemen ari gara Euskal Herri Irratian korrikaren kontakizuna egiten zuzenean. Eta oraintxe ikusten ari garena, Sarasate pasealekua zerkatzen ari dela korrika, Unai Ugaldek lekukoa eskutan. Parlamentuko presidentea ari da, lekukoa eramaten, ohituta gaude ikustean Unai Ugalde trajez jantzita gorbatarekin, eta, bueno, serio, eta gaur txandala, eta ziztu bizian, Ziztu bizian doaz. Zandu, aukera gutxi izan duela entrenamendu saioak egiteko, noski hainbesteko lana, bakizu, baina, bueno, ari da, eta, bueno, orain ja pasadio beste kide bati, eta poliki, mantxotzen ari da martxa. Hauen atzeko aldean, aldarrikapen ugari ere irakurtzen ditugu, hortxe, lekukoari jarraiki, zonifikazioa amaitu. Bai, Nafar gobernua Euskararen etxai ikusi dugu idatzita, beste pankarta handi batean. Euskararen miseria, bakizue. Momentu hauek ere erabilioi direla, aldarrikapen guzti horiek. Begira, ikurrin handia eta Nafarroako bandera ere, ikaragarri handiak jarri dituzte justo Nafarroako jauregiaren aurrean hortxe, Sarasate pasealekuaren hasieran, orain Foruen monumentuaren paretik pasatzen ari da korrika. Zeirudia, ze jendetza. Unai Ugaldek segitzen du. Unai Ugaldek hor jarraitzen du, eusten dio. Aldamenean daukala eta beste parlamentari batzuk ere inguruan. Eta Sarasate pasealekuan ari da korrika, eta ziztu bizian, erritmo bizian. Erritmo honean dabil korrika momentu honetan, eta gainera ikusten dugu hortxe ikusten ari dela ja dagoeneko, hor badagoen jendetza, Sarasate pasealekuan, txaloka, erripide bazterrean, jendea, oraintxe erritmoa pixka bat jeitsi da, eta are gehiago jeitsiko da, susmatzen dugu momentu honetan, eta ez da ikusten dona maitzen den lasterketa hemendik ez dela, Berriro Palestinako banderak ikusten ditugu hementxe, hor begira, Sarasatea pasealekuko terrazak ez dituzte kendu. Eta batzuk ez dituzte kendu, harritzekoa da, bai. Behintzat ez dute kendu, eta orain jendea ari da trabatzen, hor zango trabatzen hain zuzen ere, hor paratutako, mai eta ulkiekin. Hoi ere bai bada gure realitatea, eta hiri honetako realitatea nola oraindik batzurentzat, guzti hau, guztiz... Agian terraza horretan eserita zeuden batzuk esaten dut, baina ze ote da, ze gertatzen da hemen, igual ez dute ez ezagutzen, baina bueno, tira, hoixe da, alakoa da gure Nafarroa. Gaur ez ikusiarena egitea euskararen aldarrikapenekin ze. Eta badoa ziztu bizian orain pasatzen ari da ja korrika, ja laster murgilduko da Alde Zaharreko karrika estuagoetan, oraintxe hain zuzen ere ari dira ja musika eskolaren paretik eta txintxilaren paretik pasatzen, eta txipi-txapa korrika! Momentu batetik bestera eginen dugu berriro konexioa gure lankidekin, hortxe ja daudelako kokatuta, Iruñeko bihotzean hain zuzen ere udaletxe plazan. Eta egia esan, laster eta azkar iritsiko da. Begira, zeinen polita, ze irudi polita. Azkar doa, Nafarroko parlamentuak ja pasa du lekukoa momentu honetan, erranen genuke ez, da? Bai. Marmari elkartekoek eutxi diote oraingoan. Navas de Tolosatik eta Santo Handia kalera sartuko da karrika, handikan San Francisco kalera joanen da, eta udaletxe plazara jaitsiko dira ondoren. Eta hortxe jendetza, ikaragarria. Bai, guk hemendikan ikusten dugu lasterketa burua, baino bukaeran hor somatzen da, jendetza ikaragarria. Ikusgarria izanen da, Alde Zaharreko kaleetan sartzerakoan. Eta hain zuzen ere, Aritz Pascual gure lankidearekin, Aritz, konta iguzu, non zaude, norekin zaude? Norekin momentu zinorekin, hemen gaude udaletxe plazan, orain txeldu da Joseba Siron alkatea, berak hartuko baitu lekukoa, hemen daukagu Joseba Siron, jende zinguratuta. Joseba, ea barkatu, jendez lepo dago hau, jende guztiak nahi du argazkia. Ea Joseba hartzerik dugun, Joseba zuzenean gaude, konta iguzu, berriz ere bueltan alkatetzara, berriz ere lekuko hartzera non eta udaletxe plazan.
Bai, baina behin honetan maldan bera tokatu zait. Aurrekoan tokatu zitzaidan txapitelatik gora, oso pozik. Beraz, aurreko legegintzaldia maldan gora, hau maldan bera, errazago dena. Maldan bera, ez dakiz zer den hobe, baina maldan bera tokatuko zaigu, bai. Aitzu, Joseba, euskararen puntua zuen akordioan, ere puntu garrantzitsuenetako bat izan da, zuzen elkarbizitzan aurrera egiteko euskara ere errespetatu behar delako alderdi guztien artean. Hoize, elkarbizitza gaur egun ulertu behar da modu integralean, nola ez, eta euskara argi dago Iruñaren beste hizkuntza bat dela. Iruña, beti esaten dugu, Iruña bi hizkuntza dituen hiria da, eta hori gaur bezalako egunetan erakutsi behar da. Eta Iruñeko alkateak eta bere gobernu talde osoak lekuko hartzea horren erakusle da. Hoize baietz. Aitzu, Joseba, bazorte hon, maldan bera kontuz eta gozatu kilometroaz. Aberian bukatzen dudan. Bada, ikusten duzue, maldan bera eginen du berak kilometroa, prest dago Iruñeko alkatea, kazetari zinguratuta, jende zinguratuta, eta zaila izanen da, orain jendea gurutzatuko zaigu erditik, eta hementxe Iruñeko udaletxe plazan izanen da seguronik gaur, arratsalde osoko kilometrorik unkigarriena du behintzat jendetsuena. Bai, eta hor Joseba Ziron alkate jauna ikusi dugu, baina beste zinegotzi batzuk ere bai ikusten ari gara, Garbine Bueno besteak beste, hortxe petoa jantzirika egiteko prest, eta hortxe... Ikusten dugu ja dagoeneko nola sartzen ari den, hoixe da, Jarauta kaletik momentu honetan, gainera, hortxe dugu ez? Bai, hoixe da. Ze polita, Aldapa Peñak hartu du oraintxe lekukoa, Peñen Federazioak hartuko du gero, eta orduan iritsiko da. Lekukoa eta pankarta dara bate. Lekukoa, pankarta, eta bai. Home, San Ferminetan ikusten ditugu, ez da? Peñetako pankartak eta ziztu bizian kalean eta dantzan, baina alako abiaduran sekula santan, hortxe. Abiadura bizian doa, egia esateko, kale estua izanagatik ere, hortxe dabil. Eta gaztenak ari dira eskutik eskura lekukoa pasatzen ilusioz besterik neskak eta mutikoak, eta begira udal taldea, Euskal Herria Bildu udal taldeko hainbat kide, eta korrikako arduradunak ari dira hortxe familia argazkia egiten une honetan. Eskerrik asko lankideok bidaltzeagatik irudi polita hau, ere bai hor ikusten ditugu Zaloa Basabe, Maider Beloki, hor ikusten ditugu. Xabi Garzia. Bai, hortxe, Asier Biurru, Naikako kideak, eta bar. Eta Txeba Mauleon, hortxe ere, petoa jantzita. Eta hortxe gure lankidea saltza guztiaren erdian. Aritz Pascual, norekin zaude oraingoan? Bada, estu izaten ari da gaur, baina ane elordirekin gaude. Seguronik korrika honetako lehendabiziko plater handienetarikoa izanen da hau. Bueno, bai, ez, Irun be oso plater handia izan zen, baina gaur ezin utzi egin hemen Iruñean, eta bertaratu egin gara, ikusten kristolako giroa dagoela. Nola ikusi dituzu Iruñeko kaleak? Oso ondo, Iruñeko kaleak eta Iruñerria orokorrean oso beteta, harrera oso ona eta oso pozik. Eta alkatearekin egoteko aukera izan duzue, alkate batek ere lekuko hartzea garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da, ez? Guk beti esaten dugu euskarak elkartzen gaituela eta eskutik joan behar dugula guztiok, eta kasu honetan eskerrak emon bebai Iruñan bat egiteagaitik korrikarekin. Zoane, mila eskera honit, animo eta segilanera. Zuei, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Ikusten duzue, jendez lepo hemen udaletxe plaza, dena prest, korrika, une batetik bestera heldu baita, onaino, Iruñeko erdiguneraino. Bai, une batetik bestera iritsiko da horra udaletxe plazara, eta hor ja ikusten ari gara jendea urduritzen eta ja prestatzen lekuko aldaketa egiteko. Eta hortxe irudi ikaragarri ederrak eta berriro Palestinako bandera gehiago. Bai. Aurtengo korrikan tokia unitzetan ikusten ari garen bezalaxe. Ala, konfetia! Konfetiak eta... Baina ze polita! Hau besta bata, ez ezagunatzen du besta bat dela, aldarrikapen besta bat, baina besta bat azken finean, eta hortxe ikusten dugu. Ze giroa, Marmari elkartekoak eskutan daukate oraintxe lekukoa, eta aurrera doaz. Txipi-txapa, gero, eta gertuago udaletxe plazatik orain. San Francisco kaletik San Francisco, hori da. San Francisco kaletik ari dira pasatzen, eta sartzear daude, hain zuzen ere San Francisco plazan, eta Ezpeleta Jauregiaren atzealdetik pasatzen ari dira orain, txipi-txapa korrika, erritmo bizian, erritmo honean,
eta jendea ezkerreskuin espaloietan, txaloka. San Francisco plazaren albotik igarotzen ari Eta dira. txaloka. Oraintxe bertan, momentu honetan. Bai. Ze jendetza plazan ere. Ikaragarrizko girora, eta hor Marga Kamareroren denda, denda gure kolaboratzaile. Aupa Marga. Eta hortxe da San Francisco plazan sartu da korrika. Ze koloretsu, ze polita. Hor San Francisco eskola. Hoixe baiet, San Francisco eskola alde zarrean ere euskararen auspoa, euskararen arnasgune garrantzitsuenetako bat. Eta ze garrantzitsua den eskola bat hor egotea, eta ze garrantzitsua de ereduarentzat, euskararentzat. Garrantzitsua da zinbestekoa. Bai, bizitasuna eman dio alde zarrari, inolako zalantzarik gabe, hor de eredua sartu izanak. Zalantzarik gabe bizia eman dio Iruñeko alde zarrari. Eta hortxe begira zen bat Zapateria kalean sartzen ari dira oraintxe momentu honetan. Bai, eta giro ederra, jendea pozik, eta... Bai, laiztara ikusiko dugu, orain putzu zuriaren albotik igarotzea, daude orain momentu honetan, azkar doaz. Beste batzuetan ikusi izan dugu korrika alde zarrean, hola? Ia oinez igarotzen ez da, eta kasu honetan, ez da, ala, abiadura... Ai, bizikleta horiek apurtu. Bai. Hortxe putzu zuriaren albotik pasatzen ari dira. Momentu honetan, beraz, azken txampa, udaletxeko plazara iristeko. Asiron, prestatu zaitez. Prestatu zaite, hasi, beroketa lanaia eginda izan beharra dituzu momentu honetan, zebazoaz aldapan bera. Bai, horre... Iritsiko dira ja, segituan mantxotzeko pausoa, esaten diete antolatzailek. Mantxotu dute musikare, bai. Hori da, orain ja oinez, orain lekuko aldaketa behar bezala egiteko, eta... Ez badila sobera azkar pasa, udaletxeko plazatik. Bai, turrumilka ezin da pasa. Orain, haitzu, alkate jaun batek hartuko duela lekukoa. Hori oso garrantzitsua da, oso simbolismo handiko kontua da. Hoi da, eta aldapa, Peñen Federazioaren eskutik jasoko du Joseba Sironek lekukoa. Gelditu da, orain salto kadenak udaletxe plazan. Hoixe baiet. Ze irudia hau. Denak dantzan, udaletxe plazan. Ze polita, salto. Buere bai, venga, buere bai. Oso ongi, neska batek... Udaletxeko plazan, bakizu. Festa. Dago txupinazoako eguneko irudia eta irudia. Horrentxe bertan, musu eta lekuko eman dio neska honek, Asiron alkateari inguratuta argazkilariz eta kazetariz inguratuta nola ez. Eta lehenbiziko pausoak hori da. Iruñeko alkate jauna, Joseba Siron. Hori da. Haze planta ona duen hor lehenengo lerroan joateko. Hori da, biharko egunkaritan ikusiko dugun irudia. Aupa, Asiron, bakeroz jantzita, sudadera grisarekin, peto kazetari koloretsua. guztiak aurrean argazkia egiteko, ze hori da. Gaurko argazkietako bat. Hori da. Erraren argazkia dela, baina argazkietako bat zalantzarik gabe. Planta honeko alkatea dugu zalantzarik gabe, hola korpuzkera zetan handia da. Handia, hoixe da. Hori da, eta earki ongi, hortxe, lekukoa eramaten estiloarekin, korrikalari estiloarekin. Estiloarekin, hoixe da, mantxo, ez du txandalik jarri. Txandalik ez. Gaurkoan. Bakeroak. Ja, outfita komentatu ondoren. Hortxe, ari dira ja, orain pasadio, Garbineri, ez da? Garbine buen hori pasadio. Aupa Garbine, zinegotzia, lekuko eramaten pospozik. Eta hortxe, hainbat udal taldeko hainbat kide daude, hainbat zinegotzi daude, orain korrikan, lehen argazkian ikusi izan ditugu, eta orain Aitziber kampioni pasadio. Aitziber kampion da, hoixe da, lekukoa daramana momentu honetan, merkatuko plazaren atzeko aldetik igarotzen ari dira, oraintxe... Zakatin atzean utzita. Hoi da. Eta orain maldan gora. Hori da, maldan gora. Josebak maldan bera hasi du, baina orain maldan gora egitea tokatzen zaio. Bai. Hor, pixko batean moteldu da erritmo baino logikoa da,
Noski orain hori... Jauregiko maldan goiti doa. Bai, hori da, artxiboko malda hori nahiko malda handia da. Aldapako San Fermin elizatxo hori dago. Baditu gradutxo batzuk, bai. Bai, artxiboren paretik pasatzen ari dira orain, aupa, hortxe. Hor jendeare, bai, udal taldeari animoak ematen. Bai. Eta txalo ez babesten. Bai. Eta ze meritua duten hor lanean ari diren guztiak, bai AEKako antolakuntza taldeko kide guztiak, zeinen ongi antolatua, eta zeinen jarraimendu handia ere egiten duten irudiak eta soinuak eta dena. Eta gero, noski, kazetariak eta bar... Hautxe ja, 23. edizioa dugu eta urtez urte jarraipena gero eta hurbilagokoa da, erran dezagun, ze... Imaginatu, hoi da, duela 23 edizio, egintzen lehenengo korrikak etzuela. Bai. Baina begira argazkilariak, ze lasterketak egiten ari diren, ekipoekin, eta kamera eskuan hartuta, kamera horiek pisatzen dute gainera, eta ari dira. Carmen Kaletik ari dira orain tipitapa. Joseba Aurreak du orain lekukoa, ezta? Bai, eta ja urrengo lekuko aldaketa, estafeta aldean, edo ginen dute hor, Zumalakarregiren, hoixe, atea, hor fonduan ikusten dugu, berriro, bagoaz, hortxe, maldan gora. Hortxe doa, Herriko Tabernaren aurretik pasatzen ari, momentu honetan, Carmen Kaletik. Carmen Kaletik orain, maldan gora. Navarreria alduko da. Bai, Santiago bidea bezala, hortxe, Carmen Kaletik, baina, jendetsuagoa. Bai, eta laiagoa. Hori da. Eta hainbat ikus ditzakegu, hainbat aldarrikapen hemen aurtengo korrika. Eta orain, begira, lekuko aldaketa izan da, lekuko aldaketa Arrano elkarteak hartu du hain zuzen ere orain. Horrek uste ditugu, Arrano elkarteko banderak ere bai. Hori da. Eta ikurrak, bengalak, denetarik. Hortxe bai, moteldu da, orain ere... Bandera horiak Arrano beltzarekin, Nafarroko bandera erraldoia, bengalen kea, eta hortxe ikurrak ikus ditzakegu lasterketan. Bai, moteldu dute pausua. Eta orain berriro, ari dira. Entzuten dugu jendea ere bai, oiuka. Eta hori entzuten ditugu ere AEKako kideak furgonetatik oiukatzen dutena jendeari animoak emateko. Ze politak irudi hauek hemen Iruñeko bihotzean, ez da Iruñeko aldezarrean, korrika ziztuan eta zorionez beteak. Hoxe, baietz kontatuko izut sekretu bat furgonetaren inguruan. Zabakigu furgonetak ez duela atsedenik hartzen korrikan, baina badaukete olako truko bat horretarako. Zer dute, bigarren furgoneta bat? Bai, bigarren furgoneta bat. Txandakatzen doaz. Gelditu behar izanen du, sikiera, ez dakit erregaiaz. Noski, joaten dira txandakatzen, furgonetak, tarteka bertzea, gutxi gora bera uste dut 14 ordu inguru mantentzen dela furgoneta bakoitza, eta tartean furgonetan doazenek ere atxeden hartu beharra dute, eta atxeden hartzen dute korrika igarotzen den herri hoietan. Katedralaren paretik pasatzen ari da oraintxe bertan korrika, hartzapezpikoa ez dugu ikusten. Ez du ikusten. Agian berandu, iritsiko da, hortxe utziko dugu. Hortxe, dormitaleriatik orain, edo merkete. Hor, ari dira orain, dormitaleriatik, txipi-txapa. Hoixe da, dormitaleria, ez, uste dut Kuria kaletik doaztela, ez da? Momentu honetan. Kuria kalean daude, hoixe da. Egia. Arrano elkarteko kidek daramate oraindik ere lekukoa eskutan. Bai. Hortxe korrikako hartutadunak erraten, erritmoa pixka bat jeisteko, ze azkar doaz. Bai, gero komertzianteek, aldezarreko merkatariek hartuko dute lekukoa. Hor ere... Begira, hortxe ze, jendetza, hortxe... Hor ere, komertzianteak, denda txikiak, aldezarrean,
toki guztietan horren beharrezkoak direnak. Komertzio txikiak iria egiteko, komunitatea egiteko. Haiek ere, korrikari sostengua eman nahi izan diote, eta kilometro bat hartu dute. Eta oraintxe estafeta kalean sartu da, korrika, oraintxe estafeta kalean, eta momentu honetan hartuko dute lekukoa Lezarreko komertzianteek. Orain entzierroren ibilbide bera egiten ari da, korrika estafeta kalean, gora. Hoxe, estafetan ere euskaraz, hala dio, korrikako arduradunak eta hala da, estafetan ere. Gogoratuko dugu, gu hipnotizatuta gaude, korrikaren irudiekin, baino ezin ahaztu Osasunak gaur Real Madrilekin jolastuko duela Sadarren, eta antxe daukagu, Eñaut, Sadarren, utzi dugu. Agirre Bengoa, konta iguzu. Zer giro Sadarren? Kaixo bikate, kaixo entzule lagunok, kriston giroa Sadarren, armaiak gorri eta gori, arro gaude euskaraz, arro gaude korrikaz, eta Osasunaz ere alaxe egon nahi dugu gaurkoan. Liderra dauka aurrean Real Madrid, ia alguztiduna. Bizi du talde presioa oso goieginaz, golaren bila berehala. Eta bueno, amaikakoak ere errepasatuko ditugu partida orain dela minutu bat. Amaikakoa plazaratu du. ATP-an Sergio Herrera, bosteko defentsan Jesus Areso, Unai García, Katena, Jorge Herrando eta Johan Mojika. Zelai erdian ari direnak Moncayola, Lucas Torro eta Moi Gomez, eta puntaren puntan Ante Budimir eta Jose Arnaiz. Beraz, bi aldaketa besterik ez Osasunaren amaikakoan, Arnaiz eta Moi Gomez dira berritasunak, eta Real pasatuko dugu. Carlo Antxotik honako amaika jokalariak zelairatu ditu. ATP-an Andre Ilunin, lauko defentsan Carvajal, Rudiger, Txuameni eta Mendi, zelai erdian Kamavinga, Valverde, Kroos eta Brahim Diaz, eta aurrelari bezala Rodrigo eta Vinicius Junior. Osasunak gogor ondartzen jarraitzen du, eta momentuz 2 minutu oso bizi, oso polit Sadar errekartzeko futbol zelaian. Horixe, eskerrik asko Eñaut, eta harremanetan egonen gara noski, jakiteko zer gertatzen den Sadarren eta zer esanik ez, golak ere aipatuko ditugu. Hoxe, adi egonen gara. Horixe, eta bien bitartean kalera itzuliko gara, hemen Alde Zaharrean dabil korrika. Eta oraintxe bertan, Gazteluko plazan sartzen ari da korrika, momentu honetan. Jendetza, ritmo honean, baina orain lasaixeago. Ikusi dezaten terrazan eserita den guztiek, eta korrikaren igaroa. Gogoratuko dugu gainera hemen kontua ez dela aberian hor iristen den lehenago. Hau, korrikaldi bat da. Bertzelako lasterketa bat da. Hori da, hau da, hemen denok irabazten ateratzen gara. Helmugara iritsiko dela, badakigu, 24ean Baionara iritsiko baita, aurtengo korrika 2700 kilometro egin ondoren, eta hoietako batzuk, Nafarroan barna eginen dituenak, begira oraintxe, Gazteluko plazan barna, Labako lagunek aipatu digute gaurkoan momentu honetan terraza itxiko zutela, ostatua itxita mantenduko zutela, korrikak iraun bitartean noski, korrikarekin bat egiteko, hortxe. Handikan pasatzen ari da oraintxe bertan korrika, eta hortxe, komerzianteak begira, Carmelo Butinik hartu du oraintxe bertan lekukoa. Begira, Carmelo, haupa. Bai, liburu denda badauka hortxe, bai, eta ari da orain lekukoa eramaten, bakizu nik ikasi nuela Carmelorekin. Bai, gela berean, txikitan. Bai, oso jatorra, Carmelo. Hortxe dugu lehenengo lerroan, lekukoa eskutan eta pozik. Ze irribarrea jartzen zaion jendeari lekukoa eskutan hartzen duenean, ze momentua den, benetan unkigarria. Unkigarria. Eta ari dira buelta oso ematen hortxe Gazteluko plazan. Hoxe, ikusi dadin, nabari dadin, entzun dadin, korrikan ondik doan. Bai. Txipi-txapa korrika, euskeraren alde, Iruñeko bihotzean une honetan, Gazteluko plazan jendetza, eta orain badugu berriro konexioa.
Gogoratu gure lankideak hortxe ari direla jotake elkartetak egiten. Eta Aritz Pascual, Arratsaldeon berriro norekin zaude? Bai, entzuten diazu, Bai, entzuten dizugu. Hementxe daude gure arratsalde honetako arerio handiena da petoneta. Petoak saltzen dituen furgoneta, zenta aztoratzen digu jendea. Iristen dira gurekin batera, hasten da jendea urduritzen, badator korrika, eta ez dator korrika, hau edatoz, petoak saltzera lasai. Bueno, hemen baditugu Zabalguneko bi bizilagun Zabal Sánchez elkartekoak, arratsaldeon. Arratsaldeon deni. Aizue, zuek elkarte berria izan arren, azen horrelak urtea Gurutze plazako parkinarekin? La bomba izan da. Horrek balio izan du, baita ere gure elkarteko ezagutza zabaltzeko. Zabaltzeko, ez da? Aizu, eta aurten animatu zarete gainera, korrikako kilometro hartzera, lehendabiziko aldia alda, Zabal Sánchez Lehendabiziko aldia, lehendabiziko aldia da, eta, bueno, gure proposamena handia da. Dirua lortzeko eta kilometroa horrentzeko eta oso pozik gara. Bai, eta oso urduri gaude. Petoa jarri diote bapatean hemen lagunari. Eta korrika txikia ere antolatu genuen lehenengo alditan eta oso bitxia izan zen. Galdu du? Eto batzuk, entzuten diazu ez da? Bai. Lehen, galetzen geniela, Iturramakoei, auzo batzuk badaukatela fama bat, beste batzuk, Iturrama eta zuek agian partekatzen duzue fama ez euskaldunarena. Nola da hemen antolatzea eta adibidez korrika txiki antolatzea edo gaur kilometro erostea? Zaiena izan da, zeren gure auzoan ez dago euskarazko kolegio publikorik, ez dago euskarazko kolegioak, ez da institutoa ere. Orduan hori izan da zaiena, baina lortu genuen. Bai, eta gainera jakin ezazue, karo, Zabalgunea badela toki bitxi, osea ez dago beste auzoak duten, beste auzoek duten egitura ez du. Eta hortasun baila gabiltzala, pues hori da baitare kostatzen dena horrela. Baina euskararen alde jende pila badagoela, Eta hemen ikusten ari gara, aizue bikote, gozatu gaur arratsaldea, animo, badatorrela korrika. Badator. Bagoaz irritzi dorrera. Bai, badator korrika ziztu bizian eta hor petonetako kideak libre gelditu dira. Hortxe, laster EH Bilduko kideek eraman dute, badaramate lekukoa orain, eta geltokiko lagunei pasako diete. Katrin Ginea ikusi dugu hortxe, ja lekuko hartzeko prest, eta bien bitartean bagoaz sadarrera uste dut berri txarrak ditugulako. Einaut Agirre bengoa, ze berri dugu? Berri txarrak lehenik eta behin, eta berri honak gero ze... Lehenengo gola Vinicius Juniorrek egin du Real Madridentzat, katenak benetan huts handia egin du huts Larri Osasunaren erantzak korner batean. Eta segundu gutxi bat Real Madrid Juniorri, beraz, benetan partida hasiera zoro ari gara izaten Sadar futbol zelaian. Ai ama. Zenbat emozio gaur hemen Iruña herrian, zenbat emozio Sadarren, zenbat emozio Iruñeko kaleetan. Hori da, eta ze lasterketa politek ikusten ari garen, oraintxe bertan, EH Bilduko kideek badaramate lekukoa hori ikusi dugu Fernando Barrena, forma honean, Bel Pozueta ikusi dugu, ere bai hortxe, lekukoa eramaten poliki hurbiltzen ari dira, haien lekuko aldaketara, eta hartuko dutenak izanen dira, hain zuzen ere, geltokiko lagunak. Miren Zabaleta da, ez? Orain lekukoa daramana? Oraintxe Miren Zabaletak lekukoa eskutan, Gurutzeko plazan, bai, San Miguel Elizaren paretikan. Momentu honetan hortxe daude. Eta hortxe Bergamin kalean... Zabalgunean ere. Sartu dira. Zabalgunean ere, korrikaren presentzia hortxe. Ze Gurutzeko plaza azken urtean aritzeko goratu digun bezala.
eztabaida gune bat izan dugun tokia, Gurutzeko plaza. Irabazitako batalla. Irabazitako batzuetan irabazten dugu. Bai. Guk eta Zuhaitzok irabazi dugu batalla osongi. Eta esan bezala, oraintxe bertan ja, lekuko aldaketa, geltokiko lagunek hartu dute orain lekukoa. Ea, momentu honetan ikusten ari gara, lekukoa jaso dutela eskutan, ezta? Ez dago sobera argia, oraindik pasa dioten edo ez, baina hortxe doaz, zabalgunean. Bai. Bueno, jarraituko dugu korrika hurbiletik, hementxe gaude, adi, zuzenekoari, oraintxe bertan iragarki batzuk eta bueltan gaude zuekin. Ozen denok, eman bide Euskal Herria irratiare! Euskal Herria irratia. Inkestagileek galdetzen badizute, esan ozenki, Euskal Herria irratia entzuten dut eta arronago. Egin dezazun bidea. Kaiku Kooperatiba. Kalitate handiko produktua ekoizten dugu, lehengairik onenarekin, abeltegi onenetako esnea. Kaiku Kooperatiba gara, ekoizlea gara. Optika Iruña. Entzumena hobetu, sensazioak berreskuratu. Ongi entzuteak bizi kalitatea dakar. Horregatik gure laguntza eskaintzen dizugu, zure entzumenaren estudio eginez eta behar diren baliabideak eskainiz. Optika Iruña, Aiozko monasterioa 4, Donibane auzoko osasunetxearen ondoan eta optikairuna.com webgunean. Carmen Kaleko Herriko Taberna, aste guztia irekia, eskaintza paregabearekin. Eguerdietan eguneko menua edo asteburuko menu berezia. Gauetan karta zabala, entxaladak, bokatak, hamburgesak eta razioak. Ostegunetan gure talo mitikoak. Gainera, ardo karta berezia. Carmen Kaleko Herriko Taberna, Iruña. Iturrama bigarren hezkuntzako institutoa. Derrigorrezko bigarren hezkuntza eta batxiergoa euskaraz martxoaren 19an aste artean ate irekiak Iturramako Zibiboxen. Hitzorduak arratsaldeko 5etan arte plastikoetako batxiergoaren aurkezpena, arte plastikoetan bakarra Nafarroan eta 6:30etan gainontzeko batxiergoetakoa, ibilbide guztiak eskaintzen dira. Iturrama institutoa kalitatezko irakaskuntza publikoa, zatoz gu ezagutzera. Biatz, rokodromoa, maila guztietako erronkekin ornituriko bulder instalazio zabalak, kirol eskaladan aritzeko lekua, zailtasun ezberdineko bide eta makurdura aldakorrekin. Adin eta maila guztietako ikastaroak, hastapenekoak 6 urtetik gorako aurrentzakoak eta helduentzako entrenamenduak taldeka. Informazio guztia, biatz.com webgunean eta sare sozialetan. Biatz rokodromoa, Landabengo industrialdean gaude. Arantzako herrian, Arantzako aterpea. Bortzirietako arantza naturarekin bat, zure opor edo aisialdirako toki paregabea. Arantzako aterpea, argibideak, arantza.net webgunean. Martxoa koltsoiaren hilabetea. Aprobetxatu koltsoneria Gorritxoren eskaintza. 60 urte daramagu produkturik aurreratuenak eta markarik onenak zuretzako ekartzen. Koltsoneria Gorritxo, Tafalla 26 bis, Tuterako Benjamin 8 eta Urdaz monasterioa 51. Koltsoneria Gorritxo, bizi atxedena. Koltsoneria Gorritxo, vive el descanso. Bodegas Leire kongi etorria ematen dio 23. korrikari. Arro herri, aurrera korrika. Arro herri korrika. Bi, iru, 23. Arro herri korrika. Arro herri korrika. Hau, poza ikustea, besteak beste gure kolaboratzaileak, gure adiskideak hemen lekuko eramaten orain. Katrin Ginea esate baterako, geltokiko koordinatzailea ari da hortxe pozik lekukoa eramaten. Eta horitxe... Gure kolaboratzaile sarea hortxe baitago. Noski, euskal komunitatearen parte gara, euskal komunitateak egiten gaitugu ere, eta hortxe gaude, korrikan, momentuetan geltokikoak
lekuka eskutan aurrera doaz. Eta orain horre bigarren zabalguneko merkatuaren paretik ari dira pasatzen. Eta bidenabar, agur bero bat ere bai, noski zabalguneko eta aldezarreko eta ermita gainako udal merkatuetako kide guztiei. Eta orain nor sartuko da gure lankidea? Orain hortxe daukagu, Maialen gure lankidea ere, esperoan, norekin zaitu, Maialen ongi inguratuta ikusten zaitugu. Bai, super ongi inguratuta. Hemen gaude Burlatako batzordeak hartuko du orain lekukoa, eta hemen animatu da Amaia eta bere familia gurekin hitz egitera. Nola dutzu izena, a ber? Mara. Zuk? Izari. Eta bueno, gaur korrika asko egingo duzue? Bai. Bai, noraino egingo duzue? Igual atarrabiaraino. Igual atarrabiaraino, bai. Igual bai. Bueno, Amaia, esan didazu, goizean goizetik zaudetela urduri. Bai, oso urduri. Gainera, bidairentzat da lehenengo urtea. Ze duela 2 urte jaio zen, eta elurre zegoen, eta ez zuen ezer ikusi. Eta Mara ez da gogoratzen, ze 3 urte dauzka, hasi que gaudea tope. Bueno, ez dakit, aukera asko izango duzun kilometro asko egiteko, baina behintzat... Hori da, emango dugu, eta alduguna eman, a tope. Bueno, berehala... He ido la korrika por allá. Ikusi duzu handi datorla? La he oído. Entzun duzu? Etorri da kamioneta, ez da? Bueno, familia, a ber datorren eta ongi joan dadila, bale? Eskerrik asko! Nola esan gugu, tipi-tapa! Korrika! Hori hemen giroa. Ze giro polita. Ze giro polita, hoixe da. Ze giro Amaia, gainera gure komunitateko kidea ere bai, zenbat aldiz elkarrizketatu dugun, besteak beste, Senegali buruz hitz egiteko eta elkartasun kontuetaz hitz egiteko. Eta begira norrari den, hortxe! Nor daukagu, EITB-ko lagunak, hortxe. Eta korrika buruan ez alda gure Albina, ez da ardaz. Ara, egia, Albina. Ikusia, eta bera ikuskoen zaiola. Bere hile eta Oian Erangoa gure lankide oiak eta EITB-ko lankideak eta kideak hartu du orain lekukoa. Oiane hortxe ziztu bizian eta korrikarekin bat eginez eta zepoza eta Albina hortxe, bere hile hori luzea. Erritua mantentzen olatuak egiten badoazte hortxe korrikalari guztiak, azairudia ere bai. A ber, oso ongi. Nafarroa kalean etorbide luze hortatik badoazte. Eta horrein Albinak hartu du. Eneko Garziak, Albina Stardust, drag artista ikaragarria gure kolaboratzailea Flop Kultura, gure podcast arrakastatxu horretako egiletako bat, bera eta Divina Komedia, hau da, Danel Pascual, ari dira, astero, hementxe oso podcast ikaragarri. Aizu, eta ordoa, erritmoa markatzen, oso Albina. Oso ongi, artista. Pasatu lekukoa momentu honetan. Tako iri gabe, Albina, baina zapatila hori, Ziur nago, takoiekin ere eginen zuela, ziur nago. Ez daukat zalantzarik. Kasual, hoxe da. Oso ongi, artista handia eta kementxua. Eta ze indartsua, ze pertsona indartsua, zeinen euskaltzale amorratua eta zenbat gauza polit eta eder ikusten ari diren LGTBI, Ea, zerbait eran behar du ere, kolektiboren alde. Mikro hartu du. Ea entzuten diogun. Bueno, hor, somatzen dugu, Albina zerbait esaten ari dela, baino ez dugu entzuten, bagoaz sadarrera, orain notiziak ditugulako, Einaut, arratsaldeon berriro, zer gertatu da sadarren? Albistea eta oraingo atxarra da, ze Real Madridek 2. gola egin du, 18. minutuan, aurretik jarri du talde merengea Dani Carvajalek. Egia esan, Real Madrid ez dutzen ari zen, Osasunaren zelaian erabat paratuta eta egonkortuta zegoen, paseak eskuinezker kateatuz. Markaketaren ardura, Mojikak zeukan, Johan Mojikak, eta Kolonbiarra ez da fin aritu, eta gero esan barra dago erremate akrobatiko nahiko bitxia, baina eraginkorra egin duela Dani Carvajalek, beraz, 18. minutua Sadar futbol zelaian, Osasunak 1, Real Madridek 2.
Osasuna bat, Real Madrid bi, albiste txarrak bada Sadarretik, ea gorritxoek aurre egiten dioten orain baukate. Tartea partidua mitz gelditzen da aintzinetik eta jarraituko dugu, hortxe izanen dugu einaut, edo zein gauzarekin berriak ematen Sadarretik. Eta bagoaz berriro lera bagoaz Maialen Uarterekin, beste gonbidatu batekin dagoelako gure zain. Arratsaldeon Maialen, norekin zaude? Kaixo, arratsaldeon iritsi da Asier Biurru, Nafarroko korrikako koordinatzailea. Zer moduz doa korrika? Oso ongi, hemen gaurkoan Euskararen herriaren hiriburuan. Nik uste dut ikaragarrizko harrera egin diogula korrikari, edo egin diozuela, ze ni autoan bainoa. Eta Iruñan edo Iruñerrian osartuko nintzateke erraten sartu denetik, eguraldiak aurten lagundu du, aurten ez dugu izanen aurreko urteko argazki, olako argazki epikoak edo izendatu genituen, baina aurten izanen dugun argazkia da jendearen argazkia, jende pilo bat atera delako kalera, eta gaina haren ez ikusten jende guztia horrela, burua goian, harro, eta adirazten hain zuzen ere hori, zer izan nahi dugun, eta horre mertze jendek ze komunitate osatu nahi dugun. Eta, esan diguzu kotxea zoazela alde batetik bestera, korrika egiteko aukera izan duzu dagoeneko? Bai, korrika egiteko aukera izan dut, egia itortzeko gu bagoaz pixka eta aurretik, eta jende asko biltzen den lekuan jeitsi eta lagundu edo jendeari mesedez eskatu bastertzeko, ze, klaro, furgonetak etorri eta pasa behar dira, jendea baldin badago etzen delako pasa, eta orduan egin dut korrika, baina niri tokatu zaitu horrengoz egitea korrika lekukoaren aurretik. Gero nik bihar bai izanen dute aukera korrika egiteko, gaur gehiago lanean edo. Gaur jendetza Iruñan, Iruñerrian, ez dakit momenturen bat hautatzeko eskatuko banizu, ze momenturekin geratuko ez zinateke hasi eta orain arte? Oso galdera zaila da, eta galdera honi erantzuten baldin baino, seguro gaizki gelituko nezela norbaitekin. Oraingoz, biztan da, heldu gara Aldezarretik, Aldezarrean beti jende pila bat elkartzen da, Aldezarrak aurten duen zerbait bada, zorionez berriro ere udalak kilometro erosi duela, orduan jende asko etorri da babestera, lehen erranduan moduan babestera eta adiraztera arrotasunez euskaldunak garela eta euskaldunak euskaraz bizi nahi dugula. Eta gero, aurten izan dugu Osasunaren partida, suposatzu ja hasiko zela, ez dakit oso ongi ordutegiak baditutola. Eta bat eta bidoaz. Begira. Eta bertan jende asko bildu da, suposatzen genuen, ze jendea joan nintzela futbola ikustera, baina gehi aitortzeko sorpresa izan da, ze jendea futbola ikustera joan da, baina jendea gure zain zegoen, venga, aia korrika egiten aldugun eta gero futbolean sartu. Eta orain arratsaldeko ordua datuz, eta suposatzut ere olako asko izanen direla, baina oraingoz, igual, aipatuko nituzke bi horiek, eta barkan azatela gainerakoek, baina horre bizi izan ditugu momentu desberdinak edo bereziak edo. Aipatu duzu Iruñeko udalak azkenean erosi duela kilometroa, baina izan dira udalen bat ez duena erosi, dena den udalak ez, baina jendea batu da kilometro hori erosteko. Hortik asko dugu eta magia hori existitzen da, magia hitza jarriko dut, ez dute bertze zerbait jarriko, eta hori da, azkenean udala da herriaren ordezkaria, eta udalak ordezkatzen ez duenean herria, herriak egiten duena da erosi, eta udalak erosi behar zuen hori eskuratu kilometro hori, eta herriaren abarko lukuen kilometro hori korritu eta lekuk gara eman. Gaur Iruñerrian, eta hemendik aurrera zein da zure asmoa? Begira, nik bihar hartuko dute tartetxo bat lagunekin eta familiarekin gozatu alizateko korrikaz eta gure aletxoa jartzeko, eta hainbat kilometrotan ere parte hartuko du, hainbat lagunekin edo hainbat erakunderekin, eta gero aste artean berriro furgonetara igoko naiz, eta bertze ikuspegi batetik ikusiko du karrera, eta bertatik biziko dut. Irratian izan zinen lehengo egunean, mezu polita bota zenuen, aurten maitatzetik egitera pasa behar dugula gehiago. Argi dago, maitatzen aldugu asko hizkuntza bat, baina maitasunak erabili gabeko zerbait ustuko du eta erdolduko da, orduan maita dezagun, maitatu behar dugu, baina bereziki erabil dezagun eta ekar dezagun ahora eta mingainera gure hizkuntza hau, lehen hasieran ere errandut, Euskararen herriaren hiriburuan gaude eta soma dadia eta izan dadia hala. Beraz, Nafarroko korrika koordinatzaileak hartuko du lekukoa uneren batean edo ez? Espero du baietz, orain gaur egun ja familia dugu eta umeek ere hartu nahi dute, baina espero dut segundo batzuetan aukera emanen diatela, ze nik ere ikaragarri maite dute momentu hori, eta izugarria da bizi duzuna lekukoa eramaten duzunean.
Zierbi urrun ongi joan dadila, ikusten ari gara dagoeneko furgoneta iristen ari dela, berehala etorriko da korrika, eta utziko zaitugu hemen ere pixka korrika egitea, eta ea guk ere aukera hori dugun. Oso ongi, esker mila eta animo furgonarekin. Horixe, oraintxe iristen ari da korrika, berehala iritsiko da Burlatako sarrera honetara, eta hemen ikusiko dugu. Hoxe baietz, ikusten ari gara ja Belosoko maldan behera doala korrika eta pentsatzen ari ginen, plano berean sartu behar dira. Hortxe daukazue ja iristear, ikusten ari gara, jendetza, lekukoa eskuetan daukala momentu honetan dagoeneko ja Burlatako korrika batzordeak, ezta? Primeran. Eta hortxe Eta hortxe, Burlatako korrika batzordeak hartuko du lekukoa, eta gero ja, San Francisco kaletik sartuko da Burlatan, hor Burlatako udalak hartuko du, eta jarraian ja, Atarrabi aldera joko dute. Gero berriro, Iruñera itzultzeko, txantrean sartuko dira, Antsoainen ere ibiliko dira, Arrotxapeara abiatzeko gero. Bai, beraz, gelditzen da korrika oraindik Iruñerrian egin ditu kilometro jo batzuk, egin ditu 25 kilometro inguru daramatza dagoeneko. Orain, ongi, baina moteltxo doa. Moteltxo orai da. Gozatzen ari gara korrikaz, ezta? Adineko, bi pertsonak daramate orain lekukoa, erritmo motelxiagoan, baina zeinen polita, ez da ze gustora, eta gozatzen, hain zuzen ere, une magiko hauetaz. Hoxe da, daukagun ekimenik parte hartzaileenetako bat badugu korrika, eta adin guztietarako tartea badago. Bai. Hori zalantzarik gabe. Hori ikusi beharra da, Beloson maldan bera, Joseba Sionek erraten zingun bezala maldan bera joatea, beti da errexago laizterka egiterakoan behintzat bai. Baina tokatu zaio gero maldan gora ere bai, hor artxiboko malda hori ez da txantxetakoa izan. Hoi da. Oraintxe bertan maldan behera doazte, eta lasaitasunez, hoixe da lasterketaz gozatu zen. Segituan ja Burlatan sartuko da korrika 23. Edizioa ari gara bizitzen, ari gara kontatzen hemen Euskal Herri Irratian zuzenean soinuz eta irudiz. Hor gure bi lankide Aritz Paskual eta Maialen Ugarte biziki ongi ari dira. Hoxe baietz, beriek ere kilometroak egiten ari dira. Bai. Eskerrik asko lankideok, eskerrik asko moto gidariok, zeka motorrean badoaz, eta hor gidari batzuk prestu eta finak ari dira gurekin elkarlanean. Eskerrik asko hemen Amaia, Igor, Juan Cruz, Lantalde Zabala. Ari gara hemen kontakizun honetan, gozatzen zuekin batera noski korrika zoragarri honetaz. Noizean behin Euskaldunok behar ditugu alako ilusio txuteak. Bertze hitziko ixe da bera. Azken batean, guztiok sentitzen gara honen parte Euskaldun gisa eta beharrezkoak ditugu ere bai horrelako momentuak, zalantzarik gabe. Burlatan gaude. Hortxe. Ikusten gero ere bai, eta argazkilarik eta kazetari pila ere bai lasterketa honetan ikusten ari gara momentu hauetan ere. Bai, Burlatako korrika batzordeak hartu du lekuko. Hori da. Oraintxe bertan, eta gero udaleko, Burlatako udalak erositako kilometroa izanen da, beraz hor, imaginatzen dugu Burlatako udaleko kideak ikusiko ditugula lekukoa eramaten. Hortxe, karrika honetatikan pasatzen ari dira, San Francisco kalea da hori? Hoixe da, San Francisco kalean doaz. Hor gogoratu, Aikak baduela bere euskaltegia, Burlatako euskaltegia. Ze pozik doazten lekukoarekin eskuetan, momentu honetan, jendeare animoak ematen ze beharrezkoa den hori ere bai. Eta mendikan Burlatatik Atarrabiara pasako dira, eta Atarrabian dago hain zuzen ere Aritz Paskual gure lankidea. Arratsaldeon berriro, Aritz, norekin zaude? Arratsaldeon lankideok, ez dakizuela nor pasatu den gure aurretik. Bai, petoneta berriz ere. Susmoa dugu, petoneta dela. Hementxe ari gara, petoak jartzen, hementxe ditugu, Atarrabiako alkate, Mikel Oteiza baita, Mikel Asiain gero abaiko parlamentari, gure kolaboratzaile edo bentsate solasaldietako partaide, hementxe ditugu biakia prestatuta. Mikel, korrika etorri zara, ikusi zaitugu beroketak egiten. Beroketa egin behar da beti, bestela badakizu gero zaintiratuak egoten dira eta hori guztia eta hori ez genuke nahi, beraz. Ez bada, sasoian egoteko beroketa egin behar dugu eta sasoian, korrika egiteko prest.
Alanda guztiz ere, sasoian korrika egiteko prest, sekretu bat kontatuko dugu, Atarrabiako udalaren kilometroa oso motza da, erdibitu duzuelako, hau zer da? Bai, bueno, talde, Atarrabian bakizu herri oso bizia dela, eta beraz, talde, askotariko talde daudela, eta guztion artean denek parte hartu nahi dute, eta denon artean banatu behar dugu kilometro bat zatika, denek bere, bueno, Euskararen aldeko izaera, solaskideak. Eta, bai, Aritz, berreskuratu dugu, seinalea? Ea orain entzuten dizugun. Soinua etzaigu iristen behar bezala. Lehenbiziko hitzak bai, aditu ditugu. Abian koberturarekin, estaldurarekin. Ja, ezakit segetatuko den, agian bakizu erabilera handia dagoenean, pues izango da hori, edo interferentzia egongo dira. Aizue, iluntzen ari zaigu zerua, ez da uholderik etorriko, hau izaten delako Atarrabiako kezketako bat. Bai, bueno, gaur uholdea, bai egongo dela uholde bat, baina bestelako uholdea. Gaur uholdea euskaltzalena izango da, así que espero dut, benetan Atarrabian uholde haundi bat egotea gaur. Duela pare bat aste edo hiru, ja aste gertatutakoak ja antzita? Bai, erabat, bai. Zorionez, bakarrik pixka bat ikusi zen, eta gertu gelditu bazen ere, bueno, pues ez zen ezer gertatu, eta dena txukun garbi eta prest. Beraz, gaurko uholdea euskaldunena izanen da, ikusten duzu hemen behintzat Atarrabian ja dena prest, entzuten dugulako musika gerturatzen ari dela, esan dugu oso herri txikia, baina oso populatua da, beraz dituzten kilometro bakanak, banatu behar dituzte hainbat eta hainbat eragileen artean. Ez dakizuen nola dagoen kalea hemen Atarrabian, jendez beteta elkarte ezberdinetakoak, zinegotziak, alkatea, Pade Ziganda ikastolako gurasoak ere ikusi ditugu prest, Atarrabian korrika sartzeko, segundo eskaz falta direnean. Primeran, mikrokilometroak beraz hortxe Atarrabian. Eta makro jendea, hori bai, makro euskaltzaleak, zalantzarik gabe, hor Atarrabian. Eta poliki ari gara bidea egiten Burlatatik Atarrabia aldera doa korrika, gogoratu, gero berriro, Iruñan sartzeko txantreatik eta arrotxapeatik. Orain, etenaldi txiki bat eginen dugu, mezu interesgarri batzuk aditu eta segituan gatoz bueltan. Izategatik eta zorionak gaurko gara... Bilabesan sartu, eserlekua lortu, sakelako atera, eta... euskalherriairratia.eus, Iruñerriko Euskaldunon agerkaria. Une oro gaurkotua, Iruñerria, entzun, ikusi, gozatu. euskalherriairratia.eus. Elurretan eskalatzen, eskiatzen, mendian ibiltzeko materiala, segurtasun kontua da, egin apustu ziurra. Basati kirolak, esperientzian oinarrituriko aholkularitza, Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Ezagutu Caja Ruralen disfruta seguro plana. Babes handiagoa izango duzu aseguruak taldekatzean hilero ordainduz. Gainera, abantaila esklusiboak izango dituzu, kudeatzaile pertsonala, orientazio medikoa eta telefono bidezko aholkularitza juridikoa, aisialdiko esperientziak, gozatu bizitzaz eta gainontzekoa Caja Ruralen esku utzi. Kontsultatu baldintzak seguros.rga.esen. Txipi-txapa korrika Burlatan dabil, udal taldeak hartu du lekukoa eta kilometroa bertarizkun alkatea ikusi dugu, hor lekukoa eramaten eta orain ja beste kide batzuei pasadie, baina guk orain bidaia azkarra eginen dugu sadarrera jakiteko zertan ari diren, hortxe, Osasuna Real Madrid. Eina Utagirre Bengo, arratsaldeon berriro zertan doa kontua? Kaixo, bikote, momentuz markagailua ez da gehiago aldatu, 20 minutu oso zoro izan ditugu, 3 ditugu Osasuna. Golak, egia esan, Real Madrid bigarren golak esan nahi dut ez dio onik egin eta kostatzen ari zaio Real Madrid estu hartzea, baloia batez ere
Espainiarren hanketan dago. Oro har ez dugu orain arte Osasuna txar bat ikusi, momentu batzuetan izan du borondatea presioa goian egiteko, aurkariari kosk egiteko eta arriskua ere sortu du, baina esan bezala Real Madriden bigarren golak mina egin eraso batean, Arrek gora jaurti duenean, areaz kanpotik, orain minutuan gaude, esan bezala, bat eta bi ari da galtzen Osasuna Real Madriden aurka. Horixe, beraz, golik ez gehiago momentuz, bat eta bi galtzen ari da Osasuna Real Madrilen aurka, eta bai, gertutik segituko dugu noski informazioa saderretik heldu zaiguna. Bitartean hori begiak hiltzatuta ditugu pantailetan, hortxe ikusten ari garelako burlatan dabilela korrika eta lekuko aldaketa pila izaten ari da. Normala da, jende guztiak hartu nahi duelako eskutan, ez da, lekukoa. Zuk izan duzu noizbait hartzeko aukerarik? Nik ez dut sekula hartu, ez dut momentu hori sekula bizi, zuk bai. Nik behin, bai, ni oso zaharra naiz eta horregatik urte asko, korrika asko bizi izan ditut. Baina bai, uste dut behin edo hartu nuela, baina lakinen ziztu bizian. Oso polita da. Momentu zoragarria izan hori da lekukoa eskuan hartzarena, eta ikusten da, nabaritzen da. Juanito Gorritiren lana, bai, Remigio Mujikak egin zuen lehen bizikoa, baina gero Juanito Gorritik komentatzen zigun bezalaxe, gaizki diseinatuta zegoena edo, eta irekitzen zen, eta barruko mezua galdu zen, eta berari enkargatu zituen beste bat egitea, eta hori da, orain erabiltzen. Hoxe da, lehenengo mezua, lehenengo edizioko mezua galdu omen zen bidean, ordutik ez da sekula berriz ere galdu, eta espero dugu aurten ere ez galtzea. Hortxe haukagu gure lankidea, Maialen, Uarte, konpainia honean, kasu honetan ere bai, norekin zaude Maialen? Bai, Oskar Zapatarekin gaude hemen, topaguneko kide, arratsaldean. Baita zuei ere. Beroketak eginda, ja prest. Bai, goizuko 8:00 martxan. Bueno, zu ikusi eta lehenengo gauza zure pegatinan fijatu naiz. Nola jarriko zenuke irakiten euskararen heltzea? Beno, nik uste aspaldiko osagaiak eta berriro lapikoan sartu eta ikusi behar da atarabian zer egosten den, baina pentsatzen dut gauza berri eta ilusionagarri bat sortuko dela laster batean. Lapikoan ja sartuta duguta. Osa, lapikoan ja borbor eta zerbait aurreratzerik? Karreika luzen, kale nagusian alegia, egonen da aukera beste topagune berri bat, irekitzeko laster batean, ezagutzeko laster batean atarrabian. Bale, hori orduan berrikuntzen artean, topagunetik gaur korrika egiterako garaian, zer mezu? Mezu batez ere baikorra, ez da, Euskaren aldekotasunen aldeko ekimenik politenetakoa da, ez, korrika eta arrotasun handiz parte hartzen dugu honetan, ez da, eta ere ikusten dugu badela lekukoa ere hurrengo urteko euskaraldia, etorriko den euskaraldi berri eta berritu horretarako ere bide ere ematen digula. Zer aurrera pauso eman beharko genituzke euskarari osasun are handiagoa emateko? Bueno, nik uste dut batetik badagoela kontzientzia linguistikoan eragiteko garaian gaudela, ez da, benetan euskaraz dakien horiek guztiei eskatu behar diogu eta aukerak eman behar dizkiogu euskaraz bizi ahal izateko, euskara gehiagotan erabiltzeko, gehiagorekin, eta hori da nik uste dut errezeta haun politena edo emankorrena. Gaur zure lehenengo kilometroa da, edo ibilia zara dagoeneko korrikan? Aurtengoan. Aurtengoan lehen da bizikoa izanen da, bai. Eta asmorik beste nunbaiten korrika egiteko ere bai, edo? Bueno, erreleboak hemen inguruan baditut eta haiek egingo dituzte, nik egingo ez ditudanak, bai. Bueno, beraz, beraiei pasako diezu korrika egiteko lekukoa. Bai, noski, bada garaia ere, lekukoa pasatzeko. Bueno, hemen gaude, Atarrabiako sarreran, zain noiz iritsiko korrika, berehala, entzuten ari gara dagoeneko furgoneta eta berehala iritsiko da ona. Bai, zalantzarik gabe bertan izanen duzuetita eta bitartean, hortxe ikusten ari gara lasterketa burua Atarrabiako kaleetanen barna. Orain Mikel Oteiza alkate jaunak hartu du lekukoa, goratu du besoa, hau ere alkate handia da. Hoixe baiet. Eta hortxe goian jarri du lekukoa. Eta, hainbat eta hainbat, tarte luzeskan, beste pertsona batek eraman du lekukoa kasu honetan, aulki gurupildunean doan pertsonak eraman du. Eta, denok egokitu
argitu dute noski erritmoa, karrera noski inklusiboa delako denok dugu, korrikaz gozatzeko eskubidea eta aukera, zer gauza polita, ez da? Gauza derra da, eta gauza derra gertatzen dira korrikan, eta uzten dizkigun irudietako bat, hoxe izaten dare, bai ez? Orain aur txiki-txikiek hartu dute lekukoa, eta horiek ere motelxeago doazenez, korrika ere motelxeago. Aur txikiek, gazteek, helduek eta zarrek denok badaukagu aukera korrikan parte hartzeko, hor ikusten dugu, Atarrabian zehar doala momentu honetan korrika, handik Txantreara sartuko da, berriz ere Iruñera, gero Antsoain eta Arrotxapea zeharkatuko ditu. Berriro azterketak euskeraz egiteko eskubidea aldarrikatzen duen pankarta ikusi dugu. Gogoratu iparraldean bereziki ari direla borroka horretan, ez da, hortxe frantsesez egin behar izaten dituztelako azterketak naiz eta bizitza osoan euskeraz ikasi izan. Hoixe da, bera, aldarrikapen horrekin dabiltzate dagoeneko ja urte batzuk, eta aurten korrikaren edizio honetan aldarri hori hartu da pixka bat lema edo aldarrikapen nagusi gisa, beharrezkoa guztiz horrekin bat egitea, azken batean euskaldunok eskubide osoz azterketak egiteko aukera izan dezagun. Atarrabiako lasterketa hemen korrikaren abira zeien detxu eta zeinen polita, zenbat ikur, zenbat bandera, zenbat aldarrikapen eta zenbat poz egun honetan? Hoixe da, oraintxe lekuko aldaketa eman da, berriro ere. Eta bai, ari gara orain ikusten, Atarrabiako korrika batzordeak ere hartu duela lekukoa, eta benetan jendetsua, Atarrabian, baina begiraz, nola ikusten den fondo hori, ematen du. Hoixe da bera, ze hor, Iruñean eta Iruñerrian, osongi, harrera ederra egiten ari zaio korrikari egun osoan zehar, arratsalde eder honetan. Zelan polita egiten duten furgonetatik ere bai, Hoixe bai, zor daude. Eta animoak mantentzen, ez da? Mantendu beharra da azkenean lasterketaren erritmoa eta hortxe lan garrantzitsu bat egiten dutena furgonetatik ere bai. Bertan zabaldu dute beste pankarta bat, gurea defendatu. Eta hor Euskal Herriko 7 herrialdetako ikurra, Euskal Herriko ikurra, gogoratu dezagun. Hori da, orain kendu araziko dietela Atarrabiako frontoitik, ez da? Epaia, atera da esanez, hori ikur politiko bat dela, eta kendu egin behar dela frontoi publiko horretatikan. Euskal Herriko, armarria, hoixe da, aldarrikatu egiten duten ere bai. Orain, gelditu da seko, korrika, lekuko aldaketa bat izan da, eta txiki batek hartu du, eta orain berriz martxan jarri. Hoixe, oraintxe bertan Azkabarteko jendeak dara maskutan. Neskatiko eta mutikoak hartu dute, txiki-txikiak dira, hauek ze izanen dute, 5 bat urte. Gehienez jota, hoixe da bera, bai, txiki-txikiak dira. Eskutik helduta, orain beste neskatu bati, eman diote lekukoa, eta orain 2 neskatok eramaten dute. Eta orain are txikiago bat ikusten dugu, apenas ibiltzen ez dakiera, eta hori ere, korrika! Bai, hoixe da, bera, korrika. Bere hankatxo laburrekin, korrika, orain aita txoke kendu du erditik hain zuzen ere harrapatua ez izateko. Oinez, ikasi berri du, eta dagoeneko korrikari da. Orain aitaren besotan, ze gustora. Horixe, giro polita, familia asko, gazteak, adinekoak, aurrak, gazteak, zederra, Euskal komunitatea zindartxu bizkorra den ikustea, ez da? Hori da denok eskertzen dugun baikortasuna, begira? Gure un betxo txikintxoak hartu du orain bai. Begira, badaki zertan ari den. Peto handia, lekuko ikaragarri handia, baina trabarik ez. Tipitapa, akaso izanen dugu, izan daiteke korrikako edizio honetako lekuko eramailerik gazteena. Nik uste dut ez dela iristen ez da 3 urtetara ere. Baina, tira, eman diote lekukoa, bera baina ondixagoak hasi, baina tira, eraman du duintasun osoz. Duintasun osoz, elegantzia oso. Elegantzia. Hoixe baiet. Peto ere luze xamarra, baina tira, ongi. Eta orain ja, gazteek hartu dute,
eta ari dira pasatzen ziztu bizian. Momentu honetan, hoixe da, Tarrabiako kale nagusian barren ari dira, eta herriko korrika batzordeak hartu du lekukoa, hoixe da bera. Horixe, korrika euskaldun eta euskaltzale guztiona da, eta hori da irudikatzen ari direna, auzo lagun desberdinak ari dira hartzen lekukoa eskutik eskura pasatzen. Eta bagoaz, berriro kalera, Aritz Paskualekin galdetuko diogu, gara, zenbait jende duzun inguruan, konta iguzu, Aritz, non eta norekin zauden? Kaixo. Bai, begira, bagaude 514 kilometroan, Txantreako plazatik 3 metrora, eta begira, nola gauden inguratuta, aurrez inguratuta gauden, agurtu kamera, aurrak, eta gogoratuko dugu, tipi-tapa, tipi-tapa. Begira, zenbat jende bildu den gaur Txantrean, ikaragarria da, kalea jendez beteta, orain utziko dugu, hemen ditugu lekuko eramaileak deitzen zirela. Uste dut, Markel, kaixo Markel? Kaixo, prest zaude korrika egiteko? Ara, ze txikia den bera Markel, eta begira, zapatiak prest ditu. Behindoan, Eider, zuek zer zarete, ikastolakoak hemengoak? Bai. Eta noretan zu lekuko? Pues, zozketa baten bidez egin zen eta izan nintzen, irabazi. Ta, urduri edo ze? Bai. Bai? Begira, zenbat jende ikastola, eta horre neska horri eta Markel txikiari tokatu zaie. Hortxe entzuten ditugu berriz ere. Bakigu horrelako jendetzarekin eta hori zaintzu. Ikusi zaitugu ongi, baina tarteka soinua moztu egiten da. Baina eskerrik asko, orain begira esaten digute, Sadarrera, joanen garela berriro, Einautagirre bengoa, arratsaldeon berriro, konta iguzu, ze berri? Lehen zatia bukatzear da, 3 minutuko luzapena adierazi du epaiak Martinez Munuerak, eta ematen du, 1 eta 2 emaitzarekin bukatuko dela, bere txarren esango dugu, Osasuna ondo ari dela bukatzen lehen zati hau, azken 5-6 minutuetan berpiztu eginda, batez ere jaurtik eta oso ona egin du area ertzetik, eta gelitu oso ona egitera behartu du Andre Ilunin atezaina. Gero penalti eskaera bat ere izan da Real Madriden area barruan, eskua eskatu dute gorritxek, baina ez du alakorik adierazi epaiek. Gero Torrok beste jaurtiketa bat egin du atera, eta jarraian Real Madrid 3. egitear izan da. Valverdek erdiraketa bat egin du, Mojikari eman dio baloiak, eta Sergio Herrera hor salbatzaile agertu behar izan da. Garekin, hortxe dabil, Atarrabian oraindik ere, 511 kilometroan dago lasterketa momentu honetan, eta hemendik Txantreara sartuko da, ikusi dugu gure Aritz Paskual lankidea bertan zegoela, Txantrean dagoeneko hortxe bizilagunak esperoan daude, noiz iritsiko. Izugarrizko giroa. Begira, Oskar Zapata hortxe ikusten dugu,
lekukoa hartzen eta konpartitzen txiki batekin hain zuzen ere, eskutik helduta badoaz biak, eta topaguneko burua hemen Nafarroan, eta euskaltzale borrokatua langile neka ezina, esanen genuke Oskar Zapata, eta hortxe ari dira txipitxapa korrika bizian Atarrabian. Hor, ja, begira Pedro Atarrabia ikastetxearen institutuaren paretik pasatzen ari dira, bidebilgune horretan. Txigelditzen zaio Atarrabian korrikari irtetear dago, herritik, eta bere alaba Iruñerrian izanen dugu, Txantrean Iruñean izanen dugu berriz ere korrika, ea ikusterik daukagun momentu hori ze polita izanen da ere bai. Txantreako auzoan sartzen ikustea. Txantreatik Arrotxapeara sartuko dira, eta, bueno, Arrotxapea Iruñeko auzorik handiena, 20.000 biztanle pasatxo, baina nire galdera da, Txapea baino ondagoa, Txantrean 18.000 pertsona bai bizi direla. Eta orain, zati berri bat eraikitzen ari dira, etxe berriak eraikitzen ari dira, hor, Irubide Parke horretan. Bai. Eta, 26. Bai. Hora, hemen datuak ematen ari dizkigute. 26.000 Arrotxapean eta udalerri independente izatekotan Nafarroko 3. izanen zen. Ados. Orain Txantrean 18.000, baina, bueno, ez dakigu zen basartuko diren etxe berri horietan, pentsa, bloke horietan. Batzuk bai. Ez dut uste, zenbaki horietara iristeko aia emanen duen, baina egia da, Txantreako auzoa azten ari dela. Bai, hortxe Txantrea eta Arrotxapea auzo laguna. Iruñeko langile auzo historikoa, benetan ederra, bertako hiriko historiaren primeran, eta izugarrizko giroa. Izugarrizko giroa, hortxe ikusten ari gara orain gizon bat lekukoa eramaten, esku batean eta bestean ume txiki bat. Eta hortxe, pozik eta gustura, hoixe bai dela, transmisioaren irudia. Oida. Adineko pertsona bat eta txikia. Batzuk ere uzten dizkigu korrikak haunitzetan, eta uste dut horretarako ere baliagarria dela. Ilusio hori euskararekiko maitasun hori etxetik ikasita eta txikitatik ikasita. Belaunaldien artean eta herrien artean eta eremuen artean elkartzeko balio duena. Azkenean Euskal Herri zabalduzean zabaltzen dene lasterke bat da. Eta aitortza bat, ez da, gu baino lehenago izan direnei, zenbat maitatu duten euskera eta zenbat lan egin duten guk orain hemen bizirik eukitzeko, ez da, gure hizkuntza, gure kultura. Bagoaz berriro kalera, Aritz Pascual agurtuko dugu berriro. Aritz, konta iguzu, norekin eta non zaude zehazki? Ara. Norekin? Begira norekin nagoen. Petonetarekin, da gure itzala egun guztian zehar, eta garo, gurekin datorrenez, aztoratzen du jendea. Aranda guztiz ere, begira, lehen egon gara, ezakit ondo aditu den, Bernate Txepare ikastolako ikasleekin egon gara, eta orain hemen Eunateko ekartuko dute, hau da, pixkot, elduxeagoak direna. Nor daukagu hemen? Oian Biedma. Oian Biedma daukagu hemen, Txantrearra, prest altzaude korrika egiteko? Bai. Aizu, lehen da biziko aldi alda, lekuko hartzen duzuna? Ez, duela 2 urte hartu nuen. Bueno, Petoneta badoa, bai, agur, Petoneta, mesedez, zentada gure itala. Entzute? Entzuten dizu orain, Aritz, bai? Tarteka mozten da, ber, orain? Bai. Haze zarata. Orain bai? Orain bai. Eske, geneukan Petoneta gure ondoan, zeuden hemen bi lekuko eramaile, baina bigarrena lotxatu zaigu, beraz Oianekin geratuko gara. Txantrean sartu dagoeneko korrika, beroketa lanak egin aldituzu, Oian? Keba. Kirolari altzara ba? Bai, atletismoa egiten dut. Ara, tira, atleta bat daukagu gurekin, esan aldizute gaur mantxo egin behar duzula, hau ez dela lasterketa? Ja, badakit. Zure lagunak agian beldurtuta egonen dira, atzean utziko dituzula? Keba. Ez? No. Ez daude beldurtuta. Aizu, ze mailan zaudezu? Lehenengo, DBH, no. DBH lehen da biziko mailan? Eso, baina. Bai. Eunate institutoko ikasea, uste dut pixkot urduri daukagula atleta hau serio lasterketaren aurretik, eta prest korrika egiteko,
Tira, segi beroketak egitera, egingo dugu bueltatxa bat, ikus dezazuen ere hemen, Aritz, gauza bat, hemen petonetaz ari gara, petoak ari direla saltzen etengabe, baina zuk ere oso peto polita. Dotorea dara mazu. Eman buelta. Emango dugu buelta, begira, zer daukagan atzera. Gure peto propioa daukagu, Euskal Herri Irratiko petoa, eta guen gabiltza oiuka petoak saltzeko, eta jende aztoratzen, hemen dekan besarka da, petonetako endako, eta ere haiek lan bikain egiten dute, begira, ara nor ikusi dudan, Saio Alkaiza ikusten dute hemen, saietuko gara gerturatzen? Bai, Begira, begira, jarrituko nau kamerak, egingo diogu olako atrako moduko bat, saioari, zuzenean, esaiozu eskapatzerik ez duela. Saioari atrako bat eginen diogu. Saioa, Reyes eta Miren Mindegia dituzu mikrofonaren bestaldean, zu agurtzen, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Aizu, saioa duela 2 urte lekukoa eraman zenuen. Nola gogoratzen duzu elur arteko korrika hori? Oso uno polita izan zen, gaina bertso eskolako aurrekin batera hartu genuen lekukoa, eta oso horitzapen ona dauka, eta urten etzai gutokatu, baina mentxe egonen gara masan. Txantrean korrika egiten, txantrean ere gire euskaldun polita dagoelako, ezta? Bai, Alde Zaharran korrika egin dugu, lagun batzuekin, oinez jeitsi gara, eta horren asmoa da txantrea bai, antxoina, eta ea kilometro feminista egin dezakegu, eta, ea aguantatzen dugun. Saio Alkaiza bertsolariaz gain atleta bikaina dela erakusten ari da. Alde Zaharretik ona korrika, iaia lekuko eramango duen atleta baina hobeagoa. Alde Zaharretik ona oinez, Alde Zaharran korrika eta oinez. Aizu, gozatu gaur ere korrikan, eta ea ikusten zaitugun gero antxoengo kilometro feministan? Ea, ongi pasa, aio. Ikusi duzu atzatrakoa egin diogune Saioa Alkaizari, baina beti bezala oso jator hartu gaitu. Hemen txantreako kilometroaren zai. Ikusten ari nahi zor nire auzolagun guztiak, aizu. Horre ikusi ditut Joseba, Arantxa, Elena, Marti hartu txikia eskapatu zaizuna, Marti hartu artisau handi horren semea. Eta begira, Marti hartu, aita, Inigo Marti hartu, bere gurpildun aulki berezi horrekin, handbike horrekin ikusi dugu, Atarrabiatik txantrearako bidean, prest zegoela, bera ere hor sartzeko prest. Korrikan sartzeko prest. Eta hori ikusiko duzu Erkuden txokarro ere bai, ez? Momentu batetik bestera. Erkuden lehen ikusi dugu zabalgunean, eta gurtu dugu. Baina oso azkar gindoazen motorrean, egon gara gelditzekotan, baina ezin izan dugu hori egin. Nik uste nuen alderantziz, bera zuek baino azkarrago, zijoala. Bai, izan daiteke. Zenta hauek jaten diren abiaduran ikusgarria da. Aitzu, gu ere antxoain aldera joanen gara, ea hortxe korrikare egiten dugu. Hoxe baietz, animo Aritz, jarraitzen zaitugu. Eskerrik asko, aio! Eta hortxe ikusten dugu korrika. Hortxe, gure bertzen kolaboratzaileetako bat, gure bertzen lagunetako bat, hortxe daukagu. Oskar Sadagomi ikartu du lekukoa, eta orain utzi du momentu honetan, hain zuzen ere. Tarte batean eskutan eraman du Oskar Sadak lekukoa, oraintxe bertan. Egan Nafarroa elkarteko kide historikoa esanen genuke, eta gainera 7 dendako dendaria oso maitatua txantrean. Auzoko bizilagunik ospetsuenetako bat, Zalantzarik gabe, ospetsu eta maitatuenetako bat. Hori da, aupa Gomi, aupa Oskar Sada. Eta hortxe ikusten dugu... Txantreaka auzoa, bete-betean, denak lasterketarekin bat egiten, hortxe ikusten dugu, ze polita irudi hau ere bai, ze polita. Nik uste du ja ez dela inor gelditzen etxean une honetan txantrean, denak daude kalean. Eta ikusten dugu nola, lehen Alde Zaharrean zoden personetako batzuk, eta unitz izanen dira Alde Zaharretik jeitsi direnak orain txantreara, arrotxapeara ere, ziur aski, jeitsi izanen dira, lasterketa jarraitzeko, bai, iriaren toki desberdinatean azkenean, Batzuk egiten dituzte kilometro pila, bai, batzuk hola ozta metro batzuk egiten ditugu, baina beste batzuk biztan da kilometroak egiten dituztela. Eta hortxe, beraz, Txantrako korrika batzordeko kideak ari dira lekukoa elkarren artean pasatzen, bat abertzari, eta txantreatik igaro ondoren, igu Antsoainen zehar ibiliko dela, Antsoaingo korrika batzordeak ere hartuko du, baita Antsoaingo udaleko kideek ere, eta Saio Alkaizak esan digun bezala, Iruñerreko mugimendu feministak ere hartuko du lekukoa Antsoainen, noain anaiak kalean. Dagoeneko ja 513 kilometroera iritsi da lasterketa, egin ditu kilometro batzuk dagoeneko Iruñerrian,
Zenolako giroa txantrean, aur txikiak, familia gazteak, adineko pertsonak ere bai, denak bat eginda, euskeraren alde zebeneun politak irudi hauek, eta hor bizilagunak, eta bizilagunen aniztasuna ere, ikus daiteke, eta hori zoragarria da, denok bat eginda euskeraren alde. Eta jendearen irribarrea ikustea, momentu horietan beti da, arraspozgarria ikustea, egiten duen hoixe da, eragiten duen ilusio hori, oraintxe bertze txikitxoa daukagu lekukoarekin eskutan. Hoixe euskeraren etorkizuna. Hori da. Hortxe ari da lekukoa eramaten, ume txiki batek, hartu du eta oso pozik, oso martxa orain, hola, poliki martxan botela. Hortxe doa. Aizu, ez du importa, berreskuratuko dugu denbora behar denean. Ez da, baina orain, une hauek dira gozatzeko. Bai, eta merezi du horrelako irudiak ustea. Hau ikusgarria izaten ari da, nola auzo guztietan. Izugarrizko babesa izaten ari den gaur Iruñerrian korrikak. Hori da, Txantrea plaza mitikotik ari da pasatzen, oraintxe bertan korrika, ikurrinak ikusten ditugu, Palestinako bandera ugari ere ikusten dugu, elkartasuna nola ez, gehien sufritzen ari direnekin, hortxe da, orain Txantrean ikusten ari garena, Bernate Etxepare ikastetxearen paretik ari da pasatzen orain korrika, kale horretan goratu lehen Xularri ikastola egontzela, eta Arturo Kampion ikastetxea, gero bat egin zuten biek, eta D ereduko ikastetxea handi eta ederra sortu zuten, Bernat Etxepare, baina Xularri ikastola, Maiurra ikastola eta Hegoalderekin udal ikastola osatzen zuten bere garaian, eta hori ere oso garrantzitsua izan zen, ze udaletik sortutako D ereduko ikastetxea, ikastetxe publikoa garai hartan oso aurrera pauso handia izan baitzen. Noski baietz. Eta beste txikitxo batek hartu du orain lekukoa, ze polita, ze poza, eta hori da Markel. Noski Markel, lehen elkarrizketatu dugun Markel, hortxe zegoen zain. Espero du, eta hor dago lekukoarekin eskuan, pozik. Bai, tokatu zaio zozketan, eta hori, eta eramaten ari da lekukoa, eta bere aldeamenean orain beste neska hori, Bernat Etxepareko ikaslea, eta horrek hartuko du lekukoa. Begira, hortxere, izugarrizko jendetza, Txantrea, zeharkatzen ari dena momentu honetan. Bueno, eskerra. Gainera guk lehen lerroa ikusten dugu bene irudietan, ez dugu ikusten non bukatzen den. Eskerrak ez dagoela, hola, espaloietatik joateko beharrik, ez da? Hori da. Goratzen duzu, Pentsa. Hau espaloietatik bakarrik egingo balitz, Inauterietako segizioak, eta nola egin behar ziren, espaloiestu horietatikan, eta nola esaten ziguten aurreko alkatek, eta ze gogorra. Bada, ezinezkoa, jendetza da ari delako parte hartzen. Hori da, Tarrabiako alkateak erraten zuen bezala, jende uholde bat badagolako gaur korrikan, eta honi ezin zaio utzi, hau da jendeak erraten duena. Primeran, eta bandera moreak ere hortxe ugari gainera mugimendu feministak hartuko du. Hori da, eta hain zuzen ere, hortxe daukau gure lankidea Maialen Uarte mugimendu feministako kideekin, ez da? Ez, momentuz, ez oraindik ez, hortxe daukagu prestatzen, segituan izanen gara berarekin, momentuz, hor jarraitzen du, korrikak aurrera, Txantreako auzoan, oraindik ere. Primeran, bai, ari dira. Hor dugu Markel eta konpainia, zelen ere ikusi dugu. Lekuko hartzeko prest daude dela. Horixe, izugarrizko giro polita, eguraldiak ere laguntzen du, zalantza izpirik gabe, eta ilusioz hartu dugu denok korrika asteburu honetan Nafarroan. Asteburu ederra, asteburu ederra egokitu zaiguna korrikaz gozatzeko hemen Iruñerrian, eta asteburu osoz, bertan izanen dugu korrika Nafarroan. Orain Maialen hortxe dugu. Agurtuko dugu. Mugimendu feministako kideekin, arratsaldeon, Maialen berriz ere. Kaixo, arratsaldeon. Antxoainen gaude, hemen hartuko du lekukoa mugimendu feministak, Iruñerriko mugimendu feministak, eta hemen Amaia eta Izaskun, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Urduri?
Bai, oraintxe bertan gainera azkeneko antolakuntzan eta bai. Bai, korrikan beti urduritasunak sartzen dira, bai. Bueno, ikusten dugu pankarta bat ere baduzuela prest, gaur Euskararen aldarriarekin batera, zer aldarrikatuko duzue? Bueno, feminismoak ere korrikan espazio bat izan dezan, espazio gainera bisibilizatu bat, nahi dugu hasierako parte hori ardezan feminismoak eta bereziki gaur egun Iruñerriko mugimendu feminista osoak, herrietakoak eta auzetakoak, eta hori saiatuko gara, bederen. Esan zenukete mugimendu feminista badela Euskaldunare bai? Bai, gure identitatearen parte da, Iruñaren aniztasunaren parte da, eta feminismoa euskaratik eta euskararako egiten dugu ere bai, noski. Mugimendu feministak joan den azaroaren 30ean greba egin zuen, eta bertan, aldarri ozen bat zaintza lanena. Gaur ere, hori nolabait ikusaraziko da. Bai, hortarako ekarri ditugu kamiseta batzuk, elkar zainduz arriskutsua gara, eta hala diogu, eta elkar zaintza eta gure arteko aldarriak ozen aldarrikatuko ditugu gaur ere. Gaur eta gainontzeko egun guztietan, hori baita orain mugimendu feministaren hildorik garrantzitsuena jorratzekoa, auzo, herri, Euskal Herria maila osoan. Martxoaren 8an ere aldarri hori bera eraman zenuten kalera. Ez dakit mugimendurik sortu den dagoeneko aldaketarik ikusi duzuen zaintza arloan. Bai, grebatik ikusi da, lekuan lekuko bakoitzak bere arazoak dituela, baino beti zaintzaren struktura horren inguruan, eta bai, bakoitza, herri auzo bakoitzak bere arazoaren inguruan, baino bai, bada hor lanketa bat bidean hori iraultzeko. Erabaki duzuen hor hartuko duen lekukoa, elkarbanatu egingo duzuen, nola egingo duzuen? Bai, noski, elkarbanatua izango da, bai. 3 bikote gaudeia da, eta orain elkartuko gara hemen gauden guztiak, eta nahi duenak eramango du. Zorte hon, eta baduzu erronkaren bat, noraino iristeko asmoa? Hori ari gara, aber nork egin duen gaur arteko denbora hortan, pixka bat kirolaren beroketa, eta horren arabera erabakiko dugu nork aguantatzen duen. Ongi joan dadia, eta guk hemen utziko dugu. Eskerrik asko, Maialen eta gonbidatuak bikain joan dadila, korrika hortxean soainen, baina oraindikan gaude txantrean, oraindikan gaude, eta txantreako korrika batzordeak hartu du, hain zuzen ere lekukoa, eta hortxe, ari dira gazteak batez ere lekukoa eramaten. Gazteak, aurrak eta gazteak ez, ikusten ari gara gehien bat, hor lekukoa hartzera animatzen direnak, baina garrantzitsuena. Lasterketak aurrera jarraitzen duela, oraingoz txantreako auzoan oraindik ere, eta txantreatik goratu dugu, Antsoain aldera eginen duela, eta hortik, arrotxapeara, ikusiko dugu, horre zer nolako harrera eginen zaion lasterketari, begira ze irudia, ez da ikusten non bukatzen den ere lasterketa, jendetza ugari bai. Baina bitartean gubagoaz sadarrera, handikan pasoa eskatzen baitigu Einaut Agirrebengoak, arratsaldeon berriro. Dagoeneko martxan da bigarren zatia Sadar futbol zelaian, aldaketarik ez da izan, momentuz partida hasi duten 22 jokalariak Sadarreko berdegunean, eta 4 minutu jokatu dira bigarren zati honetan, golik momentuz ez, aukera garbirik ere ez, ea Osasunak beste urrats bat egiten duen bigarren zati honetan. Lehenengo zatian aurre egin dio Real Madridi, pena izan da, bigunegi aritu dela defentsan, eta Real Madrilen aurka akatsak egiten direnen, opariak egiten direnean, garesti ordaintzen da, hala gertatu da lehen zatian, baina esperantzari eutxiko diogu, batez ere, Ante Budimir esnemamitan dabilelako, lehen gola Osasunarena, bat eta bikoa, banakoa kasu hartan, Osasunak partida berdindu duenean Ante Budimirrek egin du, 15 gol daramatza dagoeneko denboraldi honetan, horrek esan nahi du, mende honetan ez dela egon gorritxorik, sasoi bakarrean hainbeste gol egin duenik, beraz ea goiari usten dion kroaziarrak bigarren zati honetan. Horixe beraz, Sadarretik heldu zaigun informazioa Einaut, eskerrik asko. Gero itzuliko gara, noski jakiteko ze gertatzen ari den Osasuna Real Madrid partidu horretan, baina bitartean hortxe segitzen dugu txantrean
Eta korrikan. Korrikan segitzen dugu, honek ez du geldialdirik, lasterketa ez da gelditzen, ez da momentu bakar batean ere, eta hortxe ikusten ditugu txantrako bizilagunak, korrikarekin bat egiten. Aizu, eta esaten diozunean jendeari, kanpoko jendeari zer den korrika, eta ez dela gelditzen ez egun, ez gau ez ere, eta 2007 kilometro egiten duela jarraian, eta lekuko eskutik eskura aluzinatu egiten dute. Eta ez da gutxirako. Aritz Pascual berriro dugu hortxe gurekin solas egiteko prest, konta iguzu, horre ja prestote zauden, bai? Bada, begira, entzuten hau zue, orain bai, ez daukagu estaldura arazorik? Orain ez? Ze ongi, begira, Arrotxapera etorri gara, 512 kilometrora etorri gara, eta begira, bitxikeri bat kontatuko dizuegu. Zenta hemen ditugu bi neska mutil, eta itzue, baina zenbaki daukazu hemen jarrita? 275. Hau ez da kilometro hau? Ez. Zenbat kilometro korritu dituzu, gaur arte? Ez dakigu. Noiz hasi zinen korrika? Atzo. Atzo, arratsaldean edo noiz hasi zinen korrika? Arratsaldean. Eta gero orain etorri zara edo beste kilometro gehiago egin duzu? Bai, beste batzuk. Zeintzuk, noiz gehiago egin duzu korrika? Kontatu didazu lehen, goizean ere ibilizarela korrika. Atzo arratsaldean non egin zenuen korrika? Artaxo, ez? Eugi, gaur Artaxon, eta orain joaten gara Antxoinera. Eta zure arrebare zuek egin du? Bai. Bai? Zu ere, atzo, konta iguzu, non korrika egin zenuen? Eugiko portuan. Eta zenbat kilometro hor egin zenituen korrikan? 3. Gaur goizean non? Artaxon. Eta hor zenbat kilometro? Bat edo bi. Bat. Eta gaur Iruñan non hartu duzue kilometroa? Hemen Antxoinen orain ikusi hor dugu eta pixka. Baina Aldezarrean ere ikusi zaituztegu korrikan? Bai. Ez zareten ekatzen korrika egitetik? Ez. Eta hau izanen da azkena? Ez dakigu. Zenta, zuek nondik etorri zarete? Sakanatik. Sakanatik, ikusten duzue, sakanatik. 2 egun korrikan ia gelditu gabe, Arrotxapean daude orain, Antxoinerako bidean, eta oraindikan korrika ez da sakanara iritsi. Sakanan ere korrika egiteko asmoa daukazue? Bai. Baita ere. Aste artean iritsiko da sakanara korrika, eta ikusten duzue, Reyes Miren, zenolako 2 korrika profesional ditugu gurekin hemen. Superaurrak ditugu. Superaurrak. Aizue, bada hemen gaude, oraindikan aurrerapen askorekin iritsi gara hemen Arrotxapera aldera, eta laster hemendikan ere Patxi Larrainzar ikastolako aurrak izanen ditugu, baita Ezkaba aldizkarikoak ere, beraz saiatuko gara beste 2. konexio bat egiten hemendikan, haiekin ere solasteko aukera daukagun. Nahi duzunean Aritz, eskerrik asko, eta agur berezi bat super aur korrikalari hoiei. Superaurrak, bai, beroketak egitera. Venga, tipitapa, venga, berotu. Eta hemen ari gara ikusten, baina txantreako azken metroak egiten ari dela korrika ja Antsoainera hurbiltzen. Dagoeneko Antsoainen sartu da. Bai, dagoeneko Antsoainen dago, eta Antsoaingo korrika batzordeak hartu du dagoeneko lekukoa, oraintxe Antsoaingo auzoa zeharkatuko du Arrotxapara bidean, baina, 3 kilometro eginen ditu auzoan zehar, korrika batzordeko kideak eta mugimendu feministak hartuko du gero lekukoa bertan, eta ikusiko dugu, ze hortxe gara zuzenean jarraitzen, bakizue oraindik ere Iruñe herrian, 5 eta 5 erdiak inguru ditugu, eta pare bat ordu gelditzen zaio oraindik korrikari gurean, beraz, jarraituko dugu, unez-une, nondik da. Arrotxapeara doaz, gero Artika, Berriozar, Artika Berri, Bustintxuri, Sandu Zelai, Donibane, Ermitagaina, Barainain, Etxabakoitz, eta Zizur nagusia hoixe da, gaurko plana. Hori da, gaurko ibilbidea, eta ez da gutxi izadenetara, 60 kilometro inguru izanen dira, badakizu, eguerdian iritsi dela korrika gurera, eta
eta hor jarraitzen du, momentuz, Primeran. antsoainen, hortxe, ikusten dugu. Eta hemen gogoratu zazpiak arte egonen garela zuzenean entzuei eskaintzen kontakizun hau hitzez eta irudiz aurten lehenbiziko aldiz irudi bidez ari gara erretransmisioa egiten eta eskerrik asko lankide guztiei izugarrizko lan egiten ari direlako bai hemen kontrolean gure baliabide guztiak korrikara begira. Hori da, kalean daudenak eta hemen kristalaz bestaldean ditugun teknikariak Igor eta Amaia eta hor dena zuzentzen Juan Cruz Lakasta. Hortxe lan talde zabala zuekin partekatzeko ilusio momentu hau, ilusio beteko arratsalde hau. Korrika hemen Nafarroan gogoratuko dugu. Asteburu honetan 653 kilometro denera, baino gero beste bitxanda gehiago izanen dira Nafarroa garaian. Izan ere, aste artean sartuko da berriz korrika Nafarroa garaira, Ziordiatik Goizuetara bidean, eta ondoren, igandean, 24ean, izanen dena korrikaren azkeneko eguna, Oiartzundik Lesakara bidean sartuko da, tandik berara eta sarara igaroko da, Baionara iristeko, helmugara iristeko, beraz, guretik izanen dira aukera kilometroak egiteko Nafarroa garaian, beraz, hoxe da. Eta hori aukera ederra egiteko kilometroak egunez eta gauez ere bai. Noski, zegu gaur hemen gaude eta gaur ezin dugu parte hartu hemen Iruñerrian gertatzen ari den korrikan, baina kamisetak prest ditugu ezagite egin marko dugu alako kilometroren bat edo pausu batzuk eman marko ditugu. Eta nonbaitera joanen gara. Nonbaitera joanen gara korrika egitera, baina momentuz bagoaz Sadarrera. Hori da. Antxe, Eñaut, Agirre bengoa lankide, arratsaldeon berriro Eñaut. Arratsaldeon bai, 56. minutuan gaude Osasuna eta Real Madrilen arteko partida bat eta bi, momentuz markagailu ez da gehiago aldatu golik ez bigarren zati honetan, aukera garbirik ere ez, lehenengo zatiarekin alderatuta erritmoa bestelakoa ari da izaten, hala ere gorritxok badute borondatea bigarrena sartzeko, argitasun pixka bat edukitzea falta zaie, pase batzuk kateatu eta konfiantza hartzea oraintxe baloiarekin Real Madrid dugu, Brahim Diaz ezkerre galetik, Real Madridek 3. gola egin nahi du, 3. golak bai, partida erabakita utziko lukeia, baina momentuz Osasuna ez da sufritzen ari atzeko lerro horretan, Madrid hildarre jarraitzen dute baloiarekin, lehen zatian ere, baloiarekin partida lokartu egin dute, ia aspertzeraino aritu dira paseak eman eta eman, eta oraintxe ere, hala ari dira Carlo Ancelottiren jokalariak, Antonio Rudiger motzean jokatu du, Osasunaren zelaian sartuta Real Madrid, ezkerra galetik aurrera egin nahian merengeak Rodrigo, falta egin dio Jon Moncayolak eta falta arriskutsu izango da Real Madrilen alde, Jon Moncayolak egin du falta eta esatea, partida nahiko etenda izan dugula bigarren zati honetan, lehenik eta behin minartuta izan delako Moi Gomez, oso falta itxusia egin dio Eduardo Camavinga frantziarrak, eta gero jarraian Torrok Camavinga berari falta egin dio, baina kasu honetan Osasunako jokalaria izan da min hartu duena, eta bi jokaldi horietan txartel horiak izan dira. Lehen kasuan Camavingak ikusi du txartel horia, eta bigarrengoan Lucas Torro izan da. Ea orain ze gertatzen den faltan, Toni Krosen falta, zuzenean Sergio Herrera. Hauxe, beraz, Sadarretik kontatu diguna Eñaut Agirre bengoa lankideak eskerrik asko informazioa helarazteagatik. Bat eta bi momentuz Sadarren, ea buelta ematen diogun markadore hori. Eñautek esan duen bezalaxe, Osasunak borondatea badu, gola sartzeko. Hori da garrantzitsuena edo, lehenbiziko pausua. Mantendu bezala, orain digelitzen dira minutu batzuk, ikusiko dugu nola doan partidare bai, bitartean hemen jarraituko dugu, korrikaren nondik norakoak ikusten eta jarraitzen zuzenean. Bai, eta, Antsoaingo udalak hartu du orain lekukoa, Antsoainen dago korrika, eta hortxe baino jendetza ikaragarria, ikusten ari gara, irudietan, eta hortxe beraz, Antsoaingo auzo lagunak udalak hartutako kilometro horretan.
lekuko aldaketa edo lekuko pase asko izaten ari da eskutik eskura, denok ilusio egiten digulako zalantzarik gabe, lekukoa hartzeak momentu batean. Hori da, 517 kilometroan daude zehazki, eta handik, Iruñerriko mugimendu feministak hartuko, eta hortxe ikusten dugu, gure lankidea, Aritz Pascual, nondik zabiltza, Aritz? Arrotxapean, ez da? Arrotxapean jarraitzen dut, bai. Hau bai dela auzo ondia, eta ez, atarrabia bezala txiki-txikia geratu zaigula, jaurra. Beno. Eta hemen Arrotxapean kilometro desente pilatu ditugu, eta hemen 520 kilometroan, nork hartuko du lekukoa? Auzoko aldizkaria den Ezkaba aldizkarikoak. Hementxe ditugu Ezkaba aldizkariko kideak, prestere korrika egiteko, uste dut gainera, kilometro partekatua dela, hau, ezta? Guk eraman behar dugu lehenengo partea, Larrain eskolakoi lekukoa pastu, eta hiek uste dut Peña Arrotxapeako jendeari pastuko beharko diotela lekukoa. Auzo kronika egiten duzu zuek Ezkaba aldizkarian, ezta? Zenolako bizia dauka euskalgintzak, euskarak zenolako bizia dauka hemen Arrotxapean? Nire ustez, dauka bereziki nahiko bizia gaztengan, ez? Ja eskolan, Patxi Larrainzar eskolari ezker batez ere, jende pila bat ikasi du, gazteetan ikuste gazteek ere erabiltzen dutela nahikoa, eta ja gero nire adineko jendearen artean ez dago hainbeste jende, baina etorkizunari begira nik uste egoera positiboa dela. Helduak egian erabilera gutxixeago, baina behintzat horrelako ekimen euskaltzaleetan parte hartzeko grina, kalea jendez lepo ikusten ari gara. Bai, euskaldun izaten edo ez, jende pila bat, auzoko gehiena hori edizio guztietan korrikarekin bolkatzen da eta... Bale, aitzue bada eskerrik asko, Ezkaba aldizkarikoak, egin beroketa lanak, eta bagoa zirrintzi horrera edo sadarrera uste dut. Gola sadarren, eskerrik asko Arrotxapeko jendeari. Eñatu, Agirrebengoa, konta iguzu? Gola sadarren eta tamalez ez da gol gorriduna gorritxoa baizik eta Real Madridek sarturikoa 60. minutuan, 1-3 egin du Brahim Diazek berriz ere Nafarrak auskorregi defentsa lanetan. Ze ez da gola izan Real Madridek jokaldi dotore kalitatezko baten ondorio izan, baizik eta beste hutsegite larri batek eragindako istripua baizik. Baloia Real Madrideko atezainak zeukan, zer egin du? Baloia luze jokatu, Zeleierdiko jokaleri baten bila, jokaleri horrek baloiari buruz eman dio, buruz luzatu du jokaldia, horra agertu da Brahim Diaz, aurre hartu die Unai Garziari eta errandori bakarrik gelditu da Sergio Herreraren aurrean eta gola egin du. Gol klasikoa, kalitate handirik ez daukaten taldek sarritan erabili nahi izaten duten jokaldia golak egiteko, balaxe egin dio gola Real Madridek Osasunari eta 1-3 handiren bat gertatu beharko litzateke Osasunak gaurkoan punturen bat arramazkatzeko. Oi, 1-3 aldapan gora jartzen ari zaigu sadarreko partidu hau. Eskerrik asko Eñaut, aberia urrengoan berri oberik ematen diguzun. Ea buelta emateko astirik daukaten gorritxoek, estu aldian daude. Maldan gora, artxiboko aldapa hori baino makurragoa. Bai, pentsa. Baina tira momentu honetan, hortxe doa, orain ez doa aldapan gora, xuxen doa, korrika gurean eta morez jantzi da kasu honetan izan ere, Iruñerriko mugimendu feministak hartu du lekukoa, irudi ederra hau ere, guzten ari zaiguna, hemen momentu honetan. Hori da, feminismoa... Eta Arrotxapeara iristen. Feminismoa eta euskalgintzaren arteko ezinbesteko lana, eta elkarlana. Eta zaintza lana, erraten zuten bezala, hilabete honetan gogoratu dezagun, martxoaren 8 izan dugu berriki, eta hortxe feminismoaren aldarria, ere bai, zaintza lanak partekatzen aldarria. Partekatua, eta ongi banatua, ez beti berdinentzako, ez da? Hori da. Hori kontua, eta orain zabaltzen ari dira, zuzen ere, mugimendu feministaren ikur morea,
horixe pankarta nagusiaren aurrean. Hori da, Zenbat? haze irudia, Bai, ze jendetza, jende uholdea sartzen ari direna orain arrapaladan, eta martxa bizian, ze ritmo harinean doazte. Bai, gainera furgonetatik Antxoa indik jartzen dute Arratxapearako musika, eta oi, okertzen ari zaigu, giroa, sadarren, einau, eta girre bengoa, berriro, ze gertatu da? Bai, martxa honetan Osasunak partida zaku bete gol jasota bukatuko duze dagoeneko daramatza, laugarrena egin dio Real Madridek 74. minutuan. Partida esan dugu, nahiko zabalduta zegoen bigarren zatiaren hasieran oraindik Osasunak bazeuzkan aukerak, baina jarraian bi egin ditu Real Madridek eta oraingoan ere oso gaizki Osasunaren atzeko lerroa. Gorritxoak nahiko aurreratuta ari ziren jokatzen eta hutsuneak baliatu ditu Real Madridek, kasu honetan Vinicius Juniorrek Sergio Herreraren aurrean bakarrik gelditzeko, ez zaukan angelu handirik jaurtiketa egiteko, baina kalitate handiz eman dio azkena jokaldiari, eta egia esan partida oso zail jarri zaio Osasunari, oraindik 25 minutu gelditzen dira, eta esan dugu, dagoeneko 1-4, behintzat gauzak geratu daitezela horrela, ze martxa honetan, esan bezala, Osasunak astindu handia jaso dezake. Horixe, jakin bagenekien, partidu zaila izan entzela, Real Madrid talde handia delako, baina, tira... Tira egoera, komplikatu egin zaigu. Nahiko estu eta larri. Eskerrak berri hobeak jasotzen ditugula kaletik. Hori bai. Ez, zalantzarik gabe, oraintxe korrika Antsoainen, ez da? Antsoainen dago. Hemendikan Arrotxapera sartzear momentu honetan. Bai, eta, jendetza ikaragarria. Arrotxapean sartu da oraintxe bertan, Errotazar... Hori da. Hori da, San Pedro aldetik, Errotazar kalean, hor ingurumen eziketarako museotik pasatzen ari da oraintxe bertan, Argabazterretik, eta oso irudi polita, eta jendetsua begira, jende pila bat, karrera buruan, eta hor buztanean ezin asmatu. Hori da, ez du ikusten non amaitzen den. Bai. Korrika, ez baita ikusten jendetza ikaragarria baitago, eta are gehiago elkartuko da orain ere. Bai. Ikurrina ugari, Palestinako bandera ugari. Lehen lerroan ikusi dugu lehen ere Palestinako bandera. Euskararen aldeko pankartak, idatziak, ugari hoiek ere bai. Eta giro polita, jendea ilusioz ari da korrikaren 23. edizionetan. Eta badakigu azkain kilometroak ere, elkarteak elkartu egiten dira, talde desberdinak kilometroak eskuratzeko, kasu honetan Errotaberrikoak, UDC Arrotxapeakoak eta Arrotxapeako jai batzordeak hartu du eskutan kilometro partekatu hori, eta Ezkabal Aldizkariko lagunek kontatzen zizkiguten bezala, urrengoak beraiek izanen dira, baita Patxi Larraintzar guraso elkartea eta Arrotxapeako peña ere. Bai, eta hori irudietan ikusi ditugu Ezkabal Aldizkariko kideak, haien artean Maite Sota idazle handia. Tafaiako idazlea pediatra ere badena Arrotxapean emakume izugarri jatorra eta langilea, eta hortxe Ezkabal Aldizkariko arimetako bat zalantzarik gabe, eta hortxe lekuko hartzeko preste ikusi dugu. Eta hortxe neska gazteak orain lekukoa eramaten, eta lehen lerroan gora emakumeak, gora emakume euskaldunak. Hortxe ari dira Arrotxapean barrena, Arrotxapea auzo populatuenean barna korrika. 26.000 biztanle jator. Dena jatorrak ez dira izan, baina gehienak bai. Horrela utziko dugu. Horixe, giro paregabea. Egiten ditu auzoan, hori da. Bai. Eta hortxe ikusti ditugu bineska gazte, lekukoa eskutan aurrera egiten. Bai. Eta jendetza uholdea atzetik jarraika. Korrikak ez duelako zatxedenik hartzen, eta Arrotxapean handik Artikara bidea hartuko du ondoren. Bai, Artika eta Artika berria, auzo berriak hemen Iruña herrian, eta hor ere euskara bizi-bizi, eta hor ere mugimendu politak, bagurasuen artean, hor parkean euskaraz, eta alako ekimen
ekimenetan parte hartzen euskera eramanez, auzo berri hoietara Lezkairun bezala. Noski baiet. Eta Arripa gainean eta olako Bizilagunen sareak azkenean hoiek dira bizitza ematen diotenak eta auspoa ematen diotenak auzoei. Nabarmena da eta Zabalguneko elkarteko kideek ere kontatzen ziguten lehen, ez? Ez ze garrantzitsua den hori auzoetan eta sareak egotea, bizilagunen sareak, hoixe da, auzoei bizitza emateko eta kasu honetan ere euskarari auspoa emateko. Bai, eta Artikatik gero Berriozarrera joanen da, eta Berriozartik Artika Berri auzo honetara handikan Bustintxurira pasatzeko eta gero Sanduzelaira. Eta gero hemendikan ikusiko dugu, Donibanetik pasatzen gure irrintzidorre honetatikan ikusiko dugu. Ea entzuteko aukerari daukagun ezakita kaso lehioa pixka bat zabaltzen badugu. Aterako gara, terrazana. Atera beharko gineateke. Aizue, Maialen Uarte gure lankidea Berrio kalean, konta iguzu Maialen, Arratsaldeon berriro norekin eta non zaude? Kaixo, Arratsaldeon, hemen du kilometroa Euskal Gehiengo sindikalak, eta hemen elkartu gara Esteilas eta Lau sindikatuetako ordezkariekin, zer aldarrikatuko du korrikan. Bueno, lehenik eta hain balioan jarriko nuke ezberdintasunen gainetik hemen gaudela Euskal Sindikatuak eta beti bat egiten dugula korrikarekin. Orduan, nik uste dut hau azpimarratzekoa dela, sindikatuak denok batua Euskararen alde. Eta nik esango nuke, gure ekintza sindikalean txertatuta dugula, langileok dugun Euskaraz lan egiteko eskubidea. Eta nik uste dut, sindikatuak garen enean hori da, erdigunean jarri behar duguna, gaurko egunean gure kilometroan langileok ere Euskararen alde. Hezkuntzan aritzen zarete batez ere zuek, Euskara hezkuntzan zer nolako osasuna dauka? Bueno, egia esan Nafarroa osorik hartzen badugu ez, nabarmena da non dagoen osasuntsuago eta non ez, baina gu beti jarraituko dugu ez, ereduko eskolak aldarrikatzen eta eredu euskaldunak bultzatzen. Lanpostuetan nola eragin daiteke gehiago Euskara gehiago egon dadin? Nik uste dut badagoela lehenik eta interpelazio bat patronalari begira. Enpresariek errespetatu behar dute langileek Euskaraz egiteko duten eskubide hori eta patronala momentu honetan helburu horretatik oso urrun dago. Beraz dagokiguna da sindikatuen aldetik da ekintza sindikalean euskara txertatzea eta aldugune enean langileak euskalduntzea eta horretarako ezinbestekoa da AEKak egiten duen lana eta ezinbestekoa da korrika bera. Lab eta Esteilas daudete, baina hortik ikusi ditugu elakoak, ikusi ditugu SK3 ere bai. Nola egingo duzu lekukoarekin? Printzipioz banatuko dugu horrek, baina alare... Lab eta Eila sindikatuetako ordezkariekin ari zen mintzatzen lankidea, Maialen. Eta itzuliko gara berriro, lasterketara, zuzenekora, orain Ezkaba aldizkariko kideak ari dira lekukoa eramaten pospozik, eta ze garrantzitsua herri komunikabidena, ez da? Ezkaba aldizkaria, Arrotxapean, Txantrean auzolan, horre Txantrean, edo Axular aldizkaria, hortxe Burlatan edo Atarrabia 2.0 Atarrabian ze garrantzitsua eta nola hartzen duten parte hor auzolagunek musutruk eta borondate honez alduten lanik onena egiten auzoa egiteko, herria egiteko. Hori da. Primeran. Ezinbestekoak eta hortxe ikusten ditugu Anelier pasalekuaren ondotik igaro da korrika momentu honetan. Eta orain Arrotxapea Peñak hartu du lekukoa, hor mutikoa eta neskatua. Hortxe, gure etorkizuna, gure gazteak ari dira lekukoa eramaten. Horren begira antolatzaileek esaten dute, mantxoago, ze gazte abiada bizian doa ia Hala iduritzen zaiz, da? Arrotxapeko jende hau nolakoa den, ze bizkorra eta ze sasoikoa. Sasoikoa, hemen badugu ale bat, esate baterako, kristalaz bestaldean, Juan Cruz Lacasta, eta, claro, Amaia, bai, lehen, beste auzo batikoa zen, orain Arrotxapekoa, Amaia Lasa izan da auzo batzuetakoa, orain Arrotxapekoa,
Orain kasta horretan sartu zara zu ere, bai. Bagoaz, Aritz Pascualekin berriro kalera, Aritz, konta iguzu, kontuz, bira, petoneta, kasi, Petoneta beti, hori da. pasatu zaizu gainetikan, kasi. Dazuek paso ematen eta petoneta saldu da, automatikoa. Ez dakit nola egiten dugun, baina petoneta beti gure atzetik dabil. Begira, gaude hemen Arrotxapeako azken kilometro hartzeko zai, eta hemen nortzuk eta Volkswagengo langileak hartuko dute, gurekin daukagu hain zuzen langileetako bat, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Hemen katean eramango duzu lekukoa? Bueno, bai, hori da. Noski, bat betean atzetik, eta bueno, beti bezala, bai. Aizue, antolatzen zarete lantoki barruan, ez da kilometro hau erosi alizateko? Bai, egiten duguna da, guk egiten dugu, dena borondatea pasatzen dugu kutsa batzuk, eta norbaitek esaten du nahi du guztia, eta horrela ateratzen da dirua. Eta aurten, ez dakit, galdetu aiteken, zenbat atera da lantokian, Landabengo lantokian? 3.500 euro, gutxi gora bere 3.500 euro. 3.500 euro, ez dela gutxi horrekin? 3 kilometro ere erosi daitezke, ez dituzu korrika egin nahi, 3 kilometro? Ez, sobera daukagu batekin, eta txikiak eta hori gehiago dut, eta oso ongi dago. Aizue, gaur kilometro hau egiteko, gasolina ala elektrikoa eramango dugu? Nik uste dut, patxaran, jendea gozari egin du, bazkariak egin dugu, eta, bueno, haber zer gertatzen den. Landabenen azken aldean asko hitz egiten da ibilgailu elektrikoaz, zenolako giroa dago, datozen albisteekin? Langileak ez dugu oso harri zer gertatzen ari den, ez dugu, pensatzen dugu kriston nobrak dauden, eta guk uste dugu hori aurrera aterako dela, baina, bueno, haber nola ateratzen den. Bueno, momentuz, dakiguna da, behintzat, zuen elkarlana, zuen laguntza, korrika jasoko duela, beraz, eskerrik asko, eta prest, beroketak egiteko. Guk Euskarren alde gaude, eta Euskarren alde, eta Nafarroen alde, eta venga, aurrera. Mil esker, Volkswagengo langileak entzun dituzue, ikusi duzue, erregai berezia hartu dute, ez gaur gasolinarik ez, gaur kotxe elektrikorik ez, gaur uste dut merendu ederra hartu dutela hemen Volkswagengoak, eta bueno, ikuste ditugu ja udaltzainak gerturatzen ari direla hemen ere Arrotxapetik, beraz, apurka ere, hemen zai izanen gara, daurrengo kilometro hartzen. Korrikaren hori ekimen polita, auzolan ikaragarri ederra. Eta hortxe, korrika orain une honetan ikusten ditugunak, hortxe, Arrotxapean, korrika, gazte bik eramaten dute, oraintxe bertan lekukoa. Hori da, gutxi gelditzen zaie dagoeneko Artikakale horretara iristeko, eta hortik, hain zuzen ere, Artikara bideratuko da lasterketa. Hor ikuste ditugu momentu honetan, partekatutako kilometro hori egiten, Ezkabaldizkarikoak ikusten genituen lehen, Patxi Larraintzar guraso elkartea, eta Arrotxapea Peñako kideak. Bai, eta jai batzordea. Oraintxe Euskal Gehiengo Sindikalak hartu du lekukoa. Bagoaz sadarrera berriro, Einautagirre bengoarekin hitzeitera, ezagit, beldurra ematen dit pixkaten. Bai, ea za kontatzen digu Einaut. Bikote, albistea da, gol gehiago ez duela jaso Osasunak, eta bueno, albiste hontzat jobarko dugu hori, bat eta laukoarekin jarraitzen du partidak, eta ematen du, bueno, ala bukatuko dela, ze Real Madridek hanka altxatu egin du, azelera gaiutik. Beno, gaur korrika Iruñan dugula, gaur Osasunak estropezu galanta egin behar du etxean. Egia da, ligako liderra zetorrela bisitan, Otsoa zetorrela sadarrera, baina gaur Osasunaren egitura lastozkoa izan da, eta bueno, egia esan, Viniciusek eta Rodrigok orain dela 10 minutu izan dituzte beste aukera batzut bosgarren egiteko, baina esan bezala azken minutuetan erritmoa apaldu egin du talde merengeak. Aipatzea, Jago Barrasatek 4 aldaketa egin dituela aldi berean, 79. minutuan izan da. Oso gutxitan ikusten da futbol partida batean 4 aldaketa egite aldi berean, baina Jago Barrasatek alaxe egin du, partida ja erabakita zegoela. Zelaitik kendu dituenak Arnaiz, Moi, Katena eta Budimir izan dira, eta sartu dituenak Ruben García, Pablo Ibáñez, Iker Muñoz eta Raúl García de Aro, baina tira.
ordutik gauzak ez dira gehiegi aldatu, Osasuna amore eman da erabat, orain dela, egia esan aspaldi, ez dela hurbildu Real Madrilen area ingurura, golaukera bakar bat ere ez dugu ikusi bigarren zati honetan gorritxoen partetik, eta esan bezala, honena markagailua ez dela mugitu, Real Madrilek laugarrena egin duenetik 74. minutuan. Hori da, horrekin konformatu beharra zan. Konformatu beharko gara, egoera bat ere xamurra Sadarren, baina tira, azter eginen diogu, 4 golak ja hortxe daude. Hori da, kontatuko diguzu, einaut berandu xago, nola amaitzen den saioa, partidua, bien bitartean, Sadarren galdun, baino kalean irabazten ari gara, zalantzari gabe, Euskaldunok eta Euskaltzaleok, hortxe poza eta ilusioa lekukoa eramaten eskutik eskura pasatzen, arratsaldean jendetzen karagarria ikusten dugu begira kale zabala, eta zenbat jende. Artika kalean sartuta dabiltzaia, lasterketa hortxe dago, eta laster hartuko dute eskutan orain Volkswageneko langileak lekukoa, urrengoak baitira, eta beraiek izanen baitira auzotik aterako direnak, ikusten dugun momentu hori ere, polita izanen da. Hori da, auzolagun txapeldun batek eramanduko lekukoa orain pasa dio, soinean aurra txikia daraman bati, eta hortxe esfortzu bikoitza. Eta Imanol Carrera da, egia da, Imanol Carrera ume txiki bat, imaginatzen dugu bere semea izanen dela, eta hortxe, balentria, ze korrika egitea halako ume eder bat lepoan hartuta, hoxe, badu meritua zalantzarik gabe. Lekuko bikoitza darama. Bai, opa, eta saltua! Aizu, hori da. Segiro ona. Tarteka furgonetatik momentu honetan erretiratu da. Haupa, Imanol, oso egin beharrekoa. Eta orain lekuko aldaketa izan da, eta hori tarteka furgonetatik saltua egitea eskatzen dute, oso polita da, baina begira, oraintxe ikusten ari garen irudi honetan noraino iristen den, jendetza ez du ikusten nondagoen amaiera. Bai, Emauseko trapuketarien egoitza bat ikusten dugu hortxe, atzealde horretan IUR-ko eraikina ere bai, eta ari dira korrika egiten, orain momentu batez joanen gara bestelako mezuak aditzera, eta segituan itzuliko gara lasterketara. Aupa korrika! Aupa! Zure negozioari bultzada eman nahi diozu? Ekitaldi baterako deia zabaldu nahi duzu? Jarri iragarkia zurean, gurean, Euskal Herri Irratian. Publizitatea bertatik bertara. Berrogei urteren ondoren, Jitu dendak bere ateak itxiko ditu. Datozen hilabeteotan beherapenak egongo dira, zatoz eta aprobetxatu aukera. Urte luzez lan egin ondoren merezitako atsedena hartuko du Belenek. Eskerrik asko urte guzti hauetan Merkadereseko dendara etorri zareten guztiei. Jitu, mundu zabala zure esku. Arantzako herrian, Arantzako aterpea. Bortzirietako arantza naturarekin bat zure opor edo aisialdirako toki paregabea. Arantzako aterpea argibideak arantza.net webgunean. Ikako Arturo Kampion Euskaltegiak asteburu osoko barnetegia antolatuko du. Martxoaren 22an, 23an eta 24an Lesakako Matxinbeltzenea etxean. B1 mailatik aurrerakoentzat euskara ikasten ari direnendako aukera ederra da, egun horietan mingaina astintzeko. Eman izena 9482226 telefonoan euskaltegian bertan edo kampion.ikaeuskaltegiak.com. Anima zaitez Arturo Kampion Euskaltegia. Atxeden osasuntsua lortzen laguntzen dizugu. 60 urteko esperientziarekin, bakoitzari hobekien egokitzen zaion ohea gomendatzen ikasi dugu. Koltxoneria Gorritxon aurkituko duzu, bilatzen duzun hori. Behar guztietara egokitutako produktuak ditugu. Koltxoneria Gorritxo, Tafaia 26 bis, Tuterako Benjamin 8 eta Urdas Monasterioa 51. Koltxoneria Gorritxo, bizi atxedena. Koltxoneria Gorritxo,
Korrikaren inguruan ze gauza politak eta gertatzen diren, ez da, lehen ikusi dugu, Miluze saioko parte hartzaile bat, bertso bat kantatzen, eta erain uste dute, Aritzek bat duela beste artistaren bat, Ea, ikusiko dugu, non dagoen Aritz. Arratsaldeon berriz, begira, non gauden, begira zer daukau inguruan, emaiozue! Baietz hau ez nutela espero. Benetan ez ez. Zanpantzar txikiak dira hauek, ea bada. Gerturatu, ea zarata gutxiago egiten dugun orain, ea nor nahi duen hitz egin irekin. Ez du, inork hitz egin nahi? Aizue, kontatu, nortzuk zarete zuek? Zanpantzarra. Berriozargo zanpantzar txikia zarete zuek? Bai. Aizue, torri, gerturatu. Eta horrela jantzita korrik egin behar duzue? Bai! Baina, joarekin eta guzti? Bai! Zarata egiten? Bai! Baina hartu duzue, nola egingo genuke, tipitapa, korrika, baina joarekin, tipitapa, korrika! Tipitapa, korrika! Bueno, ikusten duzu hemen, Berriozarko sarreran, prez, hau izango da, benetan, kilometro berezienetako bat ere, zanpantzar txiki hauek ikusi ditugu eta motorra gelditu behar izan dugulako hauek hemen ikusi ditugularik. Hemen, esan bezala, arrotxapetik ateratzen ari da oraintxe bertan korrika, artikan uste dugu sartuko dela eta jarraian hona tiritsiko da, beraz, bukatuko dugu berriz ere zarata pixko bat egiten, bueltaka! Bai! Venga, antolatuko ditugu denak, hementxe, horrela beroketa lanak egite ditugu, ezta? Joago gara esaten, tipitapa, Estiloa, horrela Berriozarko giroa. Bai, hor ja ez da gelditzen bat ere espiritu gaiztorik inguruan, ja denak usatu egin dituzue. Aritz, eskerrik asko, eskerrik asko, Aritz. Bai, hurrengora arte. Aritz Pascual, kazetari bikaina eta dinamizatzaile soziokultural aparta. Azelan egiten ari direna gure lankideak, Maialen eta Aritz, korrika bertatik bertara jarraitzen, eta hain zuzen ere, Aritz lehen egon da Volkswageneko langileekin, eta hortxe daude, lekukoa eskutan aurrera egiten, eta artikara iristen dagoeneko. Bai, hortxe Volkswageneko lankide taldea, maldan gora, une honetan, sasoi honean eta txarangarekin ari dira gainera. Hor, Avanti Popolo, kantua, eta hortxe aldapa gora, artik aldera. Hori da, aldapa gora nabarmena daukate orain, luzeiska gainera. Beraz, eutxi. Bandera rosa, la que triunfara, hortxe. Eta orain neska gazte batzuk hartu dute lekukoa, hauek ez dira izan, Volkswageneko langileak. Hauek ez dira Volkswageneko langileak, susma dut berri beitiko euskaltzaleen sareko kideak izanen direla, hori da. Eta hortxe ja, begira, bada malda. Eta ja iristen ari dira Artikara, Artika herrira, gero Artika berrira, jaitsiko dira berriro. Hori da, Artikatik Berriozarrera lehenengo, eta gero Berriozartik Artika berrira bideratuko dira, handik Buztintxurira, eta gero Sanduzelai auzotik Doniban, Ermitagaina, Barainain, Etxabakoiz, badauka oraindik bidea korrikak Iruñerrian, gaurkoan, arratsaldeko 6ak ditugu
oraintxe, eta zazpiterriak edo arte ibiliko da korrika oraindik gurean. Beraz, Bai. badago tarte oraindik. Eta gu hemen zazpiak arte egonen gara, zuzenean emankizun berezi hau eskaintzen zuei, aurten biziko aldiz, irudiz, hitzez eta irudiz. Hoixe baiet. Eta, bueno, oso gustora ari gara. Eta den, horrela jarraitu alizatea korrika hemendik gu hemen gaude irrintzi dorrean, baina gure lankidak hortxe ditugu korrika jarraitzen hurbiletik. Ze polita, korrika jarraitzea aurkitik mugitu gabe. Gu ez gara izerditzen ari, bueno, izerditzen gara, baina bertzen modu batean, ez da? Hemen beroa egiten duelako beti, baino. A ber, nik korrikako kamiseta ekarri dut, Bai, perreza etorri zara, egia onartu beharra da. Hemendikan ateratzeko korrika bizian. Artikan dabil orain, Barrio Beitin dabil orain korrika, eta hortxe ere gazteria, eta aurrak, eta hortxe de ereduaren alde, ere lan ederra egiten ari dira hortxe, eta jende asko, jende pila. Eta gainera, bueno, lehendik ja korrika hasi diren batzuk, hori da, izanen da jarraituko duenik, nahiz eta kilometro haunitz, azkenean Iruñean barna egingo dituenak gaur korrikak. Bai. Barrio Beitiko Euskaltzaleen sarea ari da orain korrika egiten, eta lekukoa eramaten. Eta aur txikien gurditxoak ere bai, eramaten dituzte. Goazen sadarrera, berriz, einaut, zer diozu? Beno, behintzat Osasunak markagoia pixka bat apainduko du partidaren bukera honetan 2 eta 4koa sartu baitu Iker Muñozek. Partida dagoeneko luzapenean dago, Laster bukatuko da, baina tira behintzat hortxe bukatzeko albiste on bat, Aresoren jokaldia eskuine galetik, erdirak eta area barrura, eta hortxe agertu da aurrelaria bailitan, Iker Muñoz baloia saretara bidaltzeko, eta esan bezala markagailua pixka bat apaintzeko, ematen du 2 eta 4 bukatuko dela partida Sadarren. Oso ongi posten gara, hori edertu egin dutelako pixko baten markadore hori, eta ongi iruditzen bazaizu ja anexio eginen dugu, ja gutxi falta da, luzapenean daude, eta kontatuko diguzu. Eskerrik asko einaut, gero arte, eta hementxe Artikan gaude, gogoratuko dugu, hori da. Gustora, jendetza, Jendetza, hori da. Jende pila ikusten dugu, eta ilusioz, asteburu osoa hemen korrika Nafarroan. Hori da. Goiti eta beiti, eta denera, asteburu honetan 643 kilometro. 643 kilometro Nafarroa osoan zehar, tarte honetan, asteburu honetan ez da bakarrik izanen, datorren astean ere, aste artean Nafarroan izanen dugu ere, Goizu eta aldetik aterako baita, aste artean gero Gipuzkoa aldera joateko, eta ondoren Oiartzundik Lesakara bidean berriro sartuko da lasterketaren azkeneko egunean, igandean 24ean eginen du azkeneko txampa hori Nafarroan barna, Nafarroa garaian barna, Beira Sara eta azkenik ja Baionara iristeko. Bai, eta gaur, Iruñerritik, Zizur Nagusitik, noaindik aterako da, gero Biurrunera joateko, Eneritzera, Obanos Garesera, gaueko 11 eta 20 aldera, iritsiko da, gero Mendigorria, eta handikan, begira, Artaxua, eta Tafaia aldera joko du. Tafaian ordu txikitan iritsiko da, goizaldeko ordu 2 aldera. Hor ere izugarrizko giroa izanen da, inolako zalantzari gabe. Ziur gaude. Miranda Arga, gero Faltes, Marzilla, Alesbes, Kadreita, Castejon, Tuteran, noiz Tuteran, bihar eguerdian izanen da. Eguerdiko 12 baino lehentxeago. Gero Kaskante, eta Arguedas, Kadreita, Milagro, Azagra, San Adrián, Andosilla, Karkar, Lodosa, eta Sesmaina gauean. Eta gero ja gau ilunean, Aion, Lizarran, ibiliko ja gero Kanpezu aldera joateko ja beraz, Arabara ateratzeko. Hoxe beraz plana, asteburu zoragarri. Plan ederra, eta gainera eguraldia alde edukita, espero dugu jende andana ibiltzea. Bai. Asteburu guztian zehar. Zago zalantzarik ale izanen dela, eta
jarraitu ahal izanen dugula ere korrikaren webgunetik, badakizue zuzenekoa ere, ez dela gelditzen, hor jarraitzen duela eta ordu oro ikusteko aukera badukagula, hori ere polita izaten ari da, eta goazen orain gure lankidearekin Maialen Uharte, non zaude eta norekin zaude? Kaixo, hemen nago Berriozarko trenbidearen gainean eta hemen nago Berriozarko alkatearekin Iker Marriezkurren, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, badator, berehala iritsiko da, aurretik gaur korrikarako lekuko hartuko duzunean, zer aldarrikatuko duzu? Bueno, lehenik eta behin euskararen aldeko aldarrikapen ozena, egin behar da, bai hemendik, bai Euskal Herrieko edozein herritatik. Ze, bueno, zoritxarrez leku askotan ez dago hain normalizatu eta zapalkuntza handi bat jasaten ari da, eta nik uste gaurko edo egun hauetako garrantzitsuena da Euskararen alde egitea. Berriozarren, babestuta indartuta eta aurrera doa Euskara? Bai, oso aurrera doa, eredu oso potente daukagu, eta bueno, Berriozarko bai kultura eta bai kirol kolektibo guztietan Euskararen presentzia oso handia da, eta hala jarraitza espero dugu. Eta giroa ere euskalduna Berriozarren? Bai, geroz eta gehiago, ez? Nik uste nik txikia nintzenean ez zegoen hain giro euskalduna, nik uste hoberantz doala eta hobena da, hemendik aurrera ere hoberantz joteko baukala kriston aukera. Bueno, Iker, eta zu kirolearia zara, zer espero duzu? Erronka jarri duzu zure buruari, zenbat kilometro? Banukan, erronka jarria, baina, bueno, azken egunetan izan dute lesio txiki bat eta bueno, gorputzak usten diguna. Bueno, ea noraino den, esan kontatuko diguzu. Bueno, ongi joan da diaz, badator berehala korrika, utziko zaitugu lekuko hartzeko. Bai, mi esker. Bai. Horixe hemendik berriena. Eskerrik asko Maialen, eskerrik asko Iker, ikusten ari garenez, hola, alkate jaun andereak hortxe parte hartzen korrikan modu aktiboan, eta Aritz Paskualek ere eskatu digu osoa berehala eman dugu, baina deus baino lehen begiratuko dugu korrikan ondabilen Berriozarren ja sartzen, ezta? Eta hor izki batzuk damazkite, ezta? Eskuetan orain lekuko eramaten ari direnak FICBE. FICBE. Berriozarko herriak darama orain lekukoa. Eta igual galdetu beharko dugu zer den hori edo zer esan nahi duen. Orain Aritz Paskual ikus dezakegu. Konta iguzu Aritz, non zaude, norekin zaude? Bagaude Berriozarko iaia irteran, azken metroak egiterako prest baditugu hemen, abesbatza berezi bateko taldeko kideak, nola hitzen zen zuen taldea? Elkarrekin. Kontatu didazue, zuek beroketa lanak kantuan eman dituzuela, egin dituzuela. Gaur egordien egin dugu kantatu, Berriozar kantuz. Berriozar kantuzko kideak eta animatu zarete ere zuen kilometro hartzeko, ezta? Hori bai, hemen dakago. Bada zuen ekarpena gaur izanen da, gure kamararen dako, abestiren bat kantatzea, ea giroa berotzen dugun horrela? Venga, bat bita hiru? Egoak ebaki banizkio, neria izango zen. Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ez duen alde egingo. Baina nonela, ezen gehiago txoria izango. Baina nonela, ezen gehiago txoria izango. Eta ni txoria nuen maite. Eta ni txoria nuen maite. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Horixe! Hortxe! Ikusi duzu ezta? Entzun duzue, Zeiner elkarrekin handi! abesbatzako kideak, eta dagoeneko ikusten ari gara, bada hemen udaltzainak gerturatzen ari direla Berriozarko amaiera honetara, beraz, aurki... Primeran? Eztarriak ongi berotuta, bada orain... Hankak. Bada korrika egitea tokatu Hori da. zangoak berotu barko dituzte. Hori da. Guztintxurira,
Iruñan sartuko gara berriz ere. Eskerrik asko Aritz, eskerrik asko taldekide guzi ederki ongi kantatu duzu eta orain, bagoaz Sadarrera ja amaitu delako partidua ez dala, Inaut? Bukatu da bai, 2-4 markagailuarekin, alaxe bukatu da partida, laburpena eginaz, partida hasiera oso zoroa izan da, 2 gol ikusi ditugu lehen 8 minutuetan. Inbase egoera modukoan sartu da, gauzak nahiko orekatuta zeuden, eta lehen zatiaren bukaeran, itxaropen ere piztu zaigu, ze hor Osasunak bizpahiru aukera izan ditu, hurbilketa arriskutsu, binakoa egiteko, baina bigarren zatian, Sadarrek eztanda egin du, baina eztanda ez pozez, baizik eta Real Madrilen golekin erreskadan iritsi dira, golak Real Madrilen partetik, 71 bat eta irukoa, 74 bat eta laukoa, eta azkenan lehen esan dugu markagailua apaindu duela Iker Muñozek, 81. minutuan 2 eta laukoa eginda. Lastima ze Osasuna oso sendo zebilen etxean, azken 6 partidetatik 5 garaipen, azken 8 partidetan porrot bakarra etxean, baina gaur, ligako liderra etorri da Sadarrera, Osasunaren zelaira, eta egiari zor Labana gurinetan bezala sartu da gaur Real Madrid, eta orain esatea, liga gelditu egingo dela, geldialdia izango dugula aste honetan, eta urrengo partida Osasunak martxoko azken asteburuan jokatuko du, Almeriaren kontra izango da. Almeria ligako, azken putz dagoen taldea da, beraz, kontraste handiko bi jardunaldi ez, Osasunarentzat, gaur liderra, urrengo jardunaldian, azkena, sailkapeneko azkena Almeria izango da Osasunaren aurkaria, eta zauriak miazkatzeko pentsatzen dut partida aproposa izango dela. Gaur, 2 eta 4 Real Madrilen kontra. Horixe, beraz, emaitza, Inaut Agirrebengoa, benetan eskerrik asko kontakizun honengatikan, eta orain akaso, zapore txarra edo kentzeko, atera zaitez Sadarretik, eta batu korrikara. Eskerrik asko, Inaut, gero arte. Besarkada bat, agur. Agur. Eta ari gara, jarraimendua egiten, ari gara, ikusten Berriozarren dago, oraintxe bertan korrika, eta horrek kaseroz jantzita, hortxe batzuk hartu dute orain hain zuzen ere lekukoa. Tipi-tapa korrika, gaude euskararen alde. Jendetza horre ere bai, Berriozarko udalak darama oraintxe lekukea, zakigu zigur Berriozarko udaleko kideak diren edo Berriozarko herrikoak. Hori da. Hortxe dago pankarta ere, arro herri, ez dadila falta. Bai. Hori da, oraintxe Berriozarren, handik Artika Berrira igaroko da, lasterketa, eta ondoren Buztintxurin sartuko da Gipuzkoa etorbidetik. Ikusiko dugu hori ere bai, eta handik Sanduzelaira, Sanduzelaitik Donibanera, Ermitagaina, Barainain, Etxabakoiz, oraindik gelditzen zaizkio kilometro batzuk. Korrikari gurean. Eta gure paretik pasako da, zemerikan. Beraz, ikusiko dugu terrazatik edo. Korrika, hortxe jendetsua, giro paregabea, temperatura ikaragarri goxua, korrikan aritzeko udaberriko giroa, zalatzarik gabe, asteburu honetan hemen Iruñan eta hori somatzen da. Hortxe somatzen da jendearen jantzietan ere, hortxe gabiltza maukamotzarekin, laizterka, beraz. Eguzki goze, gabiltza guziok, vitamina goze, eguzki goze, eta hori oso giro ederra zalantzarik gabe. Gogoratu, duela 2 urteko korrika oso polita izan zen ere bai, eta izugarrizko irudiak utzi zizkiun, baina Hoi erran barra izun, azkenean korrikak egiten duen eguraldia egiten duela ere, aurrera jarraitzen du, eta hori ere polita izaten da ikustea, ez? Baina zaila izan zen, lurrarekin, eta
gure lankideentzat eta motorraren gainean eta ibiltzeko, eta bai noski, ateratzen den jende guztiarentzako, eta bakizue ume txikiak edo adineko pertsonek, alakoetan zailtasun gehigarriak izaten dituzte, eza. Baina, polita izan zen zalantzarik gabe, baina honetan akaso jende gehiago, eta... Kasu honetan faktore guztiak genituen alde, eta nabari da hori ere, ematen ari zaion babesa ikaragarria izaten ari da, Iruñerri osoan ikusten ari naiz hor, eskuineko bazter horretan, kamiseta berdea daramana, horrek jaba darama azki, nik ez da izan kilometro, Bai, nik uste dut hasi garenetik dagoela hor. Badago jendea hor. Bai. Laizterka hasten dena. Bai. Eta Forrest Gumpen moduan, ez dakiena noiz gelditu, badakizu, Bai, gainera horra, hasieran buru horretan, eta kilometroak eta kilometroak badaramazki. Eta horixe, oso giro bolita zalantzarik gabe, hemen Iruñerrian, Berriozarren orain, korrika, bagoaz orain, bestelako mezuak aditzera, eta segituan itzuliko gara zuzeneko kontakizun berezi honetara. Zure negozioari bultzada eman nahi diozu? Ekitaldi baterako deia zabaldu nahi duzu? Jarri iragarkia zurean, gurean, Euskal Herria Irratian. Publizitatea bertatik bertara. Optika Joaquin Alforja. Kirolean aritzeko betaurreko beresiak, txirrindularitzan, mendian, eskian edo ur-kiroletan. Behar izan ezkero, graduatuak eskatu eta kirolaz disfrutatu erosotasun osoz. Optika Joaquin Alforja, Iruñeko udal plaza bat. Begiz begiko zerbitzua. Sinetxi berriro zura aurrezkietan eta azara zitzazu Rural Kutxan. Epe finkorako gordailua 18 hilabetera interesak 6 hilekoan behin likidatzen dituena 1,82ko UTB-arekin. ITNA lehen 6 hilekoan 1,150. ITNA bigarren 6 hilekoan 1,175. ITNA hirugarren 6 hilekoan 1,250. Rural Kutxa gordailua, beti hurbil. Abenduaren 31 arte 18 urtetik gorakoentzat. Gordailuak bat arrisku maila du berde kolorekoa, batetik 6rako eskala batean non 6 arriskurik handiena baita. Gordailuen berme funtsaria txikita dago Rural Kutxa. Funtsorrek 100.000 euroraino bermatzen ditu diru gordailuak titular eta entitate bakoitzeko. Inbertitutako printzipal osoa edo zati bat epemuga baino lehen eskuratu, erreskatatu edo itzultzeak komisioak edo penalizazioak ekar ditzake. Informazio gehiagorako ruralkutxa.com. Pixa egin, hortzak garbitu, ohatzean sartu, eta euskalherriairratia.eus, Iruñerriko Euskaldunon agerkaria. Une oro gaurkotua, Iruñerria, entzun, ikusi, gozatu, euskalherriairratia.eus. Madera Biba, etxeko sarrera, logelak, jangela eta egongela jantzteko altzari hornitzailea. 20 urte baino gehiagoko esperientziarekin, gure bezeroen estiloa eta nortasuna islatzen dituzten kalitatezko espazio pertsonalizatuak sortzen ditugu. Taiuntxe industrialdean, Madera Biba. Carmen Kaleko Herriko Taberna, aste guztia irekia, eskaintza paregabearekin. Eguerdietan eguneko menua edo asteburuko menu berezia. Gauetan karta zabala, entxaladak, bokatak, hamburgesak eta razioak. Ostegunetan gure talo mitikoak. Gainera, ardo karta berezia. Carmen Kaleko Herriko Taberna, Iruña. Arro herri korrika horixe da 23. edizio honetako leloa. Ikusi ditugu zanpantzar txikiak lekuko eramaten. Ikusi ditugu, lehen aritzekin zauden zanpantzar txiki guzti horiek hortxe dira lekukoa eskutan. Hori da, eta orain elkartasuna abesbatzeko kideak pozi. Hortxe, hori bai. Eta adineko pertsonak dira... gazteak ere bai, baina ze gogoz eta ze ilusioz ari direne hola korrika mantxo egiten, eta gustora, ezakit, ez ote duazen kantatzen ere bai, ezakit. Baina burrumba polita entzuten da hor, goazen orain, Aritz Pascual, gure lankidearekin, non zaitu orain, Aritz?
Bada, oraintxe bertan, Buztintxuriko sarreran gaude, zakit ongi handitzen zaidan, zenta batukada bat daukate. Bai, baina entzuten zaizu. Bai. Begira, fama daukate, txantreak, arrotxapeak, arrosadiak, baina kasu, Buztintxurirekin. Jendetza dagoelako hemen bilduta, eta hemen dauzkagu Buztintxuriko kilometroko kideak, Arratsaldeon. Kaixo, Arratsaldeon. Esaten ari ginen, fama daukatela txantrean, arrotxapean, baina hemen bildu zaretenak jendetza dela. Auzo bikaina gara, energiz beteta eta auzokide paregabeak ditugu, bai. Auzo bikaina, paregabea, baina oso gaztea, iaia sortu berria, nahiko berria dela sorkuntza. Zer moduz dijoa horrelako ekimenak antolatzeko sare antolatzea? Bueno, ongi, azkenean sare potentea daukagu eta, jendea gogotsu dabiltza, bai. Gazte jende pilo bat ikusten dugu hemen kaletatik. Bai. Auzoa gaztez beterik ditugu, bai. Eta gaur, kilometroa erosteko nola antolatu zarete? Jai batzordea edo korrikaren batzordea antolatu dugu eta bertan Buztintxuri eskolako guraso elkartea, kolektiboak eta auzokideak bildu gara. Ikusten ari zareten bezala, sare auzo berria, baina oso ongi saretuta, prestatu zaitezte, ikusten dugu gainera, pankarta propioa ekarri dutela ere Buztintxuriko aurrek, ezakit ikusten duzuen lankideak, eta kameralaria lagun. Zer jartzen du pankartan? Buztintxuri euskararen alde, uste dut jartzen dula pankartan? Bai, Buztintxuri euskararen alde. Begira, haiek ere beren pankarta propioa, eta kasu, auzo berri honek nortasuna irabaziko du gaurkoan, eta agian Iruñeko auzo honenaren saria. Aizue, animo eta korrika egitera. Bai, gustora, mi esker. Oso, ongi. Ikusten duzue, ze giro, hemen Buztintxurin, jendetza, ikaragarria da, beste auzoekin alderatuta agian, denak pilatu direlako hemen sarreran, baina ikaragarria da, zenbat jende dagoen, ez dakigu orain nola arrankatuko dugun motorra jende guztionen artetik pasatzeko. Beraz, Buztintxuria, kasu Iruñeko auzorik onena, baina Aritz Pascual zeari zara puntuak irabazten. Agian emozionatu naiz, agian ari naiz sobera pizten. Hor zaude saltza betean eta azkenean espiritu horrek hartu zaitu. Bai, puntuak irabazten. Batukada hasiko da berriz ere. Gonbidatua izateko, Buztintxuriko festetan, euskalo, igual txupina zabotatzeko. Hori da, baina zalantzarik gabe oso auzo jatorra eta jendez betea eta hortxe euskeraren alde, hori da behar duguna. Batukada, hotxekin, eskerrik asko, Aritz Pascual, gero deituko dizugu berriro, mila esker. Hoitxe da, hortxe ikusten dugu. Badator korrika. Arro herri, korrika. Badoa martxa bizian eta jendez gainezka, izugarrizko jende, uholdea badago hor, argi dago gaurkoa guztiz arrakastatsua izaten ari dela. Bai. Eta zalantzari gabe, hau ere bai, Iruñeko eta Iruñerriko auzoentzat, berein nortasuna eta identitatera bai aldarrikatzeko tartea ere bada, eta hortxe Buztintxuriko adibidea ere bai, ez da? Bai, jendea pozik, zenbat irribarre, zenbat poz aurpegi ikusten ari garen. Zalantzari gabe, hori, momentu unkigarriak dira, korrika iristen denean, energia hori guztia, indar hori guztia ikusita, kutsatu egiten zaitu. Noski baiet, ikaragarri izaten ari da bai gaurkoa. Eta denok sentitzen dugu inoiz baino gertuago, inoiz baino barrurago euskara. Eta euskal kultura, hoixe da behar duguna. Erorketa bat izan da, pertsona bat erori da, baina jazta. Hori da, horrelakoak ere gertatzen dira, badakigu, hauxe lasterketa bat da, eta lasterketetan, batzuetan horrelakoak gertatzen dira, ez da ezer izan, zalantzari gabe, segituan, eta hortxe lekuko hartzen, gainera, zuzen ere, oraintxe estropozu egin duen pertsona, baina hortxe dago, eta berrio beitiko udaleko kideak ditugu hain zuzen ere lekukoa eskutan daramatenak, hori da. Eta ze polita, ze giro paregabea, orain bertan korrikan, eta zenbat jende. Ikusten ari garen irudia, ikaragarri izaten ari da, unkigarria benetan, ez baitugu ikusten non bukatzen den lasterketa.
Kasu batzuetan ematen digu irudi hau, ez, ikusten dugu urrutiraino ikusten dugu irudia, baina ez dugu ikusten non bukatzen den. Bai, eta hemen pilatzen doa jendea, hola, inkorporatzen dena auzoz auzo, herriz herri, eta gero lehenagotik datozenak ere bai, zegoratu, batzuk direla korrikalari bikainak eta sasoi honekoak, eta horiek kilometroak egiten dituztela despeinatu, Hori da. Ez da gure kasua, baina bueno. Ez da gure kasua. Egon bat dira. Gaurkoan ez da gure kasua. Ikusiko dugu, ze badakigu, korrikari gelditzen zaizkiola kilometro andana badituela aurretik, eta aizu horregonen dira, datorren aste osoan zehar, datorren igander arte, luzatuko baita korrika, aurten martxoaren 24an iritsiko da, igandean, datorren igandean, helmugara, Baionara, eta bitartean, ez du atsedenik hartuko. Ez da geldituko, gau eta egun euskararen alde laizterka. Bai. Artika berrin, ez da, badabil orain, ja korrika sartzen, eta horre auzo berria, eta horre jendetza, eta jende gazte asko eta asko. Lastima osasunak galdu duela, Sadarren, baina, Real Madrilen aurka, espero izatekoa zen. Hori da. Aukera hori bazegoen, eta alatxe gertatu da. Zer eginen diogu, 2-4 ala bukatu du partidak. Baina, ikaragarria irudia hau ikusten ari zarete zuek ere, unkigarria benetan izaten ari dela, noraino iristen den, jendetza dagoen oraintxe bertan Artika Berriko auzoa zeharkatzen. Kale zabal hauetan ikaragarri ongi ikusten da, ez da? Bai. Ez diogu bukaera ikusten oraintxe bertan, etorbide guztia hartzen du, hortxe jendea saltoka pozik, eta Berriozarrera iristeko puntuan, ez da? Barkatu, Buztintxurira. Bai, Buztintxuri. Buztintxuri dagoeneko, hortxe dugu Buztintxuriko guraso elkartea. Bai, ez da Buztintxuritik gero Sanduzela ira. Eta, Sanduzelain ere, komunitate indartsua. Azken urte hauetan, are eta gehiago, elkartu dena, auzo horretan aldarrikapen ugari dute, gogoratu hor biribilgune terrorifiko horretan zegoera dagoen, zenbat ibilgailu pasatzen diren egunero, ze arriskutsua den oinezkoentzat, eta hor borroka latza egiten ari dire, eta oso borroka ona, eta beria, legealdi honetan, orain Udalberriarekin ia lortzen duten irtenbide bat egoera horretarako auzoak merezi duelako ezpairi gabe. Bagoaz orain bestelako mezuak aditzera eta beroketa lanak egitera, zeia urbiltzen ari da Donibanera, miren, zutabiok terrazara, Atara beharko gara. Pixa egin, hortzak garbitu, ohatzean sartu, eta euskalherriairratia.eus, Iruñerriko Euskaldunon agerkaria. Une oro gaurkotua, Iruñerria, entzun, ikusi, gozatu, euskalherriairratia.eus. Planikop, zure konfiantzazko kopistegia. 50 urte baino gehiagoko esperientzia, hurbileko arreta arduratsuak. Askotariko lanak egiten ditugu diseinu grafikoak, plastifikazioak, kuadernatzeak, merchandising materiala, lumakartoiak, pegatinak, kolaxak, planoak. Zerbaitekin zalantzarik baduzu, aholkularitza profesionala zure eskura. Planikop kopistegia, Donibane auzoko San Alberto Magno kalearen 6an. 40 urteren ondoren, Jitu dendak bere ateak itxiko ditu. Datozen hilabeteotan beherapenak egongo dira, zatoz eta aprobetxatu aukera. Urte luzez lan egin ondoren merezitako atsedena hartuko du Belenek. Eskerrik asko urte guzti hauetan merkadereseko dendara etorri zareten guztiei. Jitu, mundu zabala zure esku. Matrikula itzazu seme-alabak D eredu publikoan. Eredu hurbil, berritzaile eta eleanitza. Izen emateko epea martxoaren 18-tik 22. Nafar Eskola Publiko Euskaraz, ona eta denona. Nize, D ereduko ikastetxe publikoen elkartea. Ai, de, korrika!
ala zankoa, aide, korrika, arraio pola, aide, korrika, dida korrika, aide, korrika, behon deigula. Saipote geldoak eta esprinterrak, fudinero erdiero errelebozaleak eta gaukerrak. Haze girua, orain Iruñerrian, orain buztintxurin, hortxe jendetzaikara harria. Jendetzaikara garria, ikaragarria. Baina, oie guztiak ez dira izanen buztintxurikoak, ez? Bakizu zen bai jende dagoen hor. Pilaka, nik ez dakit kontatzen, Ba, jende izan da. Ezin da kontatu. Egon daiteken horretxe da. Ze ona. Aurrak, gurasoak, denetarik ikusi dezakegu hor, Palestinako bandera uste dutela, zeinu bat. Primeran. Eta ikur bat hor dagoena lasterketa osoan zehar. Ezin ahaztu, ez da? Ezin ahaztu, eta normala den moduan. Genozidio hori sufritzen ari diren pertsona hori guztiak. Eta hori, eta izugarrezko giro izanen da ere bai, heldu den igandean Baionan korrikaren amaieran zalantzarik gabe. Begira, Aritz Pascual berriro gure begien aurrean, konta iguzu Aritz, non eta norekin zaude? Bada, arratsaldeon, begira, norekin gauden. Begira, zer daukadan hemen. Ze ona! Torri nirekin. Bai, izan ere, Duzelaiko erraldoiekin, ez da? Nola deitzen da, erraldoi hau? Hau da, Katalintxe neskamea eta mutila Jon Ermitaño. Jon Ermitaño, hortxe ditugu, begira, gure kamerak erakutsiko dizkizue, gure bi erraldoiak prest daude ere. Zer egiten dute, korrika ginen alduzuek erraldoiekin? Ez, itxaroten ari gara, noiz etortzen den korrika, eta agurra, eta bueltatxo bat, eta desmontatu eta jaso, baina ondo. Kasu, Berriozarren, Zanpantzarrek korrika egin dute, hemen erronka botata dago? Hemen ez da gota arteri begira, karril bakarra dago, hasi que agurtu bitin bat eta ez molestatu zeren edo oztopo egin zeren jende asko etoriko da, eta bai. Bai, jendetza dago, Sanduzelaiko sarreran, jendetza dago Buztintxurin. Zer egingo duzue, hemendikan pasatzen direnean? Eske, justu toki hontan da lekukoaren aldaketa. Osea, pasatuko dute lekuko aldatu, eta agurtu pitin bat, eta ja, segituko dute. Baina nola ez dago tarterik, hemen agurtu, eta bertan dantzatu, eta jaso. Aizue lankidek, eskatuko diogu agurraren ensaio bat egitea? Noski bai. Venga, vuelta batzuk! Opa! Kontuz. A ber, Katalintxe eta nola? Katalintxe eta Jon, esan du edo... Jon edo... Ermitaño. Jon Ermitaño. Bai, horako, beira, gaztetxoak sartuko dira gainera, ez? Gaztenak sartuko dira. Venga. Hementxe ja udaltzainak agertu dira. Eta beira. Kasi ikusten dugu Irnitzi-Dorrea hor fondoan, Bai, hortxe gaude, hurbil gaude. Beira. Eta beira zein dator ere. Hementxe, begira, zaldikoak eta guzti ere, prestatu dituztelako. Eta bat bita hiru bueltaka! Venga, petoneta etorri baino lehenago, venga. Petoneta etorri baino lehenago. Beira. Hortxe agertzen ari da, konparsa guztia, hori da. Zalditeria harina pilatu zaigu hemen. Ikusten duzu, ez da? Bai? Aitzue, sartzen ari da, Iruñerrian edo Iruñean ja korrika, eta gu, goaz doni banera. Bikain, aizu, Aritz Pascual, benetan, ja, erabaki dugu irratia izateari ustea, eta orain hemendikan aurrera telebista izanen dugu izugarrizko konexioak egiten ari zaretelako. Noski, zure kaleko erreportari sena atera duzu. Zure lankide hori, zure kolaboratzaile, motorzale, hori da Spielberg bat, benetan esaiozu zorionak, Spielbergri. Aizu Reyes, bakizu zer esaten zuen ere amonak? Zer? Guapiko izanen batzina telebistan lan egingo zenuke, baina zu irratian lan egiten duzu. Oi, ez gaude ados. Hobeto irratian geratuko gara. Aizu, bagoaz doni banera, zentau ja estutzen ari zaigu. Bikain, eskerrik asko Aritz. Aupa guapiko. Agur guapiko. Ederrak egiten, altxaskuak. Altxaskuak. Lasai hartu. Non gabiltza, Sanduzelai. Sanduzelai, zeharkatzen ari da korrika, hortxe daude. Ja, Iparralde Institutuaren paretik, ez da, ja pasatu dira.
edo pasatzear, eta hortxe kale zabal horretatik ere bai, eta, Nafarroa etorbidea, eta begira zeien detza ikusten den hori ere bai. Sanduzelaiko korrika batzordeko kideak, hortxe... Ze gustora, ze pozik. Ze pozik, eta ze ongi aurrak direnean lekuko eramaten dutenean, ze pozik jaten diren, eta ze irudi politak guztien dizkigun beti korrikak, Hori da, eta hor esate baterako, Sanduzelaiko korrika batzordeak hartu ditu kilometroak, baino Biurbana Institutuko guraso elkarteak ere bai, eta gero ja haiek Donibaneko herri mugimenduko kidei pasako diete lekukoa. Hori ja Donibanen, baina momentuz hemen gozatzen ari gara korrikarekin eta Sanduzelai auzoan. Hortxe animoa ez da falta. Ja egin ditu dagoeneko Iruñerrian kilometro gehienak korrikak gogoratuko dugu. Hoxe orain Sanduzelain, gero Donibane ermita gaina barainain etxabakoiz, eta ja zizurretik aldenduko zaigula Iruñerritik. Beraz, gozatu ditzagun orain gelditzen diren azken kilometro hauek, oraindik badira batzuk. Orain da badator Maldagora, Badator. Estualdi jo bat badator, orain. Bai, Maldangora dator, Sanduzelaitik Donibanera igotzeko, eta hortxe jende animoso dabil, txalo, eta zalantzarik gabe hauek badute indarra. Bira, onaino etortzeko eta gehiago. Hori da, eta gainera, arindoaz, gainera hasieran erran dugu ordu erdiko atzerapena zeramala iriste hartzegoenean Iruñera korrika, baina dagoeneko ja berreskuratuta, ze ordulariari aurre ikuspenei doa korrika. Oso trebeak dira Aikako lagunak horretan, ez da? Egokitzen martxak eta egokitzen abiadura gero ordutegiak berreskuratzeko, ze karo, kontuan hartu zenbat egun diren, zenbat kilometro Euskal Herri osoan zehar, zenbat jende implikatuta eta zain eta parte hartzeko irrikaz, hola ordutegiak zorrotz bete behar dira. Hori da, eta azken unera arte, berritzen doaz ordutegiak eta eramalen zerrendak ere bai, eta informazio guztia helarazten digute, izugarrizko lana egiten dute. Horretan, gogoratu ere, egin duten aplikazioa izugarria dela korrika jarraitu ahal izateko, baita webgunean emititzen duten zuzenekoa ere, denbora guztian. Horixe. Bera, gehitu dira orain erraldoiak. Hortxe ikuste ditugu. Karreran sartu dira, momentu batez, bada ere, hortxe, Katalintxe eta Jon Ermitaño ikusten ditugu jendetzaren artean, hor gelditu dira, eta uzten diote jendeari pasatzen ez oztopatzeko martxa. Baina beraiek ere laizterka hori dira, noski baiet. Hori da, metro batzuk egin dituzte osongi. Eta, Sanduzelai auzoa esaten ari ginen bezalaxe gero, eta trinkoago den komunitatea, ez da? Borroka asko txo dute hor eskuartean, besteak beste eta nagusitako zalantzarik gabe, hola, birbilgune horrena, hortxe, ibilgailuak pasatzen dira, hortikan, eta lau zatitan banatzen ditu hain zuzen ere auzoa, eta horren kontra ari dira, soluzio bidea heltzen den legealdi honetan, hori espero dugu. Esperantza hori badaukagu eta ziur. Ez da erraxa, baino lortzen alda soluzio bidea. Ziur bizilagunek ere esperantza hori izanen dutela. Primeran, hortxe, izugarrizko giro polita, Sanduzelain dago orain korrika eta Donibane aldera etortzeko, eta hemen Donibanen herri mugimenduko kidek hartuko dute, eta gero, geroa hartuko du, ere bai, lekukoa, eta hor Javi Arakama. Hori da. Euskara Bideko zuzendari kudeatzaileak hartuko du lekukoa, edo hartuko du parte lasterketan. Gero Baiona etorbidean ere,
Donibane Peñak eta Anaitasuna Peñak hartuko dute lekukoa. Noski, bai ez, zepenan hemen Iruñerrian Peñek badukate beraien protagonismoa eta argi dago korrikan ere presentzia eduki beharra zutela eta hortxe egon dira. Bai, eta jarraian, begira, jaso ikastola izanen da hortxe, bere komunitate guztiarekin, bere familia guztiekin eta irakasle eta langile guztiekin, eta ondoren Biatz eskalada gunea. Hori da, Biatzeko lagunak ere izanen ditugu hortxe, lekukoa eskutan. Bai, kasunetan ez paretetatik goiti, baizik eta hola, errepidean korrika eginez. Laboral Kutxako langilek ere hartuko dute lekukoa eta Barainaingo korrikako batzordeak gero ja Barainainen. Baina momentuz guazen ikustera zertan gabiltzan eta sandu zelain jarraitzen du korrikak. Hortxe dabiltzan du zelaiko korrika batzordeak darama orain eskutan lekukoa. Palestinako banderak ezin falta izan korrika honetan, Nafarroko bandera handi bat ere bai ikusten dugu. Orain hortxe eta txipitxapa, ja aldapan, gora ja, hasi dira. Hasi dira. Ikusi daiteke hortxe gure irrintzi dorrea, atzeman daiteke atzeko alde horretan. Bai. Aha. Ara, oraintxe hori da. Furgonetatik badakizue, izugarrizko lana egiten dutela mantentzeko lasterketaren aurreko aldea eta pankarta denbora guztian. Bai. Ikusgai eta hortxe daukagu, Arro Herri lema daraman pankarta. Hortxe ikusten dugu ere bai, aipatzen genuen biribilguneko bai, aldarria, hori da. Aldarria. Bai, hainbat eta hainbat balkoi lehioetan ikusten den afitxa hori beltz hori, hortxe daramate auzo lagun batzuk, eta orain lekuko hartu du, hor aulki gurpildunean doan pertsona batek, mantxotu da pixko baten erritmoa, hori egin behar delako, denok parte hartu behar balin badugu, egokitu egin behar ditugu loka eta uspuz eta babestuz. Hori da, eta Maialen uarte dugu orantxe bertan orain beste gonbidatu batekin. Kaixo, norekin zaude, Bai, kaixo. Begira, banago Sabrinarekin, bera Sabrina da, Alemaniatik etorri da, eta Euskara ikasteko autua egin du. Arratsaldeon, Sabrina. Kaixo. Alemaniatik, Euskal Herrira, eta noiz hartu zenuen autu hori Euskara ikastekoa? Uste duela 3 urte. 3 urte. Eta orain, zenbagarren mailan zaude? B1 mailan nago. Bueno, eta gurekin aritzen zara hizketan, beraz, gaitasuna baduzu. Posible duzula hitz egitea, pixkanaka, baina ari zara lortzen. Gaur hartuko duzu lekukoa Urduri? Bueno, orain pixka bat, baina gogoak asko ditut, bai. Zergatik erabaki zenuen Euskara ikastea? Pues, hizkuntzak asko gustatzen zizkait, eta ere euskara kultura gustatzen zait, eta, pentsatzen dut beti ona da hizkuntzak gehiago ikastea. Oso ongi hemen dugu zure irakaslea, baina oso ongi aritu zara, ez duzu bere beharrik izan. Eskerrik asko Sabrina, eta, eutxi gogor, ziur hemendik gutxira askoz ere gehiago hemendik 2 urtera ziur askoz hobeto itzengo duzula. Bale, eskerrik asko. Reyes eta Miren ateratzen bazarete terrazara, hortxe ikusiko gaituzu ez. Hemen gaude 532 kilometroan, hemen hartuko dute lekukoa aekako ikasleek eta hemendik gora joango dira. Hori da, hain zuzen ere, hortxe zaude, ez da? Hemendikan oso hurbil zehazki zer biribilgunean, ez da? Bai, hemen azpian gaude, zuek pixkat gorago, ateratzen bazarete terrazara ikusiko nauzu ez, hemen gaude errotondan eta notoriotik gertu. Osongi, eskerrik asko Maialen eta zorionak Sabrinari bikain aritzen da eta euskaraz. Bai, oso ongi aritu da, bai. Bai, bikain, mil esker! Mil esker! Gero arte!
Ze polita, ze polita, ikusten denean horrelako Alemaniako pertsona bat, euskaraz ikasten. Eta gogoratuko dugu, gainera, korrika toki askotan egiten dela. Hoixe da, hori eraman dizu. Korrika euskararen aldekoa eta beste hizkuntza txikien aldeko antzeko korrikak edo lasterketak egiten. Badaude, korrikaren bertsioak eta korrika aizpak deitzen direnak, eta zuzen ere korrika aizpa horiek bertze tokietan bertako hizkuntza babesteko egiten diren ekimenak dira, korrika aizpak egiten dira bretoieraren alde, katalaneraren alde, galizieraren alde ere bai, hainbat tokitan egiten dira, eta korrikak munduan zehar Pila bat. Ikusten ari gara gunean eta ikarria. Hori da. Bartzelonan esate baterako. Bartzelonan eta Madrilen hain zuzen ere gaur bertan ospatu dute, bai Bartzelonan eta bai Madrilen. Erraren dugu Madrilen udalak ez diela baimenik eman ospatzeko, baina Espainiako delegazioari baimena eskatu diote aurre ikusita ezezkoa emanen zietela udalak, eta azkenean ospatu ahal izanen dute goizean zehar, eta Bartzelonan egun osoko egitaragoa zuten antolatuta. Almeida, hemen gaude euskararen alde. Hori da, baita hemen eta baita Madrilen ere. Korrika txulapoa edo nola ditzen korrika txulapoa hori da, eta, korrika txulapoa eta aurten manikorrika txulapoa deitu diote, hain zuzen ere baimena eskatu ahal izateko manifestaldi gisa. Eta begira, Aritz Pascual berriro ikusten dugu, hain zuzen ere, lekukoa laster hartuko duen beste protagonista baten aldamenean, konta iguzu, non eta norekin zaude, Aritz? Kaixo, arratsaldeon berriz ere, 533 kilometroan gaude, hemen Nafarroako Justizia Jauregiaren parean, Donibane auzoan, eta hemen geroa bai koalizioak hartuko du leku. Orain bai. Berreskuratu dugu. Esaten ari ginen, hemen daudela koalizioa, Maria Solanari da beste irrati batekin, lehen Atarrabian ikusi dugu Mikel Asen dago, lehen Mendillorrin ikusi dugu Ana Oio dago, lehen Aldezarrean ikusi dugu Unai Ugalde dago, hemen denak ari dira biltzen, batetik eta bestetik datoz. Bera, probestuko dugu hain zuzen Euskara Bideko zuzendariarekin, Javi Arakamarekin mintzatzeko. Javi, arratsaldeon. Arratsaldeon, Aritz. Lehen da biziko galdera badakidalako korrikalaria zarela, zenbat kilometro daramatzagu gaur? Gaur gutxi. Gaur goizean pixka bat ibili naiz, 3-4 kilometro, orain beste igual, eta gero bai herrian garezen gustora geratuko naiz. 3-4 goizean, 3-4 arratsaldean, ja badira 8, Reyes ez dakitzuek zenbat pilatuko dituzuen, baina gutxi, Jabirendako gutxi dira. Orain gutxiago, orain geroa baikoa, eta ja, aski momentuz, bai. Aizu, Javi, Euskara Bideko zuzendari moduan, zer nolako sentsazio horrela ikustea, ez ja soilik Iruñerria, Nafarroa osoa, jendez beteta, errepideak gainezka? Ederra oso polita, ikustea atxikimendu hau, Euskararen eta Euskarari eta Euskararen kausari oso polita da, eta pila kargatzen ditu, Eta horretaz gain, zer esan, ikusten dugu anistasuna, ikusten dugu, edozein elkarte, edozein kuadrilla prest dagoela bultzatzeko, eta gu bat gehiago, Aizu, Javi, korrika festa izateaz gain, badakigu ere, dirua biltzeko ekimena badela, hain zuzen, helduak euskalduntzeko kanpainetan, hori da, Nafarroako gobernuak daukan erronketako bat, aurrera urratsak eskatu ditu AEKak, eta horretan ari zaret, ez da? Bai, berez, aurrera urratsak egoten ari dira, baina badakigu ez dela oraindik aski, helburua hor dago, eta nik uste dute legaldi honetan beteko dugula. Behintzat horretan ari gara indarra jartzen, eta momentuz, hau bezalako ekimenak beharrezkoak izanen dira, ez bakarrik arlo materialari begira, ere oso garrantzitsua dira aktibatzeko, kohesionatzeko, bultzatzeko arlo simbolikoan eta gizartean, baina diruari dagokionez eta nahi dugu bultzatzen jarraitu zalantzari gabe. Urtero gainera aurrekontua handitzen ari da, helduen euskalduntzerako? Bai, aurten 200.000 euro gehiago edukiko ditugu, 2 milioi terdira iritsiz, eta gero beketan ere
€45.000 gehiago egonen dira, eta iaia guztira 3 milioi eurotara iristen ari gara. Ez da aski oraindik, baina ari gara hurbiltzen doakotasunerako behar dugun kopurura. Falta da, baina jarraituko dugu bultzatzen bai. Ba, Javi, prestatu zaitez korrika egiteko, uste ja zurela taldekideak ere argazki eginen dutela edo ezakit. Gu, Reyes Miren, eskerrik asko zuri bai, Reyes Miren, lagunduko diazue, agian bestatrako bat egiten saiatuko naiz, hemen daukagu presidente orde bat, hemen daukagu lehendakari orde bat, Ana Oyo, agurtu behar nizunga, japonieraz, izan ere badakit, jatik, etorri berria zarela. Arigato. Arigato, arratsaldeon, arigato. Bai, justu atzo etorri ginen, jaba gutxitik, eta, bueno, kriston esperientzia, egia da, beste kultura eta beste erkidegoaria, baina, bueno, polita da esperientzia hori. Anere korrika? Bueno, saiatu ginen, iaia, egun bat, baina, bueno, egia esan ez, hor, bueno, agenda beteta geneukan, eta, bueno, nik uste dut, hor egon ginen ere ikastetxe batean, unibertsitatean, eta elkarte batekin, eta, bueno, erakundekin, eta, bueno, pensatzen dugu, naiz eta kultura ezberdina, pues, bueno, zenbait gauza lotzen dugu. Orain Geroa Baiko kilometroak korrituko duzu, baina lehen Mendillorren ikusi zaitugu Nafarroko gobernuaren kilometroan. Nork errango zigun duela, ezakit, 15 urte, Nafarroko lehendakari orde bat korrikan ibiliko zela. Bueno, nik uste dut hori gizartea, gero eta euskaldunagoa da, gero euskaltzalegoa, eta gu gobernuak hori gizarteekin batera egon behar dugu, ez? Eta, bueno, nik uste dut, ni beti korrika egin dut, txikitatik, hasieratik, eta pentsatzen dugu gobernuak ere hemen egon behar dugula. Exekutiboaren erronketako bat, bada orain dekretu famatua, orain Nafarroko Kontseiluarena, lengoan Geroa Baik bere ñabardurak ere bat zituen, ezta? Bueno, badakizue, Geroa Bairen aldetik ez dugu adostasunik, ez, dekretu horrekin, baina pentsatzen dugu orain eremu mistoak baloratzea importantea da, eta bueno, aurreratu behar dugu, aurrera egin behar dugu lehen bailen. Hori izanen da exekutiboaren lana, badator korrika, Ana, mila esker izategatik. Mila esker zuen lagandagatik. Venga, agur! Bada, ikusi duzue, lehendakari ordea hemen, hor daukagu ere Maria Sona, agurtuko dugu, probestuko dugu agurtzeko, una ere lehen izan gara berarekin, Zer moduz, Maria? Hementxe zain hartu behar dugu, harrapatu behar dugu, orain hasiera honetan eta zati labur bat, hemen Geroa Baikide ugari dagoenez, berehala pasatuko dugu lekuko aurrengoaren eskuetara. Eta listo. Kasu zen eta oso azkar dator, Horregatik, egin dut kalentamiento beroketa egin dut parlamentuan. Horia. Horrizkinatik korreoseraino, eta ja probatu dut martxa. Ez dakit. Ui, harrapatuko gaitu, begira, probestuko dugu, nahi baduzu, zuzenean, korrika ikusiko dugu. Aupa. Ja, ez dugula ikusi eta guk ere korrika pixko bat egingo dugu. Venga, ba, ari. Begira, gure kamerala, hor dator, mentxe furgoneta. Aritzi, ikusi, aipatuko dugu ere bai, Angel Berruetaren alarguna eta semeak hartu dutela lekukoa eraman dutela, hainbat metrotan, eta horre Donibaneko auzolagunen batzordeko kideak. Eta hor dator korrika! Eta hemen jendetza, begira! Hau Paritz! Hortxe korrika! Hortxe dijoaz! Maria Solanak hartu du eta hortxe korrika! Primeran, hortxe. Ikusten ari zarete, zenbat? Bai, zoragarri, ze jendetza eta ze ilusio. Hori da, eta... Ez duten zuten. Bai, ez da harritzekoa, jendetza ikaragarria dago eta arrabotsa handia ere, bai, eskerrik asko! Jende oldeak hartu zaitu, hori da. Eskerrik asko, Aritz, eskerrik asko, gero arte! Arrabatu gaitu hemen erdian. Bai, agur! Animo! Horixe, kontakizun zoragarria egiten ari dira gure lankideak kaletikan, Maialen Uarte eta Aritz Pascual hemen Kristalaz bestaldean dena gobernatzen irudia eta soinua lehenbiziko aldiz, Igor Eskudero Amaia Lasa eta dena zuzentzen Juan Cruz Lacasta.
Miren mindegia, gustora gaude hemen. Gustora gaude, nekatzen ari gara bertzu zentzu batean, baina ez laizterka egiten ari garelako, izanen dugu horretarako tartea, seguraski kilometroak korrikak irauten duen kilometro guztietan zehar baten bat hartuko dugu. Bai, hankak, hola, ongi ditugu. Astinduko ditugu hortxe Maria Solanan lekukoarekin eskuan, ikusten dugu. Eta hor gustora eta pozik bere semen laguntzarekin, bera, bi semeak aldamenean dituela, hortxe ari da korrika egiten Maria Solana, atzean Unai Ualde, Ana Ollo, Javier Akama, hortxe ikusten ditugu, Pablo... eta... Hori da, eta gure lankideak erraten zuen bezala duela urte batzuk irudi hau ezinezkoa litzateke. Nafarroko gobernuko ordezkariak korrikan parte hartzen, azken finean, hori da. Gure gizartea ere aldatzen doalako eta korrika horren isla ere badelako. Euskarak oraindik baditu konkistatu beharreko eta irabazi beharreko espazio andana, normalizazio osoa lortu arte, baina bidean gaude eta korrika da bide horren parte, zalantzarik gabe. Gero Donibane Peñak eta Anaitasuna Peñak hartuko dute lekukoa, Donibaneko kaletan barrena eramateko. Hori da, eta hortik jaso ikastolak ondoren, bihatz eskaladaguneko lagunak hartuko dute lekukoa ondoren. Hori da, Eta uste dut, Maialen Ugarte lankidea berriro prest dugula, gurekin solas egiteko. Maialen, kaixo berriro, non eta norekin zaude? Kaixo! Botelasterrean iritsi gara ona Baiona etorbidera, hemen oraindik ez dute errepidea moztu, orain ari dira horretan, eta guk hemen atzean Donibane Peña dugu, ze berak hartuko du hemen lekukoa, eta horixe, orain zain, noiz moztuko duten errepidea, ze orain kotxen joan etorria oraindik handia da, berehala izanen da hori, eta berehala iritsiko da korrika, ze duela minutu gutxi gure atzean genuen, eta berehala etorriko da. Hemen giroa oso handia da, ze jendetza bildu da, Peñarekin batera, gaztetxoak eta aurrak ere ikusten ditugu, eta jende animatua. Bai, eta hori ikusten dugu jendea hidratatzen ere bai, ezta? Korrikaren zain. Bai, hori ere bai. Edalontzia eskuan dutela oso ongi. Eta hidratatu zaitezu ere Maialen, ze duela minutu batzuk aritz lankideari hartu dio korrikaren lasterketak, ea zuri ere hartzen dizun. Bai. Saiatuko gara igual orain metro batzuk korrika egiten. Hori da. Aizu, izugarrizko Euskal Herria Irratiaren mikrofonoarekin. Bai, hori da. Izugarrizko lan polita egiten ari zarete, izugarrizko irudi politak eta kontakizun ederrak egiten ari zarete. Lehenbiziko aldiz, ari gara egiten irudiz eta hitzez kontakizuna. Korrikarena hemen Euskal Herria Irratian eta bikain ari zarete. Ja, pensatzen ari gara, zuzenean telebista egitea. Telebista egitea, ja. Bai, edo zein egunetan emango dugu saltoa, Reyes. Hori da, oso ongi, Maialen Ugarte benetan eskerrik asko, ja, minutu gutxi galditzen zaigu, 7 arte egonen ginela, esan genuen, eta ja, 2 minutu orain txiristen ari da furgoneta, petoak eta saltzen dituen furgoneta, eta ja, errepidea moztua beraz. Bikain. Berehala dator. Oso ongi, eskerrik asko. Bai, plazerra izan da, eskerrik asko. Eta oso ongi bukatu. Agur. Bai, berdin, aio. Horixe, kontakizuna zuzenean, eta hemen Anaitasuna, Peña, eta Donibane Peñako kideak ari dira, orain lekukoa eramaten. Beraz, onaino gure kontakizuna, hemen amaituko dugu, ja 7 jotzear ditugulako. Hoxe da, tarte derra, igaro dugu hemen, arratsalde honetan, gure lankidei esker ere, kalean daudelako, eta kalean sentiarazi gaituztelako, eta korrikak aurrera jarraitzen du, Nafarroan barrena jarraituko du asteburu osoan zehar, beraz, gozatu ezazue, eta guk hemendik jarraituko dugu egunero konexioak egiten. Aupa korrika, agur, gozatu, agur. Euskararen lagunak atxeta izerdi, herria rosarean eta kalean, bihotza pilpilean tik-tak, tik-tok, tik-tak, tik. Euskal Herria Irratia, FM 88.3 eta Euskal Herria